Gaude guztiak, bai, beraz maiatzeko udal batzarrari hasiera emango diogu. Bai? Denak gaude. Bai? Beraz, 73. puntuarekin hasiko ginateke, aurrekoiko bilkuretako akta onartzeko proposamena 2024ko apirilaren 25ean. Ez dago ekarpenik, beraz onartua geratzen da. 74. puntua, kudeaketa zerga bilketa eta ikuskapenari buruzko udal ordenantzaren aldaraztapenak behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamena onera dio. Lehenengoa, behin-behinean onetziko da kudeaketa zerga bilketa eta ikuskapenari buruzko udal ordenantzaren aldaketa, eranzkin gisa gehitutako dokumentuan, aldaketa proiektuan jasotako moduan. Bigarrena, aldatutako testua behin betiko onetzi ostean, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunean sartuko da indarrean toki ogasunak arautzen dituen abenduaren 16ko Momentu bat, Ina, momentu bat, idazkari jauna. Bai, begiratzen diazute, bozkatuko gero badago puntu bat sartu behar duguna, bai, baina aurrerago sartuko dugu eta aurrerago bozkatuko dugu. Bale? Egon lasai. Bale? Dera, premiazkotasuna bozkatzen da aurrerago alazkieran. Ez, premiazkoa botazioa egiten da, amaitzen dugunean erabaki aldea, hau da, kontu emotea, kontu emotea parte hasi aurretik, egiten da, premiazko botazioa eta gero sartzen da. Bale, hori zen zen. Jarraituko dut. Hirugarrena, ordenantzaren aldaketaran behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki olean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espediente aztertu eta komunikaritza jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jendaurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialan iragarriko da, baita lurralde historiko honetan zabalkunderi handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkezten ez bada, behin betiko jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Eta bertan jarraian agertzen da tekstu barria. Uriarte jauna? Bai, egunon, Katxandrea, eskerrik asko. Bueno, como explicamos... Informazio batzordean azaldu bezala, ordenantza zehazki aldatuko da. Alderdi instrumentala aldatuko da ordenantza honetan. Eta labur bilduz, hitzarmen bat daukagu, foru ogasunarekin, Bizkaiko Foru Aldundiaren ogasunarekin, bilketa betearazlea egiteko eta horrela guk prozedura beteko gara. Eta fallidoen prozeduran, hori egiterakoan, zer egiten dugu? Mugatzen gara horretara. Hau da, foru ogasunak lan hori modu zehatz batean egiten du eta fallido bat dagoenean, ontzat ematen dugu. Ara eta guztiz ere, guk gure ikuskapen prozesua egin behar badugu eta espediente zehatzak aztertu behar badugu, haiek informazioa ematen digute espediente hori buruz. Eskerrik asko. Ez, bestela bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, ez daudez, abstentzioak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Honez beste, 75. puntura pasatuko ginateke. Kreditu gehigarria honesteko proposamena karitateko alaben kongregazioarekin hitzarmena finantziatzeko. Batzordearen proposamena hau da. Honesteak igarrizko kreditua emateko espedientea 2024ko 11 zenbatekoa 24.000 euro duela. Udal aurrekontuetan partida hori lotuta dagoena. Hijas de la Caridad, gizarte eta ekintza eta gizarteratzea eta dirua garteratzen da diruzentzako geraginetik. Uriarte jauna? Bueno, hemen idazkariak azaldu dauen moduan, eskatzen dela osoko bilkura honetara, dala gehitzea hitzarmen daukagun hitzarmen honetan, 24.000 euro gehiago, bere zeregina, bere hitzarmen horretan jasota dagoena, handitzeko edo
garatzeko. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Bai, Benito jauna. Sí, buenos días a todos. Egun on guztioi. Bien, como ya Ondo da. nuestra opinión en Gure iritzia eman genuen jada informazio batzordean. Eta eskertu nahi diegu las hijas de la caridadekoei bere lana egiteagatik hainbeste urteetan. Urte hauetan kanporatu du udalak zerbitzu hau, nolabait. Hauze bere eginkizuna da eta hauek voluntarioak dira eta lan hori egin duten naiz eta gehienak adinekoak diren. Voluntario gehienak dira adinekoak. Hau duela urte batzuk bagenekien. Adinekoak ez dira adinekoak egun batetik bestera. Eta getxoko kolektiboek ohartarazten zuten egoera hau duela nahikotxo. Esaten zuten zerbitzua arriskuan zegoela, ez zegoelako belaunaldi erreleborik. Azken finean diru laguntza handitu da eta hori bozkatuko dugu eta horrek ez du arazoa konponduko baizik eta iraunkortuko du, betikotuko du. Eta guk ez dugu gizarte eskuartzea ulertzen karitatetik. Are gutxiago erakunde hori erlijiosoa bada, eta guk uste dugu profesionala izan behar dela gizarte eskuartzea beti ere gizarte justiziaren ikuspegitik eta begibistakoa da. Noski, resulta evidente a cualquiera, perdón, que la necesidad de que exista beharrezkoa dela jantoki sozial bat egotea getxon, eta egiturazko behar bat da udalerri honetan batez ere eskaria handia delako. Gaur, gizarte zerbitzuek eguneko 29 plaza betetzen dituzte egunez eta gauez. Eta 75 pertsonek baino gehiagok jaten dute jantoki honetan. Eta horrez gain, zinegotziak berak esan zuen bezala, gizarte zerbitzuetatik, gizarte langileek, eskaintzen dituzte lankidetza eginkizunak zerbitzu honetarako eta deribatzen ari dira erabiltzaileak zerbitzu honetara. Beraz, zalantzarik gabe, zerbitzu hau egiturazkoa da eta premia ere bai egiturazkoa da gure udalerri honetan eta premia egiturazkoa da eta ezin da ase esan bezala voluntarioen bitartez. Pertsona hauek modu altruistan noski jarduten dute eta eskaintzen dizkiete janariak pertsona hauei egunero, baina ezin dugu horien menpe utzi zerbitzu hau. Guk uste dugu zerbitzu hau ezin dutela haiek beti eman, ezin dela betikotu eta uste dugu aurrera egin behar dugula jantoki sistema udal mailakoa izan dadin. Baliabide hori profesionala izan behar da eta udalak eman beharko du. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, tal como se expuso en la Comisión Informativa de Cohesión. Gizarte kohesioko osteguneko batzordean esan bezala, proposamen bat ekarri dugu kreditu gehigarria emateko diru laguntza bidez Las Hijas de Caridad elkarteari. Babesteko bere gizarte jantokiko proiektua, Caridad 10 espazioan ematen dute zerbitzu hori. Guk proposatzen dugu 56.000 euro horiei 24.000 gehitzea. Hori da gure proposamena eta horrela gure helburua da langileak kontratatzea jantokia kudeatzeko eta voluntarioen menpe soilik egon ez dadin. Hala, batzordean azaldu den bezala, nabarmendu behar da ez dela nahaztu behar Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak egiten duen bezala, kongregazioaren proiektua beste zerbaitekin. Historikoki eman dute zerbitzu hau eta guk, babesten dugu udaletik, diru laguntza hau emanez. Eta ez da nahaztu behar hori gizarte mailako udal zerbitzuekin. Horiek dira gaueko eta eguneko harrera zerbitzuak eta jantoki zerbitzua dute eta gizarte zerbitzuen zorroan jasotzen dira zerbitzu horiek. Eta horiek ematen dira espazio berean sortarazi elkartearekin. Eta gure helburua da kreditu gehigarriak gehitzea diru laguntza izenduna emateko eta hori gizarte zerbitzuen baitan sartzen da. Eta zerbitzu horiek ematen dituzte hirugarren sektoreko erakundeek gizarte promozioaren eta parte hartzearen bidez eta 19 gizarte proiektu ditugu, zeinekin proiektuak edo hitzarmenak ditugun eta horiek jasotzen dira aurrekontuan. Eta 75 proiektu baino gehiago ditugu gizarte mailan eta horiek babesten ditugu gizarte kohesioko diru laguntzen bitartez. Eta araudian hori jasotzen da eta hori egiten da, hau da, esfortzu ekonomiko hori egiten da beti ere hirugarren sektoreko entitateekin gizarte proiektuak egiten dituztenak eta horrek ez du esan nahi guk proiektu
horiek bereganatu behar ditugunik. Batez ere, jakinda guk soberan betetzen ditugula gure bete beharrak gizarte zerbitzuei dagokienez. Eta hortaz, ez dago horrelako alartarik, ez dago elkarrizketa hori gizarte zerbitzuen artean zerbitzua emateari usteko. Izan ere, kongregazioak askotan egin dizkigu eskaerak eta bete ditugu gure konpromisoak eta beharrezko neurriak jarri ditugu martxan. Kasu honetan, errepikatzen duzu etengabe, baina horrek ez du zapalduko gure ekintza ona. Beste norbaitek, Bildosola jauna. Bai, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak izan bezala, batzordean honen inguruan hitz egin genuen eta gure iritzia bota genuen. Gaur berriro botako dutan esandakoa, behin baino gehiagotan esan dugu gizarte zerbitzuetan inbertitu behar dela tenku, zintzoz eta konbentzituta. Baina ez da hori udal honengan ikusten duguna, horrela esan genuen batzordean eta errepikatzen dugu. Gizarte zerbitzuen legea betetzen da, bai, eta zer. Baina nola egikaritzen ditu udalak berari dagozkion eskumenak? Elizari lotutako taldeen bitartez, aterpea, harrera zerbitzuak, jantoko soziala, dena dago hirugarren entitate baten bitartez eskainea. Udalak langile publikoekin eskaini behar dituzten zerbitzu horiek azpiegitura publikoekin, baina ez da horrela. Horrela eskaini behar zituzke eta ez ditu horrela era integralean eskaintzen. Eta horri gehitzen badiogu improvisazioa, horregatik gaur gaude horrelako puntua onartzen, horrelako diru laguntza onartzen. Eta argi geratu dadila, ez ditugula kritikatzen Elizarekin lotutako elkartek egiten duten lana. Lan oso beharrezkoa egiten dute eta egiten duten lana diruz lagundu behar da nola nahi ere. Era bat ados gaude horrekin. Arazoa da, elkarte hau egiten duten lana, euren gabeziak estaltzeko, hau da, udalaren gabeziak estaltzeko, erabiltzen duela udal gobernuak. Zorionez, badakigu, denok dakigu, eredua apur bat aurreratu dela, eta diru laguntza batzuk hitzarmen bihurtu direla, baina ez da nahikoa. Elkarte horietan lan egiten duten langileen babes publikoa behar dute, eta udalak gaur egun arte ukatzen die egoera hori. Argi ikusten dugu gai honek buelta bat behar duela, ez baita nahikoa partxea jartzen joatea, boluntarioetan oinarritzen den zerbitzu bat emateko. Benetan, azterketa sakona egin beharra dago, arlo honetan arazoari heldu nahi baldin badiogu. Eskerrik asko, beste norbaitek, Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea, egun on guztioi. Bueno, pues en esta ocasión... Oraingoan, oso labur hitz egingo dut, izan ere soberan azaldu genuen dagokion batzordean. Zinegotzi arduradunak azaldu zuen, gaur berriro ere azaldu du berak zinegotzi arduradunak. Baina EAJ PNV bezala ezin dugu aukera hau galdu berriro ere azaltzeko egoera hau. Zerbitzuen zorroak esartzen duenaz gain, hori txartuta daukago, baina horrez gain badago elkarte bat, entitate bat, udalerri honetan. Eta elkarte hori da Las Hijas de la Caridad, eta tradizionalki haiek lan hau egin dute, eta voluntario lana egin dute noski urte hauetan guztietan, eta gizarte esku hartzeko lana egin dute gizarte jantokiarekin, eta orain planteatu da 24.000 euro gehiago ematea, baina horren helburua ez da hitzartuta dauden zerbitzuak ematea, baizik eta babes gehigarria ematea beste lan hori egin dezaten. Gizarte proiektua dutelako eta gizarte proiektu hori bultzatu dutelako duela urte asko. Beste entitate eta elkarte askok bezala. Ekarpena egiten dute, babesa ematen dute eta esartzen dituzte gizarte programak. Hau beste bat besterik ez da, udalerriko beste bat besterik ez da. Eta udaletik horiek guztiak babesten ditugu eta gizarte proiektu hauek ondo ikusten ditugu. Agian Elkarrekin Podemosekoei esaie gustatzen eta zilegi da, noski. Eta agian esaizu ondo iruditzen, baina esan argi proiektu hau esaizula gustatzen. Eta ez nahastu gizarte proiektu hau entitate honena zehatza dena. Eta argia dena politikarekin, gizarte arloko politikarekin. Planteatzen da proiektu zehatz bat, entitate zehatz batena, eta zilegi da, noski, talde politiko batzuei ez gustatzea besteak beste Elkarrekin Podemosi. Baina guk ekartzen duguna da proposamen bat babesa emateko proiektu zehatz horri. Besterik gabe, nik uste dut argi dagoela beste batzuk babesten direla gustatzen zaizuelako. Ematen du, hau ez zaizuela gustatzen. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, ez daudez. Abstentzioak,
Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honekin 76. puntura pasatuko gara erabaki proposamena agintzari kooperatibari fakturak ordaintzeari buruzkoa. Proposamen honela dio. Bat, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen valorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala, bidegabe aberaztea saiatuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoa. Faktura guztira dira 27.187,42 euro. Faktura hau onartzea eta gintzari soziedade kooperatibari ordaintzea. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate andrea. Bueno, de todas y todos los corporativos he sabido la situación. Kide guztiok ezagutzen dugu zein egoerak eragin duen erabaki hau. Pentsatzen genuena, baino gehiago luzatu da egoera hau. Osoko bilkuran onartu behar izan ditugu faktura hauek gizarte esku hartzeko arloan. Eta eskerrak eman nahi dizkie talde guztietako kidei erraztu dutelako ordainketa hau. Eta gogorarazi nahi dut, apirilaren 30ean onartu zela proposamen bat, tokiko gobernu batzarrean esleitzeko zerbitzua, eta espero dugu ahalik eta lasterren esleipena edukitzea, behin araudiak ezarritako izapideak burutu ostean. Mila esker. Norbaitek hitza hartu nahi du? Rodríguez jauna. Bai, honon. Bueno, 2 urte baino gehiago daramatzagu plenos pleno, eta igatezia bete faktura hauek bozkatzen, eta orain antza eta zorionez kontratazio prozesua abian da, eta laster bukatuko omen da prozesua, baina oraindik hilabete batzuk geratzen zaizkio. Gure ustez, kudeaketa txar baten isla da, baina prozesuari aitortu behar zaio behintzat zintzotasun bat eta legezkoa izan dela eta gardena. Legezkotasuna izan da fakturekin batera artezkari eta idazkariaren txostenak bermatzen dutelako prozesuaren legezkotasuna, eta gardentasuna bermatu du fakturak pleno guztietara ekarri izana. Zoritzarrez eta tamalez, hau ez da arlo guztietan gertatzen. Azpiegitura eta obra arloan ohitura oso bestelakoa da. Nahiago dute euren akatzak eta gaitasun falta eskutatu, eta horregaitik osoko bilkura honi gobernua kontrolatzeko eskumena lapurtzen digute, eta horretarako sektore publikoaren kontratazio legea ez dute betetzen. Haur jolas guneen mantentzeko kontratua 2021 urtean bukatu zen, eta ondoren eta gaur arte kontratu txikien bidez eman da zerbitzua. Espreski kontratazio legeak bere 89. artikuluan debekatzen duen moduan. Kontratuak zatitzen legearen kontrolak saiesteko. Han sido un total de 9 contratos. Guztira, 9 kontratu txiki izan dira, bata bestearen atzetik. 156.000 euro baino gehiago enpresa berari behatzez esleituta, eta sektore publikoko kontratuen legea bete gabe, hainbat artikulutan. 89. artikuluak berari debekatzen du kontratuak zatitzea, eta 122. artikuluak lehia askea aldarrikatzen du, eta hemen ez da nabarmentzen, eta 36. artikuluak itzesko kontratazioa debekatzen du, eta ez hori bakarrik. Badaude a posteriori sinatutako kontratuak, adibidez, urrian sinatutakoak eta aurreko hilaren batean indarrean sartu zirenak, eta hori nabarmen da legez kanpokoa, eta gaur egun ez dakigu parkeak mantentzeak zer lege euskarri duen. Egia da, kontratua lizitazioan dagoela, ja da, akazenabariekin, baina oraindik ez da esleitu. Azken kontratu txikiaren eraginkortasuna otsailean amaitu zen. Agintzari kontratua. Bai, prozesuaren inguruan harinaz, fakturak nola onartzen diren, bueltatuko naz, prozesuaren inguruan harinaz. Eta harinaz, aber zergatik batzuetan prozesua betetzen den, eta beste batzuetan ez da betetzen. Orduan, ereduak harinaz jartzen, noiz ez den betetzen, bete dadin. La eficacia del último contrato finalizó. Azkenengo kontratuaren eraginkortasuna otsailean amaitu zen. Nola ari da zerbitzua ematen orain? Inork ikusi aldu kontraturik edo fakturarik, 2 batzordetan galdetu dugu Lurraldean eta Antolaketan, eta inork ez du erantzun. Baina bada, larritasun txikiagokoa ez den beste datu bat. Antolaketa eta kontu batzordean berari galdetu genien idazkariari eta kontu hartzaileari a posteriori sinatutako kontratuen legezkotasunari buruz, eta batzordeko presidente eta EAJaren bozeramaileak batzorde politikoa zela argudiatu zuen, eta 5 minutu lehenago Alderdi Popularraren galdera bati kontu hartzaileak erantzun zion.
prozesua esplikatzea eta beste gauza bat da, astea komisio batean egon diran galdera erantzunan ikamikan sartzea. Bueno, prozesua bukatzen ari nahi, zauta bukle bat eta bukatu nahi du buklea. Prozesuak, hainbat prozesu daude, orduan, zentratzen bat zera prozesuan ederto, baina azten balin bagera gaiak nasten, orduan eskertuko nizuke bukaera joatea, mesedez. Está claro que... No, sigo. Está claro que la alcaldesa del equipo gobierno... Argi dago alkateari eta gobernu taldeari esaiola gustatzen gauza batzuk aipatzea, baina esan nahi dugu aurka bozkatuko dugula eta hala ere balioan jartzen dugula jarraitu den prozesua agintzariren kasuan legea betetzen delako, ez dizkielako edo zaizkiolako eskumenak kentzen osoko bilkurari eta legala delako. Eta hori bermatzen duten txostenak daudelako. Eta ez da hori gertatzen beste prozesu batzuetan, alkateak ez du nahi aipatzea, baina guk esan nahi dugu kontratu txikiak sinatzen direla etengabe eta horrela aukatzen saiola eskumena eta eskuartzea ere bai osoko bilkurari eta gainera kontratuak a posteriori sinatzen ari dira. Beraz, naiz eta agintzariren prozesua legala izan den eta asko luzatu den denboran eta islatzen duen arren, saia ez dela gai balioan jarri behar da esan bezala eta eskertu behar da legala izan delako. Zoritzarrez, azpiegitura, obra eta zerbitzuen sailean egiten den bezala. Beste norbaitek, Uriarte jauna. Asko alkatetrea. Bueno, ahora que decirle al... Esan beharko diogu, Bilduko bozeramaileari, informazio batzordeak ez direla laburrak, luzeak dira. 2 ordu egon ginen horrelako azalpenak ematen. Azalpen guztiak ematen dira, txostenak daudenean, dokumentazioa dagoenean, dokumentazio guztia ematen da, eta osoko bilkura hau eta udalerri hau, oposizioak dokumentazio guztia duen leku bat da. Beti denbora eta forma zehatzetan eta egokietan, eta hori hala da gardentasunean sinesten dugulako bai udal gobernutik, bai oposiziotik. Oposizioa egin behar da gardentasunez ere bai, eta hori sinesten dugu guk. Eta garrantzitsua da. Garrantzitsua da. Ez enredatzeko eta mezu nahasturik ez emateko. Osoko bilkura honetara heldu dira eta helduko dira, dagozkion faktura guztiak baldin eta kontratu bat ez badago, zerbitzu baten faktura aurkeztu ez bada, konformatu gabe badago eta kontratuak babesten ez badu, ona etorriko da, noski. Baina, kontratu batek babesten dituen bitartean, ez dire, etorri behar, ez ditugu ekarri behar ona. Beraz, kasu hori gertatzen bada, eta hori gertatzen bada, gertatzen den bezala puntu honetan, eta beste batzuetan gertatu den bezala, kontratazio prozedura luzatzen delako, edo dana delakoagatik. Heltzen dira pleno honetara, begibistakoa den bezala. Bestela, kontrola egiten duten funtzionario guztiek eta ogasun zinegotzi bezala, nik ere bai, konbidatuko genizueke egitera. Fakturaren bat, kontratu batek babesten ez badu, ekartzen da, ona, noski, beti bezala. Beti egin den bezala. Eta hori egin da, nik ezagutzen dudan, historia osoan zehar, mi esker. Beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, Alderdi Popularrekoak. Honekin batera, 77. puntura pasatuko gineateke. 22/2024 zenbakiko alkatetza presidentziako dekretua berreste proposamena eta 2024ko ekainaren 9ko Europako Parlamenturako hauteskunde mailetako kideen zozketaren kontu ematea. Batzordearen proposamen hau da 2024ko maiatzeko 2ko 2024-2024 alkatetza presidentzia dekretua 2024ko ekainaren 9ko Europako Parlamenturako hauteskunde mailako osatzeko zozketarako udal batzarra izendatzeari buruzkoa berrestea. Eta hurrengo Europar Parlamenturako hauteskunde mailetako kideak aukeratzeko 2024ko maiatzaren 13an egindako zozketako emaitzen jakitun gelditzea eta espedientean agertzen diren bezala.
hitza? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozkak aho batez onartua geratzen da. Eta orain bai, premiazko puntua bozkatu behar dugu asteartean bozeramaileen batzordean hartutako adierazpen instituzionalaren berri emateko. Beraz, irakurriko duzu, bozketara pasatuko gara lehendabizi, ezta? Aldeko bozkak, aho batez premiazkotasuna onartua geratzen da, eta aurrera egingo dugu. Orain sartuko duzu edo bukaeran? Jarraipen normal bat egoteko, lehenengo izango litzateke harinagoko bozeramaile batzordeko akordioaren berri ematea, gero bigarrena, hau, eta gero jarraituko nuke dagoen zerrendatu moduen. Ederto, beraz orduan 78. puntuarekin jarraituko genuke, bozeramaileen batzordeak 2024ko maiatzaren 16an LGTBI plus fobiaren kontrako nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Maiatzaren 17an LGTBI fobiaren kontrako nazioarteko eguna. Adierazpen hau onartu zean maiatzaren 16an egindako bozeramaileen batzordean aho batez. 1990ko maiatzaren 17an munduko osasun erakundeak homosexualitatea ezabatu zuen buruko gaixotasunen zerrendatik. Gerta hori mugarri historikotzat jo dezakegu orain, eta horraz garrantzitsua da sexu orientazio eta identitatea gure gizartean ematen den aniztasunaren parte bat dela onartzen hasteko. Duela markada bat baino gehiagotik, beraz, maiatzaren 17a da LGTBI plus pertsonen kontra, lesbianak, gehia, bisexualak, transak eta intersexualak, zuzendutako gorroto eta indarkeria mota guztien aurkako nazioarteko eguna. 1990 urtetik eta gaur arte aurrera pauso ugari eman dira legeen bidez hiritar guztien berdintasuna bermatzeko. Norbanako bakoitzaren sexu orientazioa edo generoa eta identitatea edozein direla ere, eta gure lurraldean lege garrantzitsuak egin eta nortutik herritar guztien eskubidea berdinak izan daitezen bermatzeko, eta LGTBI plus pertsona gainerako guztiekin parekatzeko. Gizarteak ere egin du aurrera zentzu honetan, eta gaur esan genezake gero eta espazio sozial gehiago ditugula, non pertsona bakoitzak gure sexualitatea, generoa eta identitatea bizitzeko aukera askatasun osoz bizi eta adieraz ditzakegu. Lege aldaketak eta aurrera pauso sozialak ugari izan diren arren, LGTBI plus pertsona asko eta asko dira oraindik diskriminazioari, estigmatizazioari eta indarkeria egoerei aurre egin behar dietenak. Euskal gizarteari bide luzea geratzen zaio oraindik egiazko berdintasun eraginkorra lortzeko. Gure zoritxarrerako, aurreiritziek, ustelek, estereotipoek, gaitzespenak eta gorrotoak bizili diraute oraindik hainbat sektore sozialetan. LGTBI pertsona asko dira oraindik ikusi ezentasunaren mende bizi direnak, beren sexu edo genero identitatea eskutatu beharra ikusten dutelarik, batez ere lesbianak, transexualak, adinekoak eta edo desgaituak badira. Eta gure hirietako espazio publikoetan ematen ari den LGTBI plus fobia salaketen gorakadak agerian uzten du oraindik ez garela iritsi, sexu, genero eta identitate aniztasuna berdintasun egoeran eta diskriminaziorik gabe bizitzeko eta adierazteko askatasun egoerara. LGTBI plus fobia kontrako borroka da pertsona guztientzat berdintasun printzipioa, duintasuna eta giza eskubideak defendatzea. Aniztasuna da gure aberastasunik handienetako bat, eta LGTBI plus pertsonen aurkako diskriminazioa eta indarkeriaren kontra egingo den ahalegin bakoitza aurrera pauso bat da, gero eta gizarte inklusiboagoa eraikitzeko. Jarrera baztertzaileak baztertuko dituen gizartea, bidezkoagoa, errespetuan eta berdintasunean oinarrituta eraikiko dena. Azken urteetan, LGTBI plus fobia kasuen salaketak areagotu egin dira, eta hau batez ere LGTBI plus mugimenduak egindako kontzientzazio eta salaketa lanari esker izan da.
Getxoko udalaren helburua izan da beti sexu eta genero aniztasuna aldarrikatzeko politikak garatzea. Beharrezkoa da instituzioetatik politika publiko integral eta sendoak garatzea, perspektiba feministan oinarritutako zerbitzuak, babes kolektiborako eta autodefentzarako mekanismoak garatzeko bideak ezartzea. Puntualak diren politikak alde batera utzi eta estrukturalak diren horiek erdigunean jartzeko unea da. Eta horrela, Eusko Jaurlaritzak berdindu zerbitzua sortu zuenetik, LGTB+ kolektiboari ere eta bere inguru osoari laguntzeko, bere helburu nagusia delarik Euskal Hiritargo osoaren berdintasuna bermatzea. Gizabanako bakoitzaren sexu orientazio eta generoa edozein direla ere, bai eta diskriminaziozko jarrerak ezabatuko dituen gizartea eraikitzeko oinarria finkatzea ere izanik berarekin elkarlanean izan da. Orain arte egin duen bezala, Getxoko udalak ekinean jarraituko du pertsona guztien eskubidea defendatzeko, eta sustatuko dituen politika publikoetan bilatuko du pertsona babestea eta diskriminazioaren kontra neurriak abian jartzea. Gizartearen aniztasuna gure indarra da, bai eta defendatu eta babestu behar dugun baloreare. Bukatzeko, gonbidatzen dugu maiatzaren 17-aren bueltan antolatuko diren ekimen eta mobilizazioetan parte hartzeko eta amaitzeko LGTB+ pertsonen bizitzak egunerokotasunean bizigarriak izateko. Lan eta borrokatzen ari diren kide eta kolektibo guztiak aitortu nahi ditugu. Arrotzeko moduko mugimenduak osatzen dugulako. Gure bizitzak balio dutelako stop LGTB+ fobia. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, hurrengo puntura Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bien, este 17 de mayo, otro año más, reivindicamos... Bueno, maiatzaren 17an beste urte batez LGTBI fobiaren aurrean defendatzen dugu guk guztiok nahi duguna maitatzeko dugun aukera. Eta nahi duguna garena esateko aukera, askatasun osoz. Maiatzaren 17 ospatu eta goraipatzen dugu 2005 urtetik izan ere data horretan bertan, 80 geroztik, homek erabaki zuen despatologizatzea homosexualtasuna. Gaur egun oraindik ere zigorra sartzen zaio hainbat herrialdetan eta beste hainbatetan transexualitateak darama zigorra. Hala eta guztiz ere estigmatizazio soziala ere indarrean da kasu askotan. Europa duela hainbat urtetatik kontinente aurreratuenetako bada zentzu honetan, baina ezin dugu ahaztu hilketak eta jasarpenak egoten direla gure gizartean. Eskuin muturreko gizarteek gainera hainbat eragin handia izan dute Europan zentzu honetan. Horregaitik argi eta garbi esan behar dugu ez dugula atzera egin behar. Goazen babestera deklarazio hau, oso kontu garrantzitsua delako, eta zoritzarrez duela 2 aste eraso lesbofobo bat izan genuen gainera gure udalerrian. Era berean, berrio diogu, deklarazio honek ez duela inongo konpromisori barne hartzen. Eta ez da zentratzen gainera gure udalerriaren errealitatean. Zentzu horretan esan beharra dugu, tresna hain garrantzitsu bat esan egabe guztea, adierazpen instituzionala kasu honetan, kopia-pegak eginda edo horrelakoak eginda, ez dela lagungarria. Horrela ez dugu gure jarrera erakusten. Eskubideak bermatzeko horrela ez dugu ezer egiten. Azken finean horretaz ari gara, ezta? Eskubideak aitortzeaz, bermatzeaz pertsona askorentzat. Horregatik, hemendik deia egin nahi dugu, hitzekin batera, egitateekin bermatzeko eskubideak. Horrela egingo baitugu eskubidetan aurrera. Eskerrik asko, beste norbaitek. Ez? Orduan orain 79. puntua izango litzateke maiatzaren 27an Getxoko gazte baten hilketa dela eta bozeramaileen batzordean hartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. 79. puntua. Eta gero gehituko dugu puntu bakoitzari puntu bat, bale? Eskerrik asko. Idazkari jauna. Bozeramaileen batzordeak hau batez hartutako akordio hau da.
Getxoko gazte baten hilketa dela eta Getxoko udaleko bozeramaileen batzordeak beratzakabea eta elkartasuna adierazi nahi die biktimaren senidei eta lagunei, baita gertara honen gaitzespen irmoa ere. Gertakari tragiko eta mingarri honek unkitu egiten gaitu eta komunitate gisa eragiten digu. Honelako uneetan inoiz baino batuago egon behar dugu, eta edozein eztabaida konpontzeko indarkeria erabiltzeari uko egin behar diogu. Era berean, azpimarratu nahi dugu gertakari tamalgarri hau ez dela erabili behar gorrotoa, xenofobia, arrazakeria edo diskriminazioa sustatzeko aitzakia gisa. Getxo, hiri anitza eta multikulturala da. Bizikidetza, baketsua eta elkarrekiko errespetua gure komunitatearen zutabeak dira, eta ez dugu onartuko intolerantziak arriskuan jartzea. Gizarteratzea eta gizarte kohesioa sustatzen duten politika publikoekin dugun konpromisoa berresten dugu. Gure udalak lanean jarraituko du auzokide guztien arteko lotura sendotzen dituzten ekimenetan, haien jatorria edozein dela ere. Dei egiten diegu indar politiko eta sozial guztiei helburu komun honetan parte har dezaten. Ildo horretan, honako hau adierazten dugu. Unezai hauetan familiari eta lagunei gure babesa berresten diegu. Errespetu eta tolerantzia bermatuko duten formakuntza, prebentzio eta sensibilizazio kanpaina sustatzen jarraituko dugu. Udaltzaingoaren eta ertzaintzaren baberehala esku hartzeak ustezko erosatzaileak atxilotzearekin amaitu da. Segurtasun eta prebentzio neurriak indartzen jarraituko dugu, gure bizikidetza aldatzen duten hain gertara larriak saihesteko. Eta bihar maiatzak 28 zazpiretan Algortako Xatistegi plazan egingo den elkarteratze izilean parte hartzera gonbidatzen ditugu herritarrok. Getxok askotan irakutsi du erronka gainditzeko gaitasuna duela, batasunarekin eta sendotasunarekin. Sinetsita gaude elkarrekin gertakari mingarri hau gainditu eta Getxo indartsuago eta lotuago bat eraikitzen jarraitu ahal izango dugula. Eskerrik asko, norbaitek hitza. Benito jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, mediante esta intervención quería trasladar... interbentzio honen bitartez berriro adierazi nahi dut. Principalmente el apoyo a la familia y a sus amistades de... gu familiarekin eta biktimaren lagunekin gaudela. Condolencias por esta dolorosa pérdida. Eta, gure kondolentziak dolumina pasatu nahi dizkiegu. De la investigación se resuelva esta injusticia lo más pronto posible y... Injustizia hau albezain pronto dolor y sufrimiento también posible a todos los allegados de... konpontzea, eta, Feliperen familiari hemendik gure doluminak bidaltzen dizkiogu momentu hau aprobetsatu nahi dut, era berean deia egiteko. Hain zuzen ere, lasaitasuna eskatzeko gure gizartean, gure udalerrian. Izan ere, segurtasunik ezaz ari gara gaurkoan, kaleetan, hori hala da, baina, era berean, ez gara beldurrez aritu behar. Hain zuzen ere ez ditugu egitate hauek aprobetsatu behar gure interesetarako. Gure gizartean buloak ez ditugu sustatu behar. Eta zentzu horretan, nik ere esaldi bat aipatu nahi dut. El odio ni la xenofobia. Ez ditugu babestuko lesbofobiaren eta LGTBI-fobiaren oroar aurkako erasoak. Eta beskatzen dugu mesedez, kanpaina honetaz geratzen den honetan, berriro ez erabiltzeko hilketa hau pretesto modura onatorteko eta mitin bat egiteko. Izan ere, 3 egun ere ziren igaroak adierazpen instituzional hau sinatu zenean. Bizikidetza sustatu behar dugu, baina beti eta ez dugu heriotza hau erabili behar, xenofobia eta diskriminazioa sustatzeko. 3 egun ere ez duzue aguantatu migrazioa eta delinkuentzia binkulatzeko. Eta nik uste dut parkamena eskatu behar duzuela zuen partetik. Berriro diogu, Getxo segurua dela, eta ez diot nik, udaltzaingoak dio, azken urteko memoria dio, orain gutxi aurkeztutakoak, baina era berean uste dut egoera hauei buelta emateko lan egin behar dugula, prebentziotik lan egin behar dugula, segurtasun publikoa sustatuz.
que haya que actuar, trabajar también desde una mejor Era berean, espacio público. espazio publikoaren kudeak eta hobea egin behar dugu hau bezalako testuinguruak ekiditeko. Y también atender las peticiones Eta, que trasladan los y las kesa eta eskaerei erantzun behar diegu. de este municipio, ¿no? Porque eso también es importante. Y creo que esto se debe... Hori ere garrantzitsua da, eta gainera esango nuke hau egiteko lan politiko eta tekniko handia egin behar dela, seriotasunez. Y alejado del ruido del debate público que en situaciones tan... Eztabaida publikoaren zarata horretatik urrun lan egin behar dugu, horrek ez duelako azken finean laguntzen. Beraz, bukatzeko berriro diot babes osoa agertzen diogula familiari eta gure doluminik handienak familiari hori dela eta hori delako garrantzitsuena. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Bai, bueno, lehenengo eta behin bezarkadarik ez duena Juan Feliperen familiari eta lagunei, eta oso ados gaude, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esandakoarekin, baina gure ustez oso ahula izan dira bere hitzak. Gure ustez, hausnartu behar dugu zer nolako erabilera ematen diogun adierazpen instituzionalei. Adierazpen instituzional honetan, getxostar baten hilketa gaitzesten zen, baina aldi berean xenofobia eta razismoa gaitzesten zen ere bai. Eta hilketa horiek xenofobia eta arrazismoa bultzatzeko ez erabiltzea eskatzen zen. Eta adierazpen instituzional horren sinatzaile batek sinismoaren adibiderik lazgarriena jarri zuen mahai gainean. El Partido Popular firmó esa declaración, a pesar de que... Alderdi Popularrak adierazpen hau sinatu zuen. Larun batetik ona, sareetan eta bestelakoetan panfleto pseudofascista bat bultzatu duten arren, bertan horrelako gauzak ageri dira. Beste behin gure udalerrian delinkuentzia ikusi dugu. Getxora iritsi dau. Hau bezalako argitalpenak babestu zituen Alderdi Popularrak eta gero gainera adierazpen hau sinatu. Alderdi Popularra inongo lotsarik gabe aurkeztu zen, kaltetuen aurrean, erailako pertsonaren, familiaren eta lagunen aurrean kontzentrazioan eta zuen ezer egin eta 3 egun beranduago, Alderdi Popularraren bozeramailea plazan agertu zen, San Nicolás plazan, diskurtso miserable batekin, arrazista eta xenofoboarekin, eta onartezina da. Izan ere, ez da Vox etorri behar Getxoko udalera, Alderdi Popularrak Voxen diskurtsoa daukaia da, eta delinkuentzia eta immigrazioa parekatzea oso miserablea da. Eta uste dugu hau bezalako egoeren aurrean nahikoa dela erdibideko gauzekin. Eta hitz hutsalekin. Ez da nahikoa adierazpen instituzionala sinatzea guztiok ados gaudelako. Ezin da adierazpen instituzional bat sinatu arrazismoaren aurka, xenofobiaren aurka, hoie bultzatzen dituen pertsona batekin, edo alderdi batekin. Boto kopuru miserable baten truke, ezin daiekin sinatu behar eta esan behar zaie. Seinalatu behar dira da esan nortzu diren. Eta Eduardo Andrade, bozeramaile jaunak atzo, gainera saretan retuiteatu duen diskurtso bat eman zuen. Oso diskurtso deitoragarria, miserablea eta rasista. Eta diskurtso horrek ez du bat ere laguntzen bizikidetzarako. Ez du arazoa konpontzen. Eta ez du zertan laguntzen. Bakarri laguntzen du violentzia, indarkeria sustatzeko eta arazoa larritzeko. Eta bakarrik laguntzen du getxostarren artean beldurra zabaltzeko. Aski da, eta Alderdi Popularrak ez du atzera egingo. Eta ez duenez atzera egingo gugo pentsatu beharko dugu zer egiten dugun arrazistekin, xenofoboekin eta buloak zabaltzen dituztenekin. Pentsatu beharko dugu. Guk ez dugu sinatuko adierazpen instituzional gehiagorik hori bezalako jendearekin. Adierazpen horiek Alderdi Popularrarenak onartezina dira. Eta kontraesankorrak dira adierazpen instituzional honekiko. Eskerrik asko. Andrea jauna, zeure txanda. Gracias, alcaldesa, por alusiones. Eskerrik asko, alkate Andrea, alusioengatik. Ni bozeramailen batzarrean ere esan nuen eta berriro diot. Egia da beldurra dagoela udalerrian, batzuek ez duzu ikusi nahi, politikariak bai, baina pertsona hona zaretela diozu horrela saltzen duzu zuen irudia, baina Juan, Algorta, San Nicolás, Aresti hortik, ingurutik, arratsaldez,
edo beto esan da bidali zuen alabak, edo gurasoak, ea usartzen zareten, arratsaldeko 8 horti pasatzeko. Zu ez arandi pasatzen eta zure alaba ere ez. San Nikolasetik getxotik arratsaldean edo parke batetik, handik ezin da zirkulatu. Nahi baduzue, guaiarena egin eta joan. Baina algortan bizi bazarete eta badakizue bertan segertatzen den jakingo duzue bertako jendea beldurrez da bilela. Horretarako polizia jarri behar da. Poliziak beldurtzen zaituzte batzuk, gaizkiak izan zaretelako, eta horrelakoak, baina horregatik dakit beldur diozuela poliziari. Baina hori da neurri bakarra algortan gertatzen ari dela ekiditeko. Adinez nagusia diren inmigrante irregularrak daude, lotxagabe batzuk, eta gero badaude beste batzuk, lanera datozenak eta gure herrian nahi ditugunak. Getxon lan egingo duen jendea behar dugu, ez daukagulako lan egingo duen jenderik, baina baldintzetan etor daitezela, eta lan egitera, eta ez lapurtzera. Izan Getxon badaude pertsona batzuk, izen abizenekin lapurtzen ari direnak. Eta manifestazio eta gero 2 ordu beranduago lapurretak egon ziren berriro, eta lotxabako batzu dira izen abizekin. Vigilatu egin behar dira, poliziaren bitartez, udaltzaingoa vigilatu behar ditu, kameren bitartez. Bozeramaien batzarran esan bezala eskerrak eman behar dizkiogu udaltzaingoari, egindako lanagatik. Baina onartezina da Getxon gazteak egotea poltsikon eta eskuetan armak daramatzatela. Eta berrikusi behar da alkohola ez daramatela metroko irteretan, edo armak ez daramatzatela, edo nabajak ez daramatzatela. Eta egia da kontu isolatua dela, horrek ez du zerikusirik ohiko delinkuentziarekin, algorta inguruan, hori egia da, udaltzain buruak esan bezala, baina badago beste arazo bat. Algortan daukagun arazoa da, eta ikusi nahi ez baduzue, guaiaren egin nahi baduzue, joan algortara gaur arratsaldean pintxopote batera, eta ea zer gertatzen den, ea zuen bizilagunek eta lagunek zer esaten dizueten hori baita realitatea. Algortan hori da realitatea. Joan bertara, eta ikusiko duzu zer gertatuko den. Bertako realitatea delako. Algortan gertatzen ari dena onartezina da. Eta hori presentzia polizialarekin konpotzen da. Eta hori ez da arrazakeria. Berdin zaizer nolako inmigrantea diren. Edo Espainiarra diren. Berdin zait, jatorria. Baina gure kaletan ezin da delinkuentziarik egon. Onartezina da. Horretarako ertzaintza gehiago jarri behar da, polizia gehiago, baliabide gehiago, segurtasun kamera gehiago, espetxe aldi preventiboa bezalako neurriak hartuta. Baina hori horrela da. Horixe da, geldiarazteko modu bakarra eta bestela, beste alde batera begiratu nahi baduzue, horrelako diskurtsoa bota, eta, kaleko realitetik urrundu, esango dizuete berriro kalera joan, paseatu bertatik ikusi zein den errealitatea. Joan geurgo arratsaldeko 8etan animatzen zaituztet. Ea zer esaten dizueten pintxopotean. Eta bertatik pasatzen zaizuenean norbait, lapurtuko dizuete zerbait. Ondoti pasatzen direlako lapurtzera. Eta ea zer egiten duzuen. Ona, etortzen bazarete, horrelakoak esatera, nik ulertzen du politikaria zaretela, baina algortako bizilagunak ere bazarete. Eta ez baduzu ikusi nahi, eta guaiaren egin nahi baduzu aurrera. Baina algortan errealitatea hori da. Punto. Beste norbaitek hitza, Uriarte jauna. Barkatu, Andrea, eskerrik asko. Conocéis que... Badakizue, ez da? Adierazpen instituzionaletan EAJ-PNV sinatu du eta hau batez onetsi dira adierazpen hauek, bozeramaile batzordean gero ona ekartzen ditugu eta normalean ez dugu hitza hartzen, horretarako dagoelako bozeramaile batzarra eta horretarako sinatu delako adierazpena batzarrean bertan. Eta garrantzitsuena kasu honetan, zer da? Homizidio bat gertatu dela, familia eta lagunei doluminak eman nahi dizkigu beste behin, gure babesa erakutsi. Bestalde, adierazpen horretatik kanpo, zer eskatu nahi dugu? Taldei eskatu nahi dizuegu mesedez lasaitzeko, gizarteari lasaitzeko eskatzen badiogu egin dezakegun gutxienekoa gu geu ere lasaitzea da.
udalbatza honetan lasaitzea, y que a nadie le quepa la menor duda que este gobierno eta argi izan udal gobernu honek beti lan egingo duela delinkuentziaren aurka. con firmeza, con determinación, desde luego Determinazioz, tenemos a nuestra disposición eskura ditugun tresnak erabiliz, y eso va a ser así. eta hori horrela izango da. Argi izan dezazuela. Y la practique, por supuesto. Eso le tiene que quedar claro a todo el mundo. Argi izan dezazuen guztiok. Es el apoyo a la familia. Baina hemen garrantzitsuena da familiari babes agertzea, ez ahaztu hildako badagoela, Que tengamos que estar aquí montando una especie de espectáculo eta ez dugula inongo ikuskizuni montatu behar, eztabaida honetan, que ha sufrido un homicidio. Quizá homizidio bat pairatu den pertsona tesari garelako, behar bada hilketa bat, se trata en este punto. eta hori ze da puntu honetan lantzen ari garen gauza bakarra, eskerrik asko. Bigarren txanda, 3 minutu. Yo lo primero es por alusiones. Lehenik eta behin alusioengatik. Bai, zuk ere nahi duzu. Baina berak por alusiones, bigarren txanda iriki behar dugu. Claro. Bigarren txanda dago, beti bezala. Benito jauna. No hay mucho que decir Ez dago askorik esateko, ez da? del Partido Popular. Alderdi Popularraren bozera mailerako. Bozera mailaren txat jada, Lo que le interesa erakutsi du interesatzen zaiona. y a su grupo Berari zein bere udaltaldeari. en no sé cuánto tiempo ha sido, en 3-5 minutos 3-5 minutuz hitz egin du, racista que nos ha echado, no ha tenido biliz arrazista bota digu, eta segundo bakar bat ere ez du erabili doluminak emateko hildakoaren familiari, senidei, herriari oroar. Ez zaio hori interesatzen. Hemen interesatzen zaiona da su agenda racista, bere agenda arrazista eta xenofoboa. haciendo bueno, pues de representante también de, efectivamente de Vox en este Eta Voxen ordezkari gisa jardun du udal honetan. Zuk aipatu duzu eremu bat, ezta? Horta. Algortan. Bueno, es el triángulo donde vivimos muchos Hor, de este pleno, osoko bilkura honetan gauden asko bizi gara, ciudadanas de este municipio. eta udalerriko jende asko bertan bizi da. Eta etzaile gustatzen Barrios se describan de la manera gure auzoak horrela deskribatzea. que lo ha hecho. Pero es que en medio de ese triángulo es donde Baina eremu horretan gainera zuek ayer el micrófono atzo bertan mikrofonoa jarri duzue beldurra zabaltzeko eta errentagarritasun politiko ateratzeko egoerari. porque usted hoy aquí, al igual que ayer, no ha criticado Gaur hemen, zuk atzo egin bezala ez duzu delinkuentzia kritikatu. la delincuencia. Delinkuentzia migrazioarekin lotu duzu. Hori bidegabea da, pertsona askorentzat. Eta miserablea ere bada. Helburu politiko miserablea da. Horren bestez, Haciendo la propuesta que hacía el portavoz de Euskal Herria Bildu, EH Bilduren bozeramaileak esan bezala, Popular, oso ondo iruditzen zait alderdi popularra adierazpen instituzionaletik kanpo ustea honekin zerikusia badute, eta ahal bada adierazpen instituzional hau sinatzen ez usteko eskatzen dut mesedez. Izan ere ez du inongo zentzurik pues bueno, hayan pedido la convivencia en Moderazio el pixka municipio. bat eskatuko nuke. Yo estoy interviniendo bastante moderadamente. Bueno, ni Porque algunos nos han llamado modu moderatuan ari naiz hitz egiten, gaizkile deitu didate, eta beraien alderdiak dira, alderdia da gaizkileena. Zergadun guztien dirua lapurtzen ari dena, hori bai delinkuentzia. Beraz, esatea, actuemos, porque contra estas cosas esan nahi dudana da, esku hartu behar dugula. Hau bezalako gauzun artean esku hartu behar da. y si no se puede, Bestela adierazpen instituzional honek ez du inongo zentzurik. Eta hemendik kanpo utzi ezin badira, ba mesedez urrengoan ez dezatela parte hartu. Nik uste dut onargarria dela. Rodríguez jauna. Sí, en principio, ya que Bueno, printzipioz alderdi popularraren bozeramaileak legezkotasuna horren beste maite du eta delinkuente deitu gaitu, ba esango diot epaitegietara joateko. Esan du gaizkile izan garela, bueno, ni naiz eztabaida horretan sartuko. Gezurretan bai sartuko naiz. Izan ere, osoko bilkura honi begiratzen identifika ditzaket pertsona batzuk suelo ver en San ikusi ohi ditudanak San Nikolasen. Zerbait hartzen,
pintxopotean, edo larun batean. Identifika ditzaket eta alderdi desberdinetako pertsona dira. Alderdi popularretik ez dut inor ikusten. A ninguno. Del Partido Inor. Popular a ninguno. Ocasionalmente a ninguno. Inoiz, zuetako bat ere ez. Eta, era berean, seguru badaudela beste zinegotzi batzuk gauza bera esan dezaketenak. Nik denbora nahikoa pasatzen du San Nikolasen eta inguru horretan. Eta nire alabek ere bai. Eta gauza bat da, konpondu beharreko arazo bat, aitortzea eta beste gauza bat da, zuk planteatu duzuna arazoa konpontzeko bide gisa. Delinkuentzia eta migrazioa lortu dituzu eta hori arrazakeria da. Eta hori izango bai da zuen bidea, behar bada, irakurketa bestelakoa izan beharko litzateke. Izan ere, ez du merezia rasistekin eztabaidatzea, baina badago zerbait arreta ditu diguna. EAJ-ko ordezkariaren diskurtsoa izan da. Ez dugu lasaitu nahi arrazakeriaren aurrean. Ez dugu nahi, eta ez dugu nahi zuek gu jartzea fasisten eta arrazisten plano berean. Eta ez gara lasaituko. Berdin digun nork eskatzen digun. Ez gara lasaituko arrazakeriaren aurrean. Eta pena ematen digu ikusteak, alkate Andreak, nire diskurtsoa moztu duela, baina gero, ez duela moztu diskurtso miserable, fascista eta xenofobo bat, inmutatu ere egin gabe. Horrek ematen digu benetan pena, eta berriro diogu, ez dugu lasaitu nahi, eta ez dugu lasaitasunez jartu nahi fascismoaren eta arrazakariaren aurrean. Andrade jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Anderea, berriro ere esango dut ez dela arrasakeria. Immigrazio legalaren alde gaude eta lan egitera datozenen alde gaude. Algo hortan lapurtzen ari dena berdin dit zein arrasakoa den. Ez dut aipatu bere arrasa, berdin dit diri bere arrasa. Elkarrekin Podemosek bazterketa aipatu du, baina ez dakit haiek nortzuk diren inor baztertzeko. Ematen du herritarrekia atera zaituztela osoko bilkuratik, ez dakit nortzuk zareten zuek norbait baztertzeko eta berriro ere esango dut. Arratsalde honetan ez dakit egongo garen edo ez pintxopotean algortan, baina errealitateak kolpe bat emango dizue. Aterako Sara kalera, Ibon, eta zure lagunek zuk esandakoaren aurkakoa esango dizute. Zure lagunak ez dira arrazistak, zure lagunak nireak bezalakoak, hemengoak dira eta ezagutzen dute errealitatea. Eta zu egoten zara ezagunekin, eta nik esaten duan gauza bera esaten dute zure ezagunek, eta nik esaten diet gauza bera. Ez izan arrazista eta baztertzaile, arraza berdin diolako. Koloniako pertsona batzuk hobetzen saiatzen dira, eta ikasten dute, baina epaitegietan egoten dira 10 pertsona egunero, hemendik ateratzen dira eta hortik ateratzen dira. Ni beti egoten naiz hor ostiraletan eta ikusten ditut eta asko nire bezeroak dira eta ofizioz defendatu behar ditut eta dandanak ezagutzen ditugu eta algortatik pasatzen dira eta ezagutzen badituzu badakizu nortzuk diren eta zuen lagunek ezagutuko dituzte. Denok dakigu nortzuk diren eta ez da arrasakeria, pertsona zehatz batzuk dira eta zuriak edo beste edozein koloretakoak izan lirateke eta berdin dio zein jatorri herrialde duten eta haiekin bukatzeko besterik gabe gogor jardun behar dugu eta legeak baditu neurriak hori egiteko eta ezin da baimendu okupatzea etxebizitzak eta barre egitea eta ezin da baimendu algortan gertatzen dena. Kaosa! Eta txoko adierazpena entzuten baduzue argi dago. Doluminak eman genizkion familiari eta adierazpena sinatu genuen erakunde mailakoa, denok geunden ados, denok eman genuen gure eskua aho batek onartzeko adierazpena eta bakoitzak bere ukapenak egin zituen. Paragrafo bat jarri nahi nuen nik, zuek beste bat kendu nahi zenuten eta azkenean baterako zerbait lortu genuen eta nik eskubidea daukat nire iritzia emateko eta nire iritzia zuena bezain zilegi da. Beraz, errealitatea hori da eta gaur arratsaldean ateratzen zaretenean eta adingabei lapurtzen dietenean emakume bati edo adineko bati lapurtzen dietenean berriro ere esango dizuete nik esaten dudana, horrekin bukatu behar da. Horrekin bukatu behar da. Eta hemen nahi duzuena esan nahi baduzue, ados, bai, baina arratsalde honetan zuen lagunek esango dizudete.
Ez ditut ezagutzen bereak, baina zureak bai, eta hala da, eta ez esan ez, hala delako. Beno, amaitutzat emango dugu 79. puntua, eta honez beste, pixka bat lasaitzen garan, 70. puntura pasatuko gara. Udal diru zaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez, 2024ko lehenengo hiruhilekoa. Batzordearen proposamena hau da, diruzaintzaren hiruhilean behingo txostenaren berri izatea merkataritza eragiketetan berankortasunari aurre egiteko neurriak ezartzen dituen 15/2010 legearen 4. artikulan xedatutakoa betez. Txosten hori espedientean dago jasota. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 71. puntura pasatuko ginateke, udalaren eta erakunde autonomoen 2024ko lehenengo hiruhilekoko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena hau da 2024ko lehen hiruhilekoei dagozkion aurrekontu orokorraren gauzatze egoeren berri izatea, horien dokumentazioa referentziako espedientean jasota dago. Norbaitek hitza? Ez. Beraz, 72. puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da kreditu finalistak ikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zidegotzi eskuordaren ebazpen honegaz jakitun geratzea. Ebazpena da 1884-2024koa eta guzira da 25.755 euro zenbatekoarekin eta kreditu finalista moduen gehitzea aprilaren 21 egingo diren Eusko Legebiltzarrerako 2024ko hauteskundeetarako langileen gastuak eta administrazioaren funtzionamendu ordaintzea. Norbaitek hitza? Ez. Beraz, mozioen atalera pasatuko ginateke, 73. puntua, Popular Udal taldearen mozioa, ondasun higigarri historiko-artistikoak mantentzeko lanak hobetzea. Bai, Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi. Udal inventarioan, zehazki ondasun higigarri historiko-artistikoei dagokienez, Getxoko udalak besteak beste bustoak, monumentuak, eskulturak, obeliskoak eta estatuak ditu. Obra guzti horiek Getxoko kulturondarearen parte dira, eta Popular Udaltaldeko kideok uste dugu ura zaindu eta haren garrantzia nabarmendu behar dela. Azken hori lortzeko neurri eraginkorragoa izango da, ondasun higigarri historiko-artistikoak zaharberritu, garbitu eta mantentzeko zerbitzu egokia izatea da. Bestalde, obrarietako batzuek ez dute identifikazio plakarik. Gure ustez, egokia izango litzateke identifikazio plaka bat jartzea eta bertan gutxienez obra bakoitzaren izenburua, egilea eta urtea adieraztea. Horren bestez, Popular Udaltaldeko kideok uste dugu udalak neurriak hartu behar dituela Getxoko ondare historiko-artistikoa mantentzeko lanak hobetzeko. Azaldutakoagatik Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak neurriak hartzea udal inventarioaren parte diren ondasun historiko-artistikoak mantentzeko lanak hobetze aldera. Bigarrena, Getxoko udalak identifikazio plaka jartzea udal inventarioaren parte diren ondasun historiko-artistiko guztietan. Eta, hirugarrena eta azkena mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Bai. Mozioaren testuan azaldu bezala, udal inventarioaren arabera, Getxoko udalak besteak beste, bustoak, monumentuak, eskulturak, obeliskoak eta estatuak ditu. Horrez gain, obra horietako batzuk, udalerriarekin lotutako pertsonen omenez eginda daude, adibidez Alberto de Palacio arkitektoarena, Manuel Gainza medikuarena, edo Pedro Bilbao medikuarena. Horrez gain, horietako batzuk egin dituzte Getxoko artistek eta obra horiek guztiak beste batzuekin batera, anonimoen alde egindakoak eta animaliei egindakoak,
eragiten dute kultura ondarea askotarikoa eta garrantzitsua izatea historiko-artistikoki, eta ados egon gaitezke bai hemengoak, bai herritarrak zaindu behar dela ondarea eta nabarmendu behar dela. Horregatik, udal talde popularretik uste dugu garrantzitsua dela udaletik jarduketak egitea hobetzeko bustoen egoera, monumentuak, eskulturak eta obeliskoak, baita estatuak ere zaintzea. Eta esaten dugu berriro ere sinesten dugula edo oraindik ere sinesten dugula antzeko mozio bat aurkeztu genuelako aurreko legegintzaldian honetzi zena, zoritxarrez? Bai oraingo, bai aurreko gobernu taldeek ez dute ezer egin horren inguruan, eta uste dugu egokia dela berriro ere eskatzea gure udalerriko kultura ondarea hobetzeko. Denborarekin, istripuekin, klimatologiarekin, egitate bandalikoekin, narriatu egiten dira obrak, eta horren aurrean beharrezkoa da neurri zuzentzaileak ahalik eta lasterren hartzea. Eta hain zuzen ere hor ikusten dugu desidia, utzikeria eta abandonua gobernu taldearen aldetik. Penagarria da ikustea adibidez Txurruka Kaiko Ebaristo de Txurruka arkitektoaren eskulturan arazoak daudela. Harriko letra batzuk desagertu dira eta narriatuta dago. Horrez gain, Maria Kristinako estatua egipzioa, zuhaitzek estaltzen ez dutena, egoera larrian dago eta sugarra forma zuen partea desagertu da. Eta Florentino Konstantino tenorearen eskulturan narriadura desberdinak daude eta hori algortan dago. Bestalde desagertu dira letra batzuk, Dario de Regoiosen omenezko bankuan negurin narreatzen ari da harria eta berde koloreko tanta batzuk daude brontzesko partean. Horrez gain, badaude beltzitutako parte batzuk eta narreatutako parte batzuk obelisko batean. Bizkaitarren omenez egindakoa. Enpresa marindeletan parte hartu zutenen omenez egindakoan, zehazki legi misamonetik hurbil dagoen horretan. Adibide gehiago eman genitzake, baina adibidez, Vicente de Amezaga idazlearen bustoan, marmola orain berdea da eta ez zuria. Joan den astean, hedabideetan irakurri genuen, Durangoko udalak garbiketa lanak egin dituela pintadak kentzeko bere ondasun garrantzitsuenetariko batzuetan. Ez da soilik garrantzitsua garbiketa lanak egitea. Ez hori seguk, eskatzen dugu udaletik mantentze lanen plan bat egiteko, horrela kontserbazio lanak kudeatzeko eta zaharberritze esku hartzeak bideratzeko. Bestalde, mozioaren bigarren puntuan eskatzen dugu udal inventarioaren obra guztietan jartzeko identifikazio plakak. Horietan gutxienez, uste dugu jaso behar dela obraren titulua, egilea eta egindako data. Eta horietan guztietan jartzeko eskatzen dugu obra batzuetan badagoelako. San Ignacio Parkeko obran badago identifikazio plaka, baina beste askotan ez dago plakarik. Hala, Maria Kristinako estatua egipzioek ez dute identifikazio plakarik, ez da teietzeko eskulturak, ez da jabaliko eskulturak Sugasarten. Eta, egia da, Zaharberritu dela berriki, baina Lasardineraren eta Arrantzaleren eskulturek ez dute identifikazio plakarik Portu Zaharrean. Eta guk uste dugu gure taldetik oso ondo egin daitezkela eta ez dagoela arazorik hobekuntzak egiteko horrelako elementuetan. Horregatik guztiagatik mozioa aurkeztu dugu eta alde bozkatzeko eskatzen dizuegu eta gobernu taldeak mozioak eskatzen duena egiteko eskatzen dugu, herritarrek eskertuko dutelako. Mila esker. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Kultura ondarea garrantzitsua da. Transmititzen dituelako balio desberdinak, mezuak, mezu historikoak, artistikoak, estetikoak, politikoak. Eta horrek laguntzen du balioak gehitzen pertsonen bizitzari. Horrela gizartearen identitatea helarazten da. Eta bilgailuetako bat da ulertzeko herrien aniztasuna eta horrela politika egiteko bakearen alde eta elkarrekiko ulermenaren alde. Horregatik, kultura ondarea bere bizikoa da. Kultura historia ondarea guri dagokigu erentziaz. Eta etorkizuneko belaunaldiei helarazi behar diegu, ez horiek baldintza hobeetan, baizik eta balio hobearekin. Identitate faktore bat da, baina horren babesa eta kontserbazioa ez dira perfektuak. Lehenik eta behin,
desarrollismotik has gintezke eta ustiakutzara pasa ginateke. de desarrollos comerciales como es el turismo, ¿no? Además de todo, Eta turismoak ere eragiten du horietan, baita ingurumen faktoreek ere horiek ere eragiten dutelako narriadura kultura ondarean. Horregatik, udalok erantzukizuna daukagu eta nahitaezko erronka dugu gure aurrean. Eztabaidatu genuen Malakaten kontserbazioari buruz eta gure taldeak salatu zuen udalerri honetan gobernu taldeak arazo bat duela ondarearen kontserbazioari dagokionez, Getxon, eta ondarea ez da kontserbatzen. Babesgabetasuna handia da, eta eraisten dira ospetsuak eta oso zaharrak diren eraikinak, eta horrez gain kontuan hartu behar da ez dagoela interesik ondare egigarriaren aurrean. Zoritxarrez, badaude adibide batzuk, erakusten dutenak esandakoa Santanako estatuak adibidez, areetan, Lagaleako kainoiak, galdera bat egin genuen aurreko legegintzaldian, eta ikusi genuen ez zirela originalak, la plazuela Basagoiti etorbidean, edo, nola ez aipatu, sakeko horma irudia Romo areetan. Zuek erabaki duzue kentzea, kontuan hartu gabe herritarren iritzia, kontuan hartu gabe auzoaren iritzia, eta egin gabe gutxieneko aitorpen bat Josemi Ibarretxe egileari. Guk uste dugu mozio hau interesgarria dela. Egia da, horrez gain, osoagoa izan litekeela neurriak emango balituzte, eta neurriak proposatuko balituzte gure ondarea babeste aldera. Adibidez, hemen, gomendioetara jotzen badugu, udalerrien federazioara jotzen badugu, tokiko entitatei egiten dizkie gomendio batzuk ondarea babesteko, horiek aztertzen baditugu, ikusten dugu, esaten dutela, lagungarria izango litzatekela plan bat egitea horren inguruan. Neurriak jasoko dituena, APOaren baitan plan bereziekin, ondare arkitektonikoa babesteko eta katalogoak hobetzeko, beti ere babestu beharreko ondasunen zailkapena eginez. Egia da, hoberitzatekela osoagoa izatea mozioa, baina kontuan hartu eta larria dela egoera eta kontuan hartu eta interesik ez duela gobernu taldeak honetan. Uste dugu mozioa egokia dela, uste dugu garrantzitsua dela gaia eta egokia dela momentu honetan, eta egia da babestuko genukeela, baina entzundakoaren ostean, esan behar dut, kezka partekatzen dugula, eta helburua partekatzen dugula, baina ez dugula bozkatuko Alderdi Popularraren mozioen alde entzundako guztiagatik esan bezala. Gracias, señora alcaldesa, buenos días. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi, oso laburitz egingo dut. Getxon, zabala da gure kultura ondarea, higigarri historiko-artistikoei dagokienez eta gure lana da, udalaren lana da horiek zaintzea eta balioan jartzea. Hala eta guztiz ere, kontuan hartu behar dugu, ukitutako guneek esartzen dituztela, lehentasunak aurrekontua egikeratzerakoan eta orain, zarberitzen ari gara eraikinak eta horik sustatzen ari gara turistikoki, baita beste leku garrantzitu batzuk, badago ibilbide horri bat, legintzaldi planean jasotakoa, eta guk uste dugu ondare guztia zaindu behar dela eta gure posizioa momentu honetan horregatik guztiagatik abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Barañano jauna. Egun on guztioi. Posten gaitu PP korrelako mozio ekarri izana. Ondo legoke, aipatzen duen ondarearen inventario zehatza izatea eta aztertzea zeintzuk diren hauen egile ezberdinak. Azkenean, herri barnean ditugu eta kasu askotan ez dago informazio askorik. Hori bai, udal inventarioan ez daudenak, hau da gehienak, ez dakigu ze trataera izango duten. Adibidez, 2021ko aurrekontu parte hartzaileetan Santanako parkea berritu eta konpontzeko eskaria jaso zen, baina noski, bertat dauden estatuak, ez ekiten ez, norenak ziren, bere horretan utzi zituzten. 3 urte igaro ostean berdin jarraitzen dute, parkeari itxura berezi bat ematen diotelarik. EH Bilduk ondare historikoaren gaia askotan atera du, izan ere, 7 mozio aurkeztu ditu, eta hainbat aldiz batzordeetan galdetu du honen inguruan. Kezkagarria delako udal gobernuak hauekiko duen jarrera.
Gutxinaka eta gelditu barik, herriko ondare historikoa desagertzen joan da, baina desagertzen baino, udal gobernuak aplikatutako politikek desagerrarazi dute herriko ondare historikoa. Egia esan, ez dakigu zein izango den udal gobernuaren aitzakia lan horri ez heltzeko, baina badakigu aurrekontuetan egin duzuen akordeari esker, aukera izan duzuela gai honen inguruan aurrera pausoak egiteko eta tamalez ez duzuela ezer egin. Eta bukatzeko eta argi gera dadin, gazteleraz esango dut. El patrimonio más importante que tiene este pueblo... Ondarerik garrantzitsuena bizikidetza da, eta ezin dugu babestu bere hitzaldi filofasista eta rasistekin horren aurka egiten duen inor. Ederto. Ez? Urkitza jauna? Eskerrik asko, alkate Andrea. Gobernu talde hau sensibilizatu dago, osasun historiko-artistikoak eta zaintzearekin, ez bakarrik balio artistiko dutelako, baita gure aurrekoen eta gure etorkizunerako ondarea direlako ere. Pero también hay que recordar que... Baina horrez gain, neurri berean aitortu behar dugu lan horrek kostua eskatzen duela eta gure baliabideak ez direla mugagabeak eta horrek behartzen gaitu astera eta gure baliabideak bideratzera gure neurrien barruan eta bereziki balioan jartzen ditugu ondasun higiezin batzuk eta balio historiko-artistikoko, geologikoko eta naturaleko leku batzuk balioan jarri ditugu eta horiek lehenetzi ditugu eta zentzu horretan aipatu behar da Grandes Villas izeneko pasealekua, interpretazio panelak dituena eta horiek hurbiltzen gaituzte 19. mendeko amaierako eta 20. mendeko hasierako eraikin eta estilo arkitektonikorik garrantzitsuenetara, edo badaude bestalde Apia izeneko ibilbideak. Horiek egin izan ditugu 2021-etik eta 50 mugarri egon dira, eta badaude beste leku batzuk tokiko pertsonen izenak dituztenak, eta adibidez ibilbide batzuk egin dira Manuel Maria Smith edo Marina Ibarra izenekin. Eta hori izan da besteak beste PSeko bozeramaileak esandakoa. Horrez gain lan egiten ari da balioan jartzeko flisa. Bere balio geologikoagatik eta horregatik guztiagatik eta saldukagoatik eta 2022ko uztaileko osoko bilkuran egin genuen bezala, kasu honetan ere bai, abstenitu egingo gara, mila esker. Eskerrik asko. No vas a intervenir. Ez duzu hitz egingo? Beste norbaitek? Ez? Ez. A ver, momentu bat, zalantzak sortzen ditugu. Eso lo hemos hecho muchas veces. Askotan egin dugu. Mozioetan 2 txanda daude, ez dira gobernu taldearen proposamenak. Mozio guztietan daude 2 txanda. Bai, beti hala da. Eta ohikoa da proposatzaileak 2 aldiz hitz egitea, baina 2 txanda daude mozio guztietan. Ez delako kudeaketarekin lotutako proposamen bat, eta hori azaldu zen jada Ibonek eskatuta bere garaian. Berak hori planteatu zuen, eta bere garaiak azaldu genuen, eta orain bai, berak ikasi du ja 2 txanda dituzuela. Argi geratzeko, bale? Mozioetan beti biturno, bale? Listo. Norbait gehiago hitza hartu nahi du? Ez? Orduan bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak, Partido Popularrekoak ditugu, kontrakoak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 74. puntura pasatuko ginateke, Popular Udal taldearen mozioa armairu adimendunak jartzea tokiko saltokietan erosketa sustatzeko. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bai, zure txanda da. Vale, sí. Vale, mejoras en el mantenimiento de los...
Instalación de taquillas inteligentes para... Armairu adimendunak jartzea tokiko saltokietan erostea sustatzeko. Azken aldian udal honek ez du ardura handirik erakutsi tokiko saltoki txikiak besteari buruz, gure hiri eta herrietako taldeak bizi berritzen badituzte ere. Gure udalerriko negozio txikiak digitalizatzen laguntzeko zenbait ekimen egin dira online erosketak areagotu eta albidetzeko. Hala ere, tokiko saltoki txikietan digitalizazioa eta berrikuntza bultzatzeaz gain, lagungarri izango litzateke udalerriko zenbait toki estrategikotan paketeak jaso edo itzultzeko armairu adimendunak jartzea. Gure ustez, izugarrizko laguntza izango litzateke aintzat hartuta saltoki handien eta online salmentako enpresa handien aldean tokiko saltoki txikiek dituzten desabentaiak, irekitzeko ordutegi dagokienez. Halabeharrez, horien ordutegia mugatuagoa da, kasu batzuetan langile bakarra dutelako. Askotan jabeak izaten dira langile bakarrak. Eta horrela, ezarritako ordutegitik kanpo digitalki saldutako tokiko produktuen salmenta lagundu eta bizkortuko luketa onurragarria izango litzateke bai merkatarientzat, bai bezeroentzat. Aipatutako armairuak udalerri batzuetan jarri dituzte dagoeneko, ala nola Durangon, Ermuan eta Iruñean. Eta konponbide moderno eta eraginkorra eskaintzen dute. Izan ere, albidetzen dute tokiko saltoki txikiak pilpilean dagoen merkataritza digitalaren aro berrian sartzea. Azaldutakoagatik, Populadura taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du lehenengoa gure udalerrian armairu adimendunak jartzea eta bigarrena mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Eskerrik asko. Sí. Pasa la defensa. Bai, justifikatuko duzu, bai, hala da. Proposamen honek abantaila asko izango lituzke, takila adimendunek, armairu adimendunek, beste batzuekin alderatuta abantaila asko dituzte adibidez. Komenigarriak dira, leku estrategikoetan daudelako adibidez, egon daitezkelako bizitegi lekuetan edo merkatuetan, baita merkataritza guneetan ere horrela, itzulketak egin ditzakete, erosleek edo bere paketeak hart ditzakete, eta horrez gain, ordutegin malgutasuna edukiko lukete armairuek eta beti egongo lirateke eskuragarri eta horrela bezeroek nahi duten ordutegian hartu ahalko lituzkete paketeak. Horrela, paketeak ezingo lituzkete hartu behar ordutegi zehatz batzuetan eta ez dizkiete paketeak utzi behar auzokidei. Horrela, harreman pertsonalak murrizten dira pandemia bezalako egoera batzuetan eta hori interesgarria izango litzateke armairuek kontaktua murrizten dutelako ez direlako eskuz eman behar eta gainera armairuak seguruak dira, biltegiratze segurua eskaintzen dutelako. Soilik bezeroak har dezakeelako paketea, beharrezkoa baita bere identifikazioa, kode baten bidez, telefonora bidaltzen dena edo QR kode baten bidez, eta badago beste kontu bat garrantzitsua dena. Trafikoa murriztuko genuke horrela, paketeak entregatzeko trafikoa murriztuko genuke horrela erdigunetan murriztuko litzateke eta horrela kutsadura murriztuko litzateke. Horregatik uste dut proposamena interesgarria dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mila esker. Benito jauna. Sí, gracias. Esta semana hemos... Bai, eskerrik asko. Aste hontan, jakin izan dugu getxo enpresa harremanetan jarri dela bere bazkideekin. Larazteko, edo konbentzitzeko, bilketa gunea izan ez daitezen online saltokien aurrean. Eta horrek erakusten du zein puntura arte getxoko saltokiak itota dauden. Online salmentak eta merkataritza digitaleko enpresa handiek itotzen dituzte forma desberdinetan. Ez da lehenbiziko aldia gure taldeak hause azpimarratzen duela. Askotan hitz egiten dugu tokiko merkataritzari buruz, eta esan izan dugu. Eta egoera honek gutxienez 2 mehatxu argi ditu. Plataforma handien merkataritza, depredadorea den eredua jarraitzen duena. Hau da, haiek lortu nahi dute internet bidez erostea erosoagoa, azkarragoa eta merkeagoa izatea tokiko merkataritzan erostea baino, noski eta horretarako zoritxarrez multinazionalek legeria aldekoa dute eta bere fiskalitatea privilegiatua da. Eta, bigarrenik, azkeneko urteotan, auzoko merkataritzak aurre egin behar die merkataritza gune handiei. Leioan eta Berangon daudenak bezalase, eta beste leku batzuetan daudenak bezalase, Bilbo handian asko daudelako. Eta Alderdi Popularraren proposamena zoritxarrez ez da konponbide bat izango arazo honen aurrean, harago doalako, udalerritik harago doalako, baina ados gaude, bai, egia da merkataritzaren egoera oso berezia dela, getxon eta edozein ekintzak lagun dezake horretan.
bere egoera zaila delako. Proposamena egin da. Armairu hauek kokatzeko eta interesgarria izan daiteke. Eta hala ere, uste dugu kontrastatu beharko genukela hori enpresako tokiko foroan, tokiko merkataritzako ordezkariekin, baina berriz ere eskatzen ditugu egiturazko konponbideak tokiko merkataritzaren egoerari aurre egiteko, adibidez, merkataritza gune handien askundea geldiaraztea edo online salmentako plataformen fiskalitatea ez aldestea. Privilegioa dute, deslokalizatutako eta eskubiderik gabeko produkzioa egiteko, eta gainera privilegioa dute langileak, hau da, bandatzaileak izan ditzaketelako oso baldintza penagarrietan, eta udal mailan berriro ere gogorarazi nahi dut, honako hau. Lehenik eta behin, aurrekontuetan eskatu genuen 24 eta uste dugu beharrezkoa dela martxan jartzea plan handizale bat. Enpresa transmisiorako, horrela negozioak iztea saihesteko baldin eta bideragarriak badira. Eta hilabete hauetan, aipatu behar da, Kaltzakiron modaren adibidea. Zoritxarrez, hitziko da belaunaldirik gabe. Momentuz ez dago horri jarraitutasuna emango dion belaunaldi erreleborik. Eta horrez gain, esan nahi dugu aurrekontuetan onartu zela gure emendakin bat. Hori egin genuen aurrekontua handitzeko lonjak piztu proiektuan, kezkatuta gaude auzoko merkataritzarekin. Beraz, uste dut jarraitu behar dugula neurriak sustatzen eta babesten, eta hori egin behar dugu tokiko merkataritzako ordezkariekin, eta hori egin behar dugu existitzen diren foro desberdinetan. Alegia, ez dugu alde bozkatuko, lehen esan bezala, argudiatu dugun arrazoiagatik. Mila esker. González jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Inicia su escrito el Grupo Popular con una... Alderdi Popularrak baieztapen bat egiten du hasieran eta faltsua da. Gobernu taldeak eta aurrekoak konpromisoa izan dute aurre egiteko gure saltokien arazoei. Gure taldearentzat edozein esfortzu merkataritzaren baldintzak hobetzeko garrantzitsua da. Eta garrantzitsua da horrez gain gogoraraztea neurri hau armairu adimendunen instalazioa jasota dagoela perkon. Plan hori handizalea da eta bere helburua da tokiko merkataritza berpiztea neurri integralekin. Hala eta guztiz ere, plan honen barruan ezarri dira lehentasuna, jakiteko zeintzuk izan behar diren lehenbiziko neurriak. Kontuan hartuta bere eragina eta orain arte, armairuen instalazioa ez da zailkatu lehentasuntzat. Uste dugu, armairu adimendunen instalazioa positiboa izan daitekeela eta abantaiak izan ditzakela bai zahaltzaientzat, bai bezeroentzat. Batez ere malgutasunari dagokionez eta zerbide erraztasunari dagokionez. Horrez gain, irisgarritasun arazoak dituztenentzat izan daiteke onuragarria eta emisioak murriz ditzake, baina behin-betiko erabaki hartu aurretik beste gauza batzuk aztertu behar ditugu. Erabilera teknologia zaila izan daiteke batzuentzat, pertsona batzuentzat, eta arazo teknikoak izan ditzakete, eta hori etxigarria izan daiteke erabiltzaientzat. Eta bere erabilera murriz dezake harremana pertsonala izatea edo ez izatea, eta saiez dezake harreman pertsonal hori garatzea tokiko merkataritzarekin. Beraz, oraindik goiz da jakiteko arrakastatsua izan den neurria. Iruñean, Zabalguneko merkatuan daude soilik elikagaiak jasotzeko Durangon, oraindik instalatzear daude, eta gauza bera Arabako kuadrietan plan integral batean jaso dutenak, eta Ermun bere merkatu tradizionalean jarri zuten, eta gure helburua da udalerri hauen eta beste batzuen informazioa biltzea lagun dezaten instalazioan, eta azkenik kontuan hartu behar dugu, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan duen bezala, kontuan hartu behar dugu saltzaileen iritziaik direlako eraginpeko garrantzitsuenak eta bere iritzia garrantzitsua delako. Haientzat lehentasunezkoa da edo beste neurri batzuk garrantzitsuagoak dira. Jarraian edo gutxi barru izango dugu kontraste maila eta hor saltzaileak eta merkatariak eta politikariak egongo gara eta horrela aukera izango dugu proposamen hau zein beste batzuk eztabaidatzeko inplikatutako aldeekin. Horregatik guztiagatik gure posizionamendua abstentzioa izango da. Uste dugu proposamena interesgarria dela eta eztabaidatu behar dela, baina ez momentu honetan.
Perkok beste neurri asko jasotzen ditu eta gure eginkizuna da aurrekontuaren araberako lehentasunak ezartzea eta ziurtatzea baliabideak ahalik eta modurik eraginkorrenean bideratzen direla. Hori da esan beharreko guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bai, bueno, egia esateko mozioanek ez dauka ezanka, ez bururik, ez dago landua, ez du salerosleekin kontrastatua, ez dago kontrastatua, eta ez dago nondik hartu mozio honek. Guk duela 2021 urtean proposatu genuen beste sistema bat, ezen takila zeuzkan sistema horrek, baina zen horrelako sistema bat. Guk proposatzen genuena, 3. sektoreko enpresa batekin adostea, erosketa jaso, pilatu eta etxeetara eramateko zerbitzua. Eta, klaro, nik ulertzen dut ere agian Alderdi Popularreko bozeramaleak edo Alderdi Popularreko zinegotziak beste motatako diskurtso tamalgarriak antolatzen ibili direla eta horregatik ez dutela beraien artean hitz egiteko aukerarik izan. Baina nik aprobetxatuko dut, nahi baduzue erderaz irakurtzeko Alderdi Popularraren zinegotzi baten hitzak, guk bere momentuan oraintxe aipatu dudan mozioari buruz, en la que también, como he dicho, venían taquillas, pero era mucho más que taquillas, era un sistema de recogida. Esan bezala, sistema desberdina zen, bilketa sistema zen eta etxera bidaltzeko sistema bat zen. Zerbitzua erabat desberdina zen eta mozio horren aurrean hauze esan zuten Alderdi Popularretik. Hitzez hitz irakurtzen ari da. O derecho empresa, que no es el competente. O derecho empresa, sino es que es no solo el competente, sino quien tiene acceso a la información comercial de nuestro municipio. Además, en su moción se aportan nuevas ideas como la consigna de compras, que nos parece muy interesante, pero no creemos que por medio de una moción sea la manera más eficaz de realizar esta iniciativa. Una, además, entendemos que debe ser hecho empresa o, en todo caso, desde el área de promoción económica, desde donde debemos diseñar nuevos proyectos para la promoción del comercio local que todos compartimos. En definitiva, siendo muy favorables a las iniciativas que se nos establecen en su moción, no creemos que son merecedoras de una moción. Todos los grupos políticos con representación municipal formamos parte de las diferentes mesas del área de promoción económica, donde se espera que hagamos nuestras aportaciones y fiscalicemos la labor del equipo de gobierno en este ámbito. Javier Elorza, año 2021. Algo ha debido cambiar en estos 3 años, porque ahora vamos a traer una moción sobre taquillas inteligentes. Eta bueno, orain zergatik dago mozio bat takila inteligenten inguruan, honek ez dauka zentzurik. Azken finean, ez da zaila ez da ere, merkatarien elkarteei galdetzea zer iruditzen zaien. Azkar esango diguzte. Esaten dute, gehienek ez dutela balioko eta ez dutela lortu lokalizatzea inongo aseguratzailerik hau bezalako mekanismoak estaliko dituenik eta kontutan hartuta getxon hainbat eremu komertzial dituela, hau leku desberdinetan jarri behar da eta horrek kostu handia dakar, instalaziorako zein mantentzerako. Gainera, udalerri desberdinekin hitz egin dugu, takila jarri dituztenak, eta esaten digute zer funtzionatzen duen eta zer ez. Nos dice que no están funcionando y Durango acaba de comenzar, pero en el poco tiempo que llevan los comerciantes no las utilizan. Eta merkatariak horrelakoak ez dituzte erabiltzen, hori beraie diote merkatarien elkartek, eta ez diogu guk. Beraz, bateia ez dakiz ere egin behar duen. Ja, norbaitek argitzen digun kontua. Argituko diguzue. Ez dakigu mozioan nondik hartu ere egin, nori zuzenduta dago, merkataritza digitalari, doseri zer da mozioaren helburua. Eta bestalde, zaila da, ez duzu inorekin hitz egin. Ez dugu lertzen, zer eskatzen duzuen, norekin hitz egin duzue. Egunkarian, albiste bat irakurri duzue, ez dakin noizkoa, eta jarri duzu, honek jarri duzue, please, plus mozioa eta fuera. Seriotasun gehiago mesedez. Hitz egin, elkartekin, galdetu zer behar duten, zer interesatzen zaien. Alderatu proposamenak, izan ere guztiok ditugu proposamenak eta gero batzokin hitz egiten dugunean ikusten dugu bestelako ideiak ere badaudela. Eta beste zer guk ez dugu esan beharrik, ez dugula mozioa bozkatuko Alderdi Popularrarena delako eta bere diskurtsoa arrazistaren aurka gaudela, ez? Santana plazako estatuen kasua bezala ze da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin ez gaude ados mozioaren lehenengo
baieztapenarekin, non adierazten den udalak ez dutela kezka bereziki agertu saltoki txikiak babesteko. En ese sentido, justamente ahora se está celebrando... Zentzu horretan, momentu honetan gaineratzeko bi egiten ari gara Getxon, balio emateko 50 saltoki baino gehiagori eta gainera, merkataritza babesten ari gara, baina, zentzu horretan, goazen mozioan zentratzera. Eta takila inteligentei buruz hitz egitera. Komentatu den bezala, merkataritzarako plan estrategikoan aipatzen da kontuan hartu beharreko tresnetako bat dela eta gure ikuspegitik aitortu behar da tresna interesgarria izan daitekela. Beti ere ikuspegi zabal batekin lantzen bada. Hau da, digitalizazio neurriak hartzen badira eta merkataritza sustatzeko neurriak, sektorearen oniritzia badaukagu, abantailak eta desabantailak kontuan hartu badira, takilen erabileraren inguruan, beharrizanak eta erabilera kontuan hartzen badira, herritarrentzat, eta bestalde Getxoko eremu komertzial desberdinen beharrizanak hartu beharko dira kontutan, ez da? Laburbilduz uste dugu hau ez dela inbertsio kontua bakarrik, mozio bat egitea bakarrik gastu publiko bat eskatuz. Kontua da, beharrizan hori egon behar dela, merkataritza sarean. Haiek esatea behar dutela takila inteligenten kontu hau, eta, lankidetza publiko-pribatuaren bitartez martxan jartzea. Foro bat horretarako esate baterako, edo beste bide batzuk ere, badira merkataritza arloan udalarekin harremanetan jartzeko. Bestalde, Elkarrekin Podemosen bozeramaileak egin bezalaxe, egia da prentsako artikulu horretan, oraintxo argitaratutako horretan, esaten dela, Getxo enpresa elkarteak zera diola, oso garrantzitsua da guztiok negozioetatik hasita komunitatea sortzea, tokiko merkataritzan erosketa sustatu, zentzu horretan sektoreak eta elkarteek zentzu horretan joate erabakitzen badute, eta takila inteligenten kontu aztertu nahi badute, ateak irekita dituzte udalonen partetik lankidetzan aritzeko eta guztion implikazioa bilatzeko. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Quería recordar que nuestro portavoz... Gogoratu nahi dut, nuestro grupo ha sido presidente de los comercios de Getxo. Gure bozeramaileak Getxoko saltokien presidente izan dela eta jakin badakiela saltokien inguruan. Hori bakarrik, eta nola ez. Takila urtzek jartzen badira, Con los comercios. Y se les tendría en cuenta. Eso no saltokia kontutan hartuko dira, nola ez, merkataritzak esan beharrekoa kontutan hartuko da, eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. Sí, sí es cierto. Bai, egia da, rugbyan ere aritu izan zen nirekin, baina denbora pasatu da askorentzako, ez da gure garaian esan genuen oso erraza dela, hau Getxo enpresaren helbidea da, bidali emaila, eta erantzungo dizuete. Goazen gauzak behar bezala egitera. Merkataritzaren inguruko guztia eta ekonomi sustapenen inguruko guztia goazen seriotasunez lantzera eta beraiekin hitz egitera. Gu ditugun ideia bikaina dira, Alderdi Popularrak zein guk ditugun ideia kona dira, eta merkataritzaren egoera ezagutzen duenak badaki. Eta egia da, baita, Alderdi Popularraren bozeramaileak Getxo enpresaren gerenta izan zen. Eta gure taldeko bozeramaileak besaten duen bezala ia zeukanean. Beste norbaitek? Bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, EH Bildu eta Podemos, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta honez beste 75. puntura pasatuko ginateke. Popular Udal taldeak mozioa, bandera urdinak. Andrada jauna. Gracias, señora alcaldesa.
Eskerrik asko alkate Andrea, gure udalerriak turismorako bokazioa du. Argi eta garbi, ildo horretatik geroz eta bizitarik gehiago ditugu atzerritarrak naiz estatukoak. Zalantzari gabe, getxoko aktibo erakargarria da. Bestak beste itsasoaren aurrean egotagatik, areatza handiak izateagatik eta askotariko kirol naiz jolas jarduerak egin daitezkelako bertako hondartzetan naiz kostaldean oroar. Gogoan izan behar dugu gure garapen ekonomikoa turismoan oinarritzen dela. Hein handi batean, nagusik itsasogatik eta hondartzagatik. Bestalde deno dakigu hondartzek ospea lortzen dutela bandera urdina bereizgarria ematen zaienean. Izan ere, uren hondartzen eta zerbitzuen kalitate onaren ikurra da. Estatua naiz nazioarteko aitortza berezia da eta hondartzak dituen kostaldeko udalerri bat aukeratu eta bizitatzeko erreferente nagusia izan daiteke horrela. Zoritzarrez, gaur egun gure hondartzetako batek ere ez du bereizgarri hori, gure turismoaren eta merkataritzaren kaltetan. Hala ere, gure hondartzetako batek ere bandera urdina ez izan arren, halakotzejo daitezke haien kalitatagatik eta eskaintzen diren zerbitzuengatik. Gure ustez aipatutako bereizgarria lortzeko beharrezkoak diren izapideak egin behar dira. Gure udalerriaren mesederako izango bailitzateke erabiltzaileek naiz turoperadorek baloratzen duten estatuko naiz nazioarteko aitortza izatean gure hondartzek. Azaldutako guztiagatik, Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak bidezko izapideak egitea bandera urdinaren kalifikazioa lortzeko gure hondartza eta areatzetarako. Bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Nik uste du zuek ezen eukatela hilerik, baina 2022an bandera urdinak genituen, batzuk badakite hori, ezta? Erdi burusoil zeundeten batzuk, baina geneuzkan bai. Eta kalitatearen erakusgarri ziren, hain zuzen ere duela gutxi, argitaratu zenean zein hondartzek zeukaten Bizkaian bandera urdinak bakio eta hori ziren. Eta getxoen ere nahi dugu gure burua horrela ezagutzea. Eta gobernu taldeak bere garaian erabaki zuen bandera urdinak eskatzeari ustea. Eta ulertzen dut utzi egin diozuela eskatzeari. Kontua ez dela eskatu dela eta ez digutela eman. Uste dut ez duzuela eskatu, ez da? Baina guk uste dugu eskatu beharko litzatekela. Izan ere, turistak erakartzen ditu nazionalak zein nazioartekoak. Komentatu zen beste zertifikazio sistema batzuk ere egon alzirela, gure hondartzetan bestelako ziurtagiriren badaukagula esan alizateko autoktona bada ere, baina badirudi bandera urdina dela dirazgarriena batzuentzat. Bestalde, esan dudan bezala, ez dago inolako bereizgarriri gure hondartzentzat, ez hemengoa zein Europa mailakoa. Ez dago gure hondartzei kalitate bereizgarri ematen dien ezer, eta espero dut gobernu taldeak beste urte batzuetan egin duen bezala ze, gurutzontzien kasuan egin bezala ze, rektifikatzea eta beste neurri batzuk hartzea, esate baterako autobusak ere jarri zituzten, ez da, turistak gurutzontzitatik ona etorteko. Eta orain gainera informazio punto bat ere jarri dute, turistek, ona datozenean, jakin alizateko, non lor dezaketen informazioa, eta espero dugu neurri horiek hartu diren bezala ze, datorren urterako, esate baterako, bandera urdina eskatzea. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Dice la moción... Eskerrik asko, alkate Andrea. Mozioan esaten da gero eta bizitari gehiago ditugula. Atzerritarrak. Urrengo mitina gurutzontzien terminalean egin halko duzue, baina kontuz. Atzerritar horei kartera revisatu ondoren, izan ere kartera beteta badatoz, ongitorria dira eta bestela ez. Ikusi zein den nire taldearen errelebantzia, jada 2 mozio ezetzi ditugula. Zuen arrazakeriagatik. Zentzu honetan esan beharra dugu, erabat gaitzesten dugula, zuen ikuspegi turistikoa. Mozio honetan ikusten dena. Gure hondartzentzako ikuspegi turistiko ematen zaie, baina oroar udalerrirako ere. Eta hondartzak ez dira erakargarri turistikoa bakarrik. Espazio naturala dira, guztiok erabilita gozatzeko. Getxostarrek barne, eta ez bakarrik turistek. Era berean, esan behar dugu, Getxoren garapen ekonomikoaren zati handi bat turismoan oinarritzen dela esatea ez dela egia, eta gainera astakeria dela, aberrazioa dela. Ez ditzateke horrela izan beharko.
aquellas zonas, de aquellos municipios que, como dice la Eta mozioan esan bezala esperientzia hori izan duten udalerriek, garapen ekonomikoa turismoan oinarri izan dutenek ez dute etorkizun ona. Horregatik, guztiagatik, uste dugu, mozio hau ez ezagutzan oinarritzen dela, eta ez dutela gure udalerria benetan ezagutzen. Hala, guretzat bandera urdin bat izatea interesgarria litzateke ingurumen kalitateari begira, eta gure plaiak, gure hondartzak merezi duelako izatea, eta ez erreklamu turistikorako bakarrik. Zentzu horretan badaude beste adierazle batzuk, bandera urdina baino hobea direnak, eta azken finean, kudeaketa pribatuko distintiboa direla kontutan hartu behar dugu, bandera urdinena, ISO araua ditugu, bereizgarri gisa bestela. Eta hemen zera adirazi nahi dut. Harrituta nago. Izan ere, informazio bilati duten arren, eta gure hondartzako udalerrie bereizgarri hori dituzten edo ez begiratu dugun arren ez dugu bestelako informaziorik aurkitu, karguan dagoen zinegotziak esan aldigun beste bereizgarririk dugun, baina uste dugu informazio hori eskaintzea publiko egitea oso interesgarria litzatekeela gure udalerrirako, bereizgarri dugun adiraztea alegia. Nola nahi ere, hemen zein da funtsa. Ez da bandera jartzea, logoa jartzea, koloretako pegatina jartzea gure hondartzetan, eta ere gutxiago erreklamu turistikoa izan daitezen. Hemen kontua da gure hondartzak zaindu behar ditugula eta neurriak hartu behar ditugula, bainatzeko urak alik eta garbien egon daitezen. Eta zentzu horretan, esan beharra dugu, ez goazela norabidean, zaritxarrez. Izan ere, Getxon, txalotu egiten dugu gurutzontzi terminal bat jarri izana horrek dakarren kontaminazio guztiarekin. Eta hainbat alditan proposatu dugu azterlan bat egiteko gurutzontzien eragina ezagutzeko, baina ez da egin. Eta ez goaz norabide honean, hain zuzen ere, hain garrantzitsua den hondartza baten ingurua aizkorrirena babesgabe dagoenean. Eta ez goaz norabide honean ez da ere ikusita azken urteotan, hainbat alerta egon direla ur fekalen isuriagatik. Ereaga eta Arrigunaga inguruan. Bestalde, banderak eta ziurtagiria gora bera, herritarren iritzia ere kontutan hartu behar dugu, eta zein iritzi dute, guk esango du genuke guztiok ezagutzen dugula jendearen satirik handienaren iritzia, askok esaten dute, hain zuzen ere, Ereagako urak, eta parte batean Arrigunagakoak ere hobe daitezkela kalitate aldetik. Eta ohikoa dela zaborra edo mantxarraroak ikustea uran flotatzen. Eta esango digute, ez, badaukagu portu bat aurrean. Esaten dute hori, gurutzontziaren inguruan aritzen garen bakotzean. Baina, gurutzontzien eraginaz gain orain terminal bat jarri dugu. Eta demarkazioen arabera kutsatgarriagoa da portu batean baino. Bestalde, esan dugun guztiagatik ez dugu mozioa babestuko, esan dugun bezala, hau guztia lan gehiago egitaren kontua da. Ur garbiagoak eta areatza garbiagoak izateko eta horrela guztiok gehiago gozatzeko espazio natural hauetaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Guztiok dakigu edo nahi dugu gure hondartzek beren kalitatagatik ezagunak izatea eta gure udalerria Euskadi mailan erreferente turistikoa izatea. Bestalde, badakigu bandera urdina oso ezaguna dela eta balorazio turistikorako eragina duela. Hala, bisitariak erakar ditzake eta horrela hobe daiteke gure hondartzen irudia. Hala eta guztiz ere gogoratu behar dugu. Hau ziurtagirietako bat baino ez dela gure hondartzen ebaluaziorako gure udalerrian ISO kalitate ziurtagiriak ere baditugu. Gure hondartzen kudeaketa eta mantenimendua aitortzen dutenak. Eta balorazio publikoa egiteko balio dute eta ez pribatua bandera urdinen kasuan bezala ze. Bandera urdina lortu ahal izateko baldintza batzuk bete behar dira.
ziurrenik alderdi popularrak hori badaki. Hain zuzen ere, baldintzetako bat, espezifikatuta dagoena, da hondartza beste ordutegi batzuetan erabiltzea, eta diskapazitate bisuala duten pertsonentzat ere egokituta izatea. Horrek azken finean kontradikzio batera garamatza. Eta alderdi popularrak askotan defendatu izan duen zerbait da pleno honetan. Alderdi popularrak planteatu du txakurra gure hondartzetan egoteko ordutegia mugatzea, eta proposamen horrek merituak izan ditzaken arren batera ezina da bandera urdina lortzeko eskakizunekin. Ezin dugu alde batetik gure maskotak hondartzan egoteko ordutegia luzatu eta bestetik hori debekatzen duen neurri bat hartu. Gainera, esan beharra dago gure ISO kalitate ziurtagirriek balio estandar altuak baloratzeaz gain, hobeto parekatzen dira egungo beharri izanekin eta bete beharrekin. Konpromisoa da gure hondartzak babestuta eta seguru mantentzea. Eta konpromiso hau erakusteko beste modu batzu daude, gure herritarra konpromisoan jarri gabe horregatik, ez dugu alde bozkatuko, eta erabaki hau koherentzian oinarrituko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Desola jauna. Bai, eskerrik asko. Bueno, mozioan ondo azaltzen da zer bilatzen duten bandera urdinek, turismoa bultzatu edo egonkortu edo handitu. Eta azalpenari aurre egiteko ez ditut nire hitzak erabiliko, ardituen jakitun diren hitzak baizik. Aditu diote, bandera urdina emateko prozesuan oso gutxi aplikatzen direla ingurunaren naturaltasuna eta gehiago daudela bertako erabiltzaile ematen diren zerbitzuei. Ez dugu uste bandera urdinen atzetik ibili behar garenik edozein presoren truke. Bandera urdinak ondo datozkie hondartza turistikoi eta batez ere turismo operadorei, edozein motako turismoa erakartzeko ondo datorkielako. Gure helburua, danon helburua beste bat izan behar da. Ez dugu bilatu behar marka bat, ez dugu bilatu behar enpresa batek ematen digun sigilu bat. Bermatu behar duguna da gure hondartzek benetan behar dutena. Hau da, aipatutako oinarrizko zerbitzuak, aipatutako irisgarritasuna eta ahalik eta ingurumen baldintza hoberenak. Hortan oinarritu behar ditugu gure indarrak. Turismo masiboak ez die gure hondartzei inolako mesederik egiten. Horren adibide, ferria ditugu. Ez dator bat ferri bidezko turismoa eta gure hondartzen daukaten ekosistemaren osasunak. Ez dira bateragarriak inolaz ere eta bandera urdin bat jartzeak arazoa estaliko du. Hori da hartu behar dugun norabidea, justo aurkako hartu behar dugu. Ingurumenari dagokienez, aipatu beharra dago bandera urdinek ezartzen duten araua, baina ezeko uraren kalitateari dagokienez bakarrik hartzen dituela kontuan bakteriak egotea edo hondakin urak egotea. Eta aipatu bezala ez ditu kontuan hartzen itsasoaren ekosistemaren egoerak. Eta orduan, bandera urdinak jarrita edo bandera urdinak ematen baditugu, mezua nahastu egiten da eta jendeak uste du ekosistema ondo egongo dela, bainatzeko aukera daukatelako. Baina hori ez da egoera. Beraz, egin behar duguna da ez bandera urdina bilatu eta beste norabideak bilatu. Hori dela eta saldutako guztiagatik ez dugu mozioa babestuko. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Hainbat arrazorik proposamen honi ezetza ematera garamatza. Lehenengoa, guk ez dugu eskumenik hondartzarako bandera urdinen bereizgarria ebaluatzen diren gai askotan. Izan ere, hondartzak kostalde, portuko agintaritza, Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundiak dira. Gaien artean uraren kalitatea, garbitasuna, mantentze lanak, sorospena eta abar. En segundo lugar, bigarrenik, uste dut argi eta garbi esan dela, bandera urdina daramatzaten hondartzek bete beharreko irizpide honako debeko barne hartzen dute, 18. Ezin da etxeko animaliarik egon hondartzetan, bainatzeko eremuan barne.
Beraz, bandera urdina lortzeko ezinbesteko izango litzateke tokik ordenantza guztietan agertzea, animaliak ezin direla bainu denboraldian hondartzetan egon, baita bainu ordutegitik kanpo ere, eta seinaleak jarri behar dira debeku hori adierazteko. Eta guztio dakigun bezalase, orain dela gutxi ordenantzaren erazkin bat aldatu dugu, Getxoko hondartzetan etxeko animaliak ibili izateko. Hain zuzen ere Alderdi Popularra da neurri horren alde gehien egin duen alderditako bat, eta horregaitik harritu egiten gaitu mozio aurkezteak. Horregaitik guztiagaitik ez dugu mozio hau babestuko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Honez beste 76. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu taldearen mozioa, Getxoko udaleko LGTBI+ plana sortzea. Zeinek, Larrakoetxea, zeure hitza. Bai, egunon. Ekainaren 28 ate joka daukagu. Urtero bezala, sexuanistasunaren aldeko aldarria ozen entzungo da Euskal Herriko kaleetan eta mundu zabalean. Izan ere, askotan kontrakoa zabaltzen den arren, oraindik badago asko borrokatzeko eta aldarrikatzeko. Eraso homofoboak, maitasun lesbikoaren ikusgarritasuna, lumafobia, xerofobia, intersexualitatearen inguruko ezjakintasuna, transpertsonen eskubideen kontrako erasoak, LGTBI+ nagusien ikusgaitasuna, pinkwashing edo gay kapitalismoaren erabilera politiko eta ekonomikoa. Zoritxarrez, Andramariko jaietan gertatutako azken erasoak agerian utzi du LGTBI+ fobia oraindik oso presente dagoela gure gizartean, baita gazteen artean ere. Askotan, Andramarin gertatutakoa bezalako eraso zuzenak izaten dira. Beste batzuetan zeharka pairatzen ditugu. Imaginario kolektiboan sendo ezarrita dauden, baina hala ere, erasoak eta diskriminazioak sortzeari utzi ez dioten portaerei erantzunez. 2021an, Euskadin izandako gorroto gertaeren txostenaren arabera, sexu orientazioarekin eta identitatearekin lotutako delituak izan dira gehien ugaritu direnak gure erkidegoan. 156 gehiago hain zuzen ere. Eta guztira, izandakoen 126,3 izan dira delitu horiek. Horregatik, EH Bilduren ustez, premiazkoa da Getxoko udalak LGTBI+ politiketan parte hartze aktiboagoa izatea. Ez da nahikoa urtean birritan adierazpen bat kaleratzearekin, edota ekimen simboliko bat egitearekin. Beharrezkoak ditugu politika integralak, sentsibilizazio kanpainak, ikastetxeetan, gaztelekuan, kultura arloan, kalean, hedabideetan, urte osoan zehar, eragile ezberdinekin harremanetan. Horrek guztiak eskatzen du udalaren aldetik baliabideak handitzea eta berdintasun zerbitzuaren gainean gainkargarik ez sortzea. Hori dela eta, beharrezkoa ikusten dugu sexuanistasunarekin lotutako zerbitzu bat sortzea Getxon, berdintasun zerbitzuarekin harremanetan egongo dena. Gure inguruan, zerbitzu edo behatoki hauen hainbat adibide topa ditzakegu. Gasteizen, esate baterako, LGTBI fobiaren kontrako behatokia sortu zuten. LGTBI+ pertsonenganako gorrotoaren diskurtsoaren aurka jarduteko. Zoritxarrez, areagotu egin baitira azken urteotan. EH Bildutik uste dugu, Getxok ere baduela biztanleria eta tamaina nahikoa halako zerbitzu bat sortzeko. Zalantzarik gabe, LGTBI+ politikak gure lehentasunen barruan kokatu behar ditugu, eta ez mugatu egutegian 3 datetara. Horregatik guztiagatik, honakoa proposatzen dugu. Lehenengoa, Getxoko udaleko osoko bilkurak gobernu taldeari eskatzen dio abian jar dezala LGTBI+ politikak aurrera eramateko udal zerbitzua. Berdintasun zerbitzuaren baitan egon daitekeena, beharrezkoak diren baliabide pertsonalak bermatuz. Bigarrena, Getxon diagnostiko bat egitea eta jasotzen diren emaitzetatik ekintza plana sortzea. Prozesu horren ondorioz, Getxoko LGTBI+ pertsona eta kolektiboen bizi baldintzak hobetzeko plangintza diseinatzea. Herrian, LGTBI+ kolektibo eta errealitateen inguruko sentsibilizaziorako eta eraldaketarako lanketa egitea,
eta getxoko LGTBI+ pertsonei eta mugimenduei parte hartzeko guneak ahalbidetzea. Defentsara pasatuko zara, aurrera. Apurtxu bat lehenago, puntu batzuk aurrerago, adierazpen instituzional baten berri eman da, gai honi buruzkoa, zehazki, eta hitzez hitz hurrengoa barneratzen zuen bere konpromisoetako puntu batean. Puntualak diren politikak alde batera utzi, eta estrukturalak direnak erdigunean jartzeko unea da. Adierazpen instituzionalak onartzea garrantzitsua da. Urteko egun zehatz bat indartu egiten delako, baina ez dauka inolako zentzurik urte osoan zeharreko lanik egiten ez bada. Ez da nahikoa ere egunaren bueltan egitaragoa antolatzea. Eta horregatik ekarri dugu gaur mozio hau. Bermatu dadin urte osoan zehar LGTBI+ politikak garatzen direla. Mozioan aipatu dugun bezala, erabat ezinbestekoa ikusten dugu getxon LGTBI+ politikak gure lehentasunen artean kokatzea. Azken asteetan gertatu diren gertakariek argi utzi digute beharrezkoa izaten jarraitzen duela. Mozioan, Andra Mariko jaietako erasoa aipatu dugu, baina ez dira kasu isolatuak, eta beharrezkoa da gure bitarteko guztiak erabiltzea sexu aniztasuna aldarrikatzeko eta LGTBI fobiari aurre egiteko. Eta bitarteko guztiak diogunean, benetako politika integralez ari gara. Ez posture orako argazki bat ateratzea, edo urtean bi adierazpen kaleratzea. Konpromiso zehatzak behar ditugu, inbertsio publikoa, herri mugimenduarekin elkarlana. Eta hori da, hain zuzen ere, gaur proposatzen duguna. Getxoko udalak LGTBI+ politiken aldeko arloa sortzea. Askotan proposatu dugu hemen sexu aniztasuna aldarrikatzeko ekimen gehiago antolatzea urtean zehar. Eta argi daukagu udalak horretarako baliabide tekniko eta ekonomiko gehiago jarri behar dituela. Beste herri batzuetan abiatu dituzten LGTBI+ lanketak berdintasun arloaren barruan integratu dituzte. Guk ere hori proposatzen dugu aukera bezala, baina horretarako ezinbestean berdintasun arloa indartu beharko litzateke. Aurrekontuetan ematen zaion diru partida handituz, langile gehiago kontratatu ahal izateko, eta arlo honek daukan lan guztia aurrera eraman ahal izateko. Urte osoan zehar, sexu aniztasuna bultzatzeko plan estrategikoak gauzatu behar dira. LGTBI fobiari aurre egiteko plana, herriko egoeraren diagnostikoa, sentsibilizazio kanpainak eta bar. Badaude ereduak, badaude herriak apustua egin dutenak lanketa hauek martxan jartzeko, Errenteria, Gasteiz, Donosti, 2019an, adibide batzuk ematearren, Errenteriako udalak LGTBI+ pertsonen diagnostikoa egin zuen, eta han jaso ziren emaitzetatik, proposatu ziren ekintzetatik abiatuta, 2021an ekintza plana osatzeko prozesu bat martxan jarri zuten. Prozesu horren ondorioz, Errenteriako LGTBI+ pertsonen bizi baldintzak hobetzeko ekintza plana onartu zen 2022an. Ekintza plana epe labur, ertain eta luzerako 40 neurri baino gehiagoz osatuta dago. Gasteizen 2019an LGTBI+ fobiaren aurkako tokiko behatokia martxan jartzeko, Lumagorri eta Gasteizko udaletxearen arteko hitzarmena sinatu zen. Geroztik protokoloak eratzen, berritzen eta baliabide berriak sortzen ibili dira. Donostin 2023an LGTBI+ pertsonen bizi diren errealitatearen inguruko txostena egin zuten. 2021 eta 2022 urtean, hirian erregistratu ziren LGTBI+ fobiaren goraberak lehenengo aldiz jasotzen dituen txostena hain zuzen ere. Hauek dira adibideetako batzuk, segurendik beste batzuk egongo dira. Guk proposatzen duguna da, hauek hasitako ibilbide honi jarraipena ematea, getxo ere atxikitzea, konpromiso sendoak hartzea arlo honetan, ez mugatzea bakarrik urtean behin adierazpen instituzionalak sinatzera, eta behintzat sinatzen diren adierazpen horietan hartzen diren konpromisoak bete daitezela. Horregatik amaitzeko eskatzen dugun lehen azterlan hau, proposatzen duguna, tresna oso baliagarria izan daiteke LGTBI+ politiketan beste eragile eta kolektibo batzuekin batera aurrera egin ahal izateko. Eta baita aniztasunarekin bizi eta berazten den gizarte bati ekarpen bat egiteko ere. Gorroto diskurtsorik gabe, eta pertsona guztiok daukagun sexu identitatea edo orientazioa daukagula, aske eta beldurri gabe bizi ahal izateko. Eta horregatik guztiagatik, mozioa babesteko eskatuko genizueke.
Eskerrik asko. Benítez jauna. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Como he dicho anteriormente, Lehen esan dudan bezala, erakunde adierazpenaren kontu ematean, nire taldetik beti esan dugu ez duela bali horrelako adierazpenik egiteak, baldin eta bertan ez badira jasotzen konpromisoak gero egikarituko direnak. Eta horiei ez basaiez egimendua egiten. Funtzean, hobetu alizateko politika publikoetan, kolektibo honen eskubideak erdigunean jarriko dituena, baita pertsona guztien eskubideak ere. Zentratzen bagara kolektiboak jasandako erasoetan, eta azken finean eraso horiek eraso matxistak dira, ere bai. Eta horretan zentratzen bagara, haren nabariagoa da beharrezkoa dela mekanismoak aktibatzea. Lagungarriak izango direnak aztertzeko zer gertatzen ari den. Konponbide bideragarriak eskaintzeko, baita bideragarriak ere, eta guk uste dugu hori dela zuzen ere hemen falta zaiguna, eta getxon ez daukaguna horregatik, aurreko legegintzaldian 2021ko ekaineko osoko bilkuran hain zuzen proposatu genuen organismo bat sortzea, LGTBIQ+ behatokia izenekoa, aztertuko zuenak kolektiboaren egoera gure udalerrian, horrek egingo zuen azterketa bat erasoen inguruan eta harreman zuzena izango zuen kolektiboekin, eta horrek guztiak diagnostiko bat eragingo zuen, argi utziko zuena zeintzuk diren gure udalerriko gabeziak, eta ikusteko zeintzuk diren jorratu beharreko gauzarik garrantzitsuenak. Horregatik, hain zuzen ere, proposamenaren alde egingo dugu, noski. Izan ere, uste dugu bat datorrela aipatutako aurreko legegintzaldeko proposamenarekin. Eta esan nahi dut, uste dugula, beharrezkoa dela gehiago zentratzea udal honetan egitateetan, eta ez garela geratu behar hitzetan eta adierazpenetan. Baldin eta horiek ez badute konpromiso zehatzik jasotzen, eta gainera, zorionez, ez da beharrezkoa ezer asmatzea. Aipatuko ditut hurbileko leku batzuk, baina badaude beste behatoki batzuk eta antzeko zerbitzuak, antzekoak direnak inguruko lekuetan inspirazio iturri izan daitezkenak gure udalerriarentzat. Mila esker, señora Díaz. Kasko, alkate anderea. Bueno, este debate creo que efectivamente. Bai, eztabaida hau aurretik izan dugu, baina ematen du ez dela ulertu nahi, zer egiten den edo agian ez da aitortu nahi. LGTBI politikak zeharka lantzen dira, erakunde osoan lantzen dira. Eta udaletik martxan jartzen ditugu egiturazko politikak eta argi dago egiturazkoak direla eta ez direla adierazpenak. Eraldatzeko dira eta mugatzen dira hezkuntza formalera. Eta horregatik hain zuzen ere zentro guztietan egoten gara urtero. Programazio garrantzitsua dugu. Eta hori ematen da gela guztietan. Ikasmaila zehatz batzuetan. Eta hori egiten da hezitzaileen bitartez eta espezializatutako psikologoen bidez. Hala, hezkuntza afektibo-sexualeko ikastaroak dira eta indarkeria prebenitzeko ikastaroak dira. Eta kalitatezko programak dira. Ziurtatuta daude eta hori onartu digute udaraz gaindiko beste erakunde batzuek. Gainera, informazio sexualeko bulego bat daukagu. Herritar guztiei irekitakoa eta sentsibilizazio kanpainak egiten ditugu. Egutegian markatutako LGTBIQ egunetan eta informazio ekintzak egiten ditugu eta divulgazio hitzaldiak antolatzen ditugu urte osoan zehar. Hori, berdintasunetik baina gazteriatik ere bai, garatzen dira jarduerak adibidez zinegoakekin eta jarduerak eta prestakuntza eskaintzen dira urte osoan gaztelekuetan eta bere gaztentzako programazioaren baitan. Horrez gain badakigu jarduerak programatzen direla kultura sailetik. Beraz, proposamenak egiten dituzue zuen proposamenean edo zuen mozeoan eta horiek egiten dira da. Beraz, berriro ere esaten duzu egin behar direla eta soilik mugatzen garela adierazpenetara eta zuek ondo dakizue hori ez dela egia. Ez gaude ados planteamenduarekin eta askotan esan dugu. Ez gaude ados udal behatokia sortzearekin eta ez gaude ados ez hemen ez beste entitate batzuetan izan ere. Uste dute lan organoa behatoki batentzat Euskadi mailakoa dela, uste da autonomia erkidegoan lan egin behar dela maila horretan. Ez dugu alde nabarmenik dagoenik getxon edo inguruko udalerrietan. Eta guk uste dugu ez dela atomizatu behar esparrua, ez hori, guk uste dugu ikuspegi autonomikoa izan behar dela, hau da, autonomia erkidegokoa. Eta
Ziurazki, baliabidei dagokienez, ez dago baliabide gehiagorik nahi ez duen zinegotzirik, bai, langilei dagokienez, bai, ekonomikoki, politika gehiago egin ahal izateko, hori hala da, eta zuek zer esaten duzue? Proposatzen duzue planak eta diagnostikoak egitea. Beno, guk egitura bat badaukagu eta gure helburua da inbertitzen jarraitzea zuzenean ekiteko hezkuntza mailan eta eraldaketan. Hain zuzen ere, eraldaketa bultzatzeko une honetan ez gara lehen estenari ekintza plan espezifikoa eta bai, zertatzen ditugu neurriak, 5. berdintasun planean egin izan dugun bezala orain arte. Eta beno, hori da, esandakoagatik, mozioa ez delako, edo ez datorlako bat errealitatearekin eta zuen proposamenak egiten ditugulako da, abstenituko gara, besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Bai, zeinek González del Valle. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Alderdi Popularra ados dago lana egin behar dugula eta egunero lan egin behar dugula. Gai honetan uste dugu LGTBI plus plana egitea gure eskumenetatik harago doala. Ez du balio zertarako plana sortzeak baldin eta hurbileko udalerrietan ez badute egiten, denoi eragiten digu, eta horregatik hain zuzen ere, aldundiak edo Eusko Jaurlaritzak egin behar dute, eta erakunde horiek hain zuzen ere jarri behar dituzte bitartekoak, eta udalerriei eman behar dizkigute baliabideak horretarako. Esaten da, getzok tamaina nahikoa duela horrelako zerbitzuak sortzeko. Ondo da, nik nabarmendu nahi du herritar gutxiagorekin LGTBI fobia kasuak gehiago direla, maizago gertatzen direla. Hala, herri txikietako pertsona askok pairatu dituzte estigmatizazio egitateak eta behartuta egon dira askotan bizilekua aldatzera. Bere identitatea atzean utziz. Adibide bat ematen ari naiz, ikusteko nola tratatzen den gai hau, udalaz gaindikoa dena. Izan ere, gai hau udalaz gaindiko gaitza tratatu behar da, eta horregatik hain zuzen ere, abstenituko gara mozio honen aurrean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, hitza? Ez? Bai? Larrakoetxe Andrea? Ados egon gaitezke edo ez lehentasunetan kokatzearekin, baina zentzugabekoa dela ez nuke esango eskatzen duguna. Beste herri batzuk abiatu dira, euren herriaren gaineko diagnostiko bat egitetik, hortik abiatutako ekintza plan bat sortzeko. Guk hemen ez daukagu diagnostiko bat. Ez daukagu identifikatuta ze violentzia mota eman diren, zenbat, zein agitartean, nork eginak, nork jasoak, diagnostiko batek jaso ditzaken hainbat kontu ez. Guk ekintza planak getx hori egokituta abiatu nahi ditugu. Egia da, herrien artean ezaugarri komunak konpartitzen ditugula. Baina guk nahi duguna da, getxotik, getx hori begirako ekintza plan bat, politikak diseinatzea. Eta horretarako uste dugu ezinbestean diagnostiko batetik abiatu beharko ginatekeela. Eta askotan ez da lehenengo aldia aipatzen dena, denoi gustatuko litzaigukeela baliabide gehiago edukitzea, inbertsio gehiago egitea, hori posible da, urtero adosten edo onartzen dira aurrekontuak. 16 udaltzain berri adostu badituzue, zergatik ez borrokatu inbertsio publikoak egiteko zentzu horretan. Hor ere badago aukera negoziatzeko, guk urtero proposatzen dugu. Hau ere, beste behin ere, borondate kontua da. Orduan, aitzakiak donolakoak izan daitezke, baina ez dezagun desbideratu arreta. Díaz Andrea. Sí, yo creo que es importante. Bai, nik uste dut garrantzitua dela esatea,
gobernuaren lana garrantzitsua dela eta oposiziona ere bai, eta bere bete beharra da gobernu taldearen politikak fiskalizatzea, noski, eta fiskalizatzeko garrantzitsua da jakitea zer egiten den. Ez bada ezagutzen zer egiten den eta zeintzuk diren ematen diren zerbitzuak, mozioan esaten dena ikusita, gaizki, ez delako ondo egiten oposizioko lana, baina ezagutzen badira eta ukatzen badira, eta etengabe esaten bada gobernu taldeak ez duela hori egiten, are okerrago. Gezurra esaten delako, eta gezurra esaten denean aitzakia jarri ditugula, guri esaigu gaizki iruditzen proposamena, esaigu gaizki iruditzen plan bat egitea edo diagnostiko bat egitea. Hori ohikoa da administrazioan politikak egitearen baitan, baina esan dugu lehentasunen ardatz bat dugula eta momentu honetan inbertsioa zentratuko dugula zerbitzuan hezkuntza jarduerak egiteko, horiek direlako eraldatzaileak, eta haitzuzen ere hori da zuek eskatzen diguzuena. Mi esker. Beste norbaitek? Ez? Beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak, ez daude. Abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eguren Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Brevemente para... Labur. Azaltzeko gure bozka. EJPNV-ren bozka azalduko dut. Kasu honetan, abstenitu gara. Izan ere, azaldu den bezala, zinegotzi delegatu arduradunak esan duen bezala, guk uste dugu honako hau egia da, plan espezifiko bat egin daitekeela, LGTBI+ekin lotutako politikak egiteko, horiek ere jaso daitezkela eta sustatu daitezkela berdintasun planaren pean. Eta hori egin izan da orain arte. Plan zehatzik ez egotea ez da oztopo bat edo ez da aitzakia programa hauek ez egiteko. Hau da, egiten dira. Era berean, gaur egun, ez dugu uste beharrezkoa denik udal zerbitzu bat sortzea beste udal zerbitzu baten baitan mozioan eskatzen den bezala. Uste dugu, gaur egun, existitzen den zerbitzutik ezar daitezkela aipatutako politikak. Eta edonola ere jarraituko dugu politikak sustatzen pertsonen inguruan, LGTBI+ pertsonen inguruan edo oraintxe bertan egin izan dugun bezala, beste pertsona batzuen inguruan, eta adierazpenetatik harago joango gara egin izan dugun bezala. Mila esker. Beraz, honez beste, 77. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu udal taldearen mozioa pisu turistikoen edaketa gelditzea. Zeine? Bai, pisu turistikoen... Zeine, Rodríguez jauna? Bai, nire. Bale, zeure atxanda. Pisu turistikoen eragina denena hotan dago. Hoien edaketak arazoak sortzen ditu herrietan. Etxe bizitzaren arazoa larria ogotu egiten dute pisu turistikoek. Alokairuko pisuen kopurua gutxitzen dutelako. Bestalde, hirigune historikoetan gentrifikazio prozesua areagotzen da eta hauek euren izaera galtzen dute. Eta are larriagoa dena, bertoko biztanleek alde egin behar dute prezioak igotzen direlako. Esan bezala, biztanle autoktonoen galera nabarmena da. Eta hori espazio fisikoa eraldatzearen ondorioa da. Izan ere, etxe bizitzetan egindako inbertsioek turismora bideratutako apartamentuak sortzeko, garestitu ditu zeharo etxe bizitzen alokairua zein erosketa. Hirigunea merkantilizatzeko prozesua areagotzen da pisu turistikoen eraginez. Europako hainbat lekutan ikusi duguna dagoeneko gurean dugu. Portuzarrean pisu turistikoen eraketak eragina nabarmenak ditugu eta horrelako egoerak ez baditugu gelditzen ondorioak are larriagoak izango dira. Administrazio publiko eta pribatuen konplizitateaz elikatutako itxulerari gabeko turistifikazio bidean gaude. Horren eredu argia Portuzarreko etxetsua. Udal gobernuak eraikin historikoa bereganatzeko aukera zuen eta zuen egin. Eta gaur egun udaletxea izan zen eraikina piso turistikoa da. Tamalez, getxo ez da turistifikazioak eragindako kalteaz aparte geratu. Duela gutxi argitaratutako txosten batek esaten zuen getxok goi-mailako postuetan zegoela piso turistikoen kopuruari dagokionez. Dagoeneko berandu gabiltza. Eta ezin dugu arazoa larritzen uzten eskumen kontu batengatik. Hala ere, aintzat hartuta gaur egun indarrean dagoen prozedura, udalak baditu neurriak martxan jartzeko aukera. Horregatik guztiagatik, hurrengoa eskatzen diogu getxoko osoko bilkurari.
Piso turistiko berrien lizentziak aitortzeko Eusko Jaurlaritzak udalari eskatu behar dizkion txosten guztiak ezezkoak egin ditzala udal gobernuak. Piso turistiko guztien egoeraren azterketa egin dezala udalak, udal ordenantzak betetzen dituzten ala ez jakiteko. Legez kanpoko pisu turistikoak zabaltzen direnean eta udala horren jakitun denean, bere bitarteko guztia jar ditzala legezkoak diren neurriak hartzeko eta piso turistikoa ixteko. Eusko Jaurlaritzaren baimena ez duten piso turistiko guztien salaketa jar dezala udalak dagokion tokian. Udalak etxe komunitate guztiei gutuna bidali diezaiela azalduz, euren komunitatean pisu turistikoak ekiditu nahi badituzte, komunitatearen estatutuak aldatu daitezkeela. Horretarako, udalak aholkularitza zerbitzu antolatuko du tokiko finka administratzaileekin elkarlanean. Ahal den neurrian, udalak Eusko Jaurlaritzarekin kudeaketa mandatua edo antzeko hitzarmena sinatu dezala udalak ikuskaritza egin ahal izateko. Piso turistikoen eraketa gelditzeko berezku dauden neurri guztiak har ditzala gobernu taldeak. Defentsara. Bai. Bueno, gogoratzen bagara 2008 urtean, hau da duela 3 urte, udal osoko bilkura honek onartu zuen ja pisu turistikoa kontrolatzeko mozio bat, baina mozio horren ondorioak ez dira inondik inora ikusten ere. Ez da lehenengo aldia pisu turistikoen inguruan hitz egiten duguna, eta segurazko ez da izango lehenengo aldia aitzaki berak entzuten ditugula, baina egoera larritzen doa, eta hemen ez du inork ezer egiten. Askotan entzun dugu, apo berria datorrenean, hor como el santo grial, kontua da noiz etorriko den apo berria, eta apo berria datorren bitartean ze gertatuko da gure herriarekin. Hori da bakoitzak bere buruari egin beharko liokeen galdera. Eta noraino eskumen edo erakunden arteko eskumen lizkar horrek kalte eragiten dio getxori eta getxostarroi. Esan zaigu, eta hala omen da, 2022ko urriaren 19 aurrera, hau da apoaren lehen onarpena onartu zenetik, pisu turistikoak debekatuta daude. Portuzarrean ez dagoela inolako zalantzarik. Ezin dira pisu turistiko berriak ireki. Arez geroztik Portuzarrean behintzat, lizentzia egun horretatik aurrera eskatu zirenean. Ba, ireki dira. Eta zein izan da udalak eman dion erantzuna? Ninguna. Las personas afectadas por los pisos turísticos... Pisu turistikoek eragindako pertsonak daude, pertsona batzuk arriskuan daude, eta pertsona batzuek jakin izan dute, alokairua utzi beharko dutela, errentagarriagoa delako pisu turistikoa izatea. Eta ematen du udalteknikari batzuek arrazoia ematen dietela eta salatzeko eskatzen dietela batzuek salaketa jarri nahi izan dute udaltzaingoan eta udaltzainek ez dute jaso nahi izan salaketa hori. Beraz, zer egin behar da pisu turistikoekin, hori da galdera. Claro, hemen denek esaten duzue, eskumena Eusko Jaurlaritzarena da. Bale, ados, bai, Eusko Jaurlaritzarena da. Eta Eusko Jaurlaritzak ohar bat argitaratu egin zuen berriki, orain dela gutxi eta bilatzen ari naiz, eta horrek esaten zuen honako hau, Javier Hurtadok esaten zuen, erraztu behar zela komunikazioa eta lankidetza erakundeen artean. Eta udalek bere udal autonomia erabili behar zutela, baita pisu turistikoak debekatzeko ere, baina hemen ez da ezer egiten. Hemen besterik gabe pisu turistikoak irekitzen dira, eta esaten diguzue, lizentziak gobernuak ematen ditu, Eusko Jaurlaritzak. Eta Eusko Jaurlaritzak lizentziak ematean, bete beharra du prozedurakala esartzen duelako, txostena eskatzeko udalari, eta galdera da. Zer erantzuten du udalak txosten horietan? Edo galdera da, Eusko Jaurlaritzak ez badu txostenik eskatzen, zer egiten du udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzeko legeria betetzeko eta txostenak eskatzeko? Hori da urratzetako bat, baina pentsa dezakegu osoko bilkuraren erabaki batek geldiarazten baditu lizentziak eta debekatzen baditu pisu turistikoak, zerbait egin ahalko dute udal zerbitzuek,
Udaltzainek edo dagokionak osoko bilkuraren erabaki betearazleak betetzeko, bestela ez dute zertarako balio. Inork ez baitu betetzen ez dute zertarako balio, eta ez da oso zaila jakitea zenbat diren ilegalak. Erregistratutakoen eta iragartzen direnen arteko aldea brutala da. Eta hori denek ikus dezakegu. Teknikari batek, goiz batean edo bi goizetan egin dezake ikuskapen hori. Gero ikuskapen egiten da eta ikusten dugu zer egiten den. Baina esaten diguzu ez dagoela eskumenik, edo Eusko Jaurlaritzak ez duela egiten, eta Eusko Jaurlaritzak esaten du udalek ez dutela egiten, eta azkenean ez da ezer konpontzen, eta pisu turistikoak biderkatzen dira, perretxikoak bezala, beraz zer egingo du udal honek. Eta mozioan eskatzen ditugu zenbait kontu. Hala, eskatzen dugu enkomienda bat egiteko udalak ikuskapenak egin ahal izateko pisu turistiko, eta baina horrez gain eskatzen dugu udalak zerbait egitea, egin dezakeena eta eskumenen menpe ez dagoena. Jabeen erkidegoi helarazteko eskatzen diogu udalari. Batzuek bere estatutuak alda ditzakete debekatzeko pisu turistikoak irekitzea, eta hori udalak egin dezake. Hau ez dago eskumenen menpe, ez dago eskumenei lotuta. Beraz, laburbilduz, eskatzen dugu udalak zerbait egiteko. Ezin gara sofa batean jesarri, edo besaulki batean jesarri, esanez eskumenak ez dago eskiola udalari. Eta bien bitartean, pisu turistikoek kanporatzea auzokideak bere etxe bizitzetatik. Mila esker. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Ondo da. Zoritxarrez, beste gauza askorekin bezala, udal honetan, berandu gabiltza pisu turistikoen edapena geldiarazteko. Getxon arazo bat dugu, etxe bizitzarako sarbidean, eta hori ez da berria, eta ez da ez ezaguna inorentzat gainera. Pisu turistikoek eragiten dute alokairuen presioan, eta horren bestez horiek eragiten dute pairatzen dugun honetan. Askotan, jendea kanporatzen da, edo jendea joan behar da beste herri batzuetara etxe bizitza bat lortzeko, eta hori ere denok ezagutzen dugu, eta ez da berria, eta errealitate hori askotan esan dugun bezala, ez da kudeatzen ari, hau da, ez da hartatzen errealitate hori, ez zaio jaramonik egiten. Bide batez, pisu turistikoen errealitatea ez da esklusiboa Getxon, pairatzen ari dira udalerri askotan Euskadin, eta inguruko beste leku batzuetan ere bai. Arazo hau ez da isolatua eta ez da berria Getxon, noski. Eta ez dugu tratatu behar lehenengo aldiz, eta modu isolatuan, ez hori zen. Garrantzitsua da horrez gain jakitea zer gertatzen ari den gure udalerrian. Kontuan hartuta eta aintzat hartuz herritarren kesak. Izan ere, horietako batzuek zuzenean pairatzen dute zer den pisu turistiko bat edukitzea bere erkidegoan, edo zenbait pisu turistiko edukitzea bere auzoan. Beraz, kasu honetan, galdera da zergatik ez diren baliabideak jartzen pisu turistikoen edapenari aurre egiteko eta zehazki ilegalen aurka egiteko. Zerk eragozten du udalak baliabideak jartzea honen aurrean zerbait egiteko, hori da galdera. Batzordean azaldu zen, esan bezala, bai, arazo bat dagoela eskumenekin, Eusko Jaurlaritzak duela arazoa, baimena ematen duelako, horretizko jakinarazpena egiten duelako, eta ataskatuta dagoelako zaila, hemen bi kontu daude. Gogorarazi behar dizkizuegu kontu hori, lehenik eta behin, zuek zarete Eusko Jaurlaritzan zaudetenak, eta Eusko Jaurlaritzak kudeatzen duzuenok. Beraz, ere egiten duzue orokortutako arazoni aurre egiteko, ba, ikusita Eusko Jaurlaritzaren arazoa zein den, Eusko Jaurlaritzan bertan ez dute zer egiten honen aurrean, eta horrez gain, hauze erabiltzen dute aitzakia bezala. Ez zer ez egiteko. Apoa onartu arte. Baliabiderik ematen ez zaizkio udalari honen aurka egiteko, ez da konponduko, ez da kasu honetan. Eta bai, nik gogorarazi nahi dut honako hau. Tokiko 6 udaltzain plaza daude eta bai, garrantzitsua da jarduera udalerri honetan eta erabil genezake horrela lan hori ikuskapena egin lezakete haiek pisu turistiko hauetan. Argi dago, pisu horietako asko ilegalak direla. Eta bien bitartean,
Ikusten dugu, Sopela bezalako edo Plentzia bezalako inguruko herri batzuetan neurriak hartzen dituztela honen inguruan. Eta neurriak hartzen dituztela nahiz eta txikiak diren. Adibidez, aplikatzen ari da, OHZ handiagoa, eta hori guztia egin da talde politiko guztien babesarekin. Udaltalde guztiek babestu dute, beraz, nik uste dut sentimendua partekatua dela. Ezin dugu, baimendu edo ezin dugu utzi arazoa soilik konpondadin, ez delako horrela konponduko. Okerrera egingo duelako besterik gabe, esperientziek erakusten diguten bezala, estatuko beste leku batzuetan ikusten dugu, horrek ez duela funtzionatuko. Martxan jarri behar dira neurri guztiak, beharrezkoak diren guztiak, hori geldiarazteko. Eta batez ere neurriak jarri behar dira baldin eta lotuta badaude kontrolarekin, ilegalak direnen kontrolarekin. Eta ezin dugu bide honetatik jarraitu. Orain, bakoitzak nahi duena egiten du, ondori hori gabe, eta lege ondoriorik gabe, batez ere horregatik, guk mozioaren alde bozkatuko dugu, eta uste dugu kezka nabaria dela. Oso kezkatuta gaude egoera honekin, eta hasieran esan dudan bezala, beno? Portu Zaharreko herritarrek ohartarazi digute, hori da lehenbiziko gunea, zeinean arazoa larria den, eta handiagoa den. Eta babestuko dugu, eta azkenik bukatzeko esan nahi dut, babestuko dugula mozioa talde bozkatuko dugula, proposatzen duten guztia egin daitekelako udaletik. Eskumenen aitzakia gora bera, aipatutako guztia egin daiteke hemendik, beraz, kontua borondate politikoarekin lotutakoa da, baliabideak bideratu behar dira, bai materialak, bai giza baliabideak helburu hori lortzeko eta hasieran esan bezala, berandu gabiltzaia da, gai honekin. Díaz Andrea. Asko, Egia da, bizileku turistikoak gero eta gehiago direla, Europan, Espainian, Euskadira ere iritsi da fenomeno hori. Oso ehuneko basuagoan bada ere. Euskadin etxe bizitza guztien artetik, ehuneko 0,48 dira turistikoak, eta ehuneko 0,13 estatu mailan. Getxoren kasuan, gora egin du lizentzia kopuruak, baina 189 lizentzia eman dira eta etxe bizitza parkea 30.000 ingurukoa da. En comparación con el Estado. Estatuarekin eta oroar konparatuta Europarekin ez da ezer egia da bai, hala ere, fenomeno hau getxora iritsi dela, kezkatzen gaituela, argi dagoen bezalase, baina, beste interes batzuk ere zilegi dira eta hori kontutan hartu behar da. Etxe bizitza bat izatea ezinbestekoa da guztiok dakigun bezala, ezinbestekoa da bizi proiektu bat izateko edo norentzat, eta oinarrizko eskubidea gauzatu ahal izateko ere bai. Zalantzarik gabe, hori da babestu barreko ondasun nagusia da. Bozeramailearen batek esan izan du eta uste hau garrantzitsua dela, instituzioen arteko lankidetza gauzatu behar dugula, guztiok garelako eskudunak Europarrak barne, zentzu honetan. Baina administrazio guztiok ezin ditu, horrek ez esan nahi eskumenak izateak bat denak eskumen berdina dituguni, bakoitzak bereak ditu. Gure lana izan behar da, tresna eraginkorrak ematea etxe bizitzarako sarbidea bermatzeko herritar guztiei. Argi dagoenez, eremu tentzionatuetan ere asko hartu beharko dugu eta gurean bereziki helburu hori bete behar dugu. Izan ere, gure udalerrian etxe bizitza oso garesti dago eta horrek kanpoan uzten ditu hainbat pertsona. Esaten da ez dela ezer egin, Espainiako gobernutik egin izan da, bai. Otsailean onetsi dira neurriak eta Eusko Jaurlaritzaren turismo sailetik eskatu da leihatila bakarra azkar sortzeko duela, egun batzuk. Ospatu da konferentzia sektorial bat eta gai hau landu izan da. Eta Espainiako zein Euskadiko administrazioek esan dute oso garrantzitsua dela Europa mailako erregelamendu hori martxan jartzea. Ezinbestekoa izango baita etxe bizitza klandestinoa kontrolatzeko, izan ere behartu egingo ditu plataforma guztiak informazioa trukatzera. Euskadin jada lan hori eginda geneukan, badaukagu erregistro bat hau bezalako etxe bizitzetarako 2019tik. Eta beraz, Europako erregelamendua aplikatzea errazagoa izango da gure kasuan, eta azkarrago egingo dugu jada egina geneukalako lan hori. Eta zer gehiago, etxe bizitza hauek araututa daude, kontrolatuta daude,
2016az geroztik. Gainera lankidetza protokolo bat itxi dugu udalekin eta dekretu bat egin dugu erabilera turistiko duten etxabizitzak eta gelak arautzeko. Talde ikuskatzailean 10 pertsona gehiago kontratatu dira, informazio eta inspekzio kanpainak egin izan dira, azkena duela orain gutxi, eta pasaden urteko martxoan Eusko Jaurlaritzak, hobeto esanda Legebiltzarrak ekimen bat onetsi zuen, udal guztietarako oinarri batzuk izateko, baina udal eskumenari dagokionez ere esan udalek argi dagoen bezala gure autonomia daukagu, gure eskumenak ditugu, eta tresnak erabili ditzakegu, hau bezalako etxe bizitzak mugatzeko. Baina Getxon udal gobernuan proposatu izan da erregulaziorako neurri eraginkor bat edo beste, apoa tartean, ez da falazia bat, izapidetze bidean dagoelako, eta honetzia izateko zain dagoelako lehenengo onespenaren zain zuzen ere. Ez dugu mozioa babestuko helburuarekin bat gatozelako, baina ez proposatutako helburuekin azken finean ez direlako udal eskumena. Beste norbaitek, Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon berriro ere. Bilduk mozio berri bat aurkeztu digu etxe bizitza turistikoen zabalkundea geldiarazteko. Mozioaren testua irakurrita eta interbentzioa bera ikusita badirudi milaka edo 10.000 pisu turistiko daudela. Momentu honetan, hain zuzen ere, 10 etxe bizitza turistiko bihurtu dira, berehala, baina gero ondorio batzuk ateratzen dira eta gure taldea ez dago ados hoiekin. Bilduk esan du pisu turistikoak alokairurako egon daitezken pisu kopurua murrizten duela. Baina diputatuen kongresuan onetsi izan zen legez eta Bilduren babesarekin bermatu zen legez, beste gauza batzuk dira alokairurako etxe bizitza kopura murrizten ari direnak. Hain zuzen ere, 15% jaitsi dira alokairurako etxe bizitzak, eta gora egin du hoien prezioak. Bestalde, 43% egin dute gora, gelen alokairuek. Guzti hau esan genuen hainbat instituzioetatik, Getxoko udaletik barne, esan genuen gertatuko zela. Eta hemen bai gatoz bat Bilduk esandako gauza batekin. Esan dutenez, Europako parte desberdinetan ikusi duguna hemen ere badaukagu orain. Mugak limitatu behar ditugu eremu tentsionatuetan. Horrela jarri da hala ere, horrela gertatu da gertatutakoa. Lehen pisu bat alkila genezaken, eta orain gela bat bakarrik. Baina horrek esan nahi du legeak ez duela funtzionatzen. Ezin da ukatu etxe bizitza turistiko kopurua gora egin duela. Getxon, baina Bizkaiko beste toki batzuetan baita ere. Hori bai, argitu behar dugu, Getxon portzentaia altuenetarikoa bada ere, hemen dagoelako biztanleri handiena. Getxon ez gara iristen inondik inola ere Bermeoren zifretara. Bermeon hain zuzen ere Bildu da gobernuan. Eta, bertan, Getxon baino pisu turistiko gehiago dituzte, etxe bizitza parkea askoz ere murritzagoa den arren. Baina, Sopelanarekin ere konpara gaitezke. Hain zuzen ere lehen aipatu izan dugu, ez da? Sopelanan ere Bildu dago gobernuan. Eta gure etxe bizitza kopuraren erdia dute, baina haien etxe bizitza parkea gurea baino 6 aldiz handiagoa da. Beraz, Sopelanan portzentajea askoz handiagoa da gurea baino. Eta alderdi sozialistaren ordezkariak esan bezala Getxon 300 pisu turistiko inguru egon daitezke. Eta hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzak erregistratutako zifrak ematen ari naiz. Bildu gero BNB da guztiak aipatuko ditu, baina 300 dira gutxi gora bera. Eta 300 hoien kasuan kontutan hartun da Getxon 33.000 etxe bizitza baino gehiago daudela, ez gara 1% ere iristen. Beraz, esatea hau munduaren amaiera dela, 1% baino gutxiagatik, esageratu samarra da. Ulertzen dugu pisu turistikoak arautu behar direla. Eta ondo iruditzen zaigu, etorkizuneko aporen araudian barne hartzea. Baina hori bai,
araudi hori eraginkorra izateko, gutxi gora bera aurkezturen 2000 alegazio erantzun beharko zaie. Denbora igaro da, ez dakigu ezer, gero udal gobernuak esango digu, lanean ari direla, horretan ari direla, gero eta gehiagotan esaten dute eta, baina eskatzen diegu mesedez arinago jarduteko. Ulertzen dugu egokia izan daitekela analizi bat egitea, pisu turistikoen inguruan ikusteko udal ordenantza betetzen diren ala ez. Baina, turismofobia ez da bidea, eta hori nabaritzen da mozioan. Guztiz kontrakoa. Udal gobernuak ez dauka plan handinairik, edo ez nahikorik behintzat, turismo gehiago erakartzeko na. Eta, EH Bildu proposatzen duen lehenengo puntuan zalantzak sortzen zaizkigu. Ez dakigu legezkoa den, legala den. Txosten guztiak 33. artikuloren aplikazioen arabera igortzea ez dugu oso arrazionala. Ikusten ulertzen dugu, arazo bat dagoela, baina ez da arazo nagusia. Arazo egon daiteke Algortako portuzarreko eremu batzuetan, hori ezin dugu ekidin. Ya, última frase. Y por todo... Azkenengo esaldi, esandako guztiagatik guk mozioaren kontra bozkatuko dugu. González jauna. Egunon. Bueno, azkena hitz egitearen gauzari txarrena da argumentu guztiak eman direla ja da. Bueno, el cambio de uso de viviendas de uso residencial estable a un uso de alojamiento turístico. Bueno, Está generando cierta inquietud etxe bizitzen kalifikazio aldatzeak eska sortzen du biztanleen artean batez, ere VT plakak portaletan ikusi dituzten pertsonentzat. la posibilidad de limitar las VTs en sus comunidades. Ondo dakigu VTak komunitateetan muga daitezkela, baina aldi berean aho batez hartu beharreko akordioa da eta ez gehiengoz. Eta guztio dakigu, 20 pisuko komunitate batean, bat baldin badago VT daukana, kontra bozkatuko du. Esan nahi dut, era berean, etxe bizitza baten erabilera turistikoa erabakitzea ez dela gure eskumena. Ez da udalarena, eta harritzen nau. Propioak intransferibleak eta indenegablea dira. Eusko Jaurlaritzarena dira. Turismo sailarenak, udaletiz ere egin dezakegu. Ez da gutxi, baina bakarrik hori egin dezakegu. Urbanistikoki arautu, non jar daitezken etxebizitza turistikoak eta zein baldintzatan. Eta ezin da debeku orokorrik ezarri. Udal mugarte guztian, momentu batean eskatu den bezalaze. Ezin dugu ordenantza baten bidez ere egin, EH Bildu mozioan proposatu bezalaze. Ez behintzat Donosti bezalaze, Bilbo bezalaze, edo Barcelona bezalaze bukatu nahi izpadugu, izan ere, azken finean ordenantzak resoluzio edo ebazpen judizial bidez ezer esan geratu dira. Edo Europar Batasunaren zuzentarauen bidez. Esan bezala, pisu hauek non egon daitezken arau dezaken araudia bakarra, apoa da. Momentu honetan, apoa, 2001koa da, indarrean dagoena, eta bertan ez dago araututa hau. 98an idiatzi zenean, erabilera hau etxelako aurrekusir egiten. Momentu honetan izepidetze bidean dago apoa, eta bertan, barne hartzen da 2022ko iraian onetsitako etxe bizitza turistikoen erregulazioa. Eta ez ditut irakurriko artikuluak, baina 27. artikuluan, orokorra denan, eta batez ere 151 ageri dira, 43, 7 eta 9 hain zuzen ere araututa. Era berean, apo berriak, hasierakoan ezpenan ikusiko duzen bezala, esaten da, portuzarrean etxebizitza turistikoa jarri halko direla, ez hobeto esan da ezingo direla jarri babes bereziko eremua delako. Eta gainera, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu zenetik, apoaren hasierako onespena
indarrean sartu zen hirigintza lizentzia guztien suspentsio automatikoa baldin eta bat ez bazetozen APO biekin. 2001koa eta 2022koa. Hau da, irregular deklaratzen ziren etxe bizitzak. Etxe bizitza turistikoaren kalifikazioa emateak, adierazpen responsable bidez egiten da, eta beraz, be usten gaitu. Eta hain zuzen ere, baimena ematen denean, turismo jarduna albidetzen da. Dortik aurrera, turismo arloko araudiaren menpe geratzen da, turismo sailaren menpe. Eta hirigintza bateragarritasun txostena eskatzen digute momentu horretan Eusko Jaurlaritzatik. Aldeko txostenaren arabera, horren arabera, bajan edo altan ematen du ubikazio hori Jaurlaritzak. Eta, kontrako txostena badan legez kontrako deklaratzen du. Laburtuz, EH Bildu mozioan eskatzen duena da beste administrazio baten eskumenetan sartzea, besteren ezina diren eskumenetan, eta prebarikazioa eta agintaritza abusua salatzeko. Esan den bezalaze eta bukatzeko. Getxon, 186 etxe bizitza turistiko daude. Portu Zarrean 9, izate baterako. 9,6 etxe bizitza guztietatik. Zifra horiek erakusten ditugu garaiz gabiltzala neurriak hartzeko eta arautzeko Getxon. Eta hori egiteko modu bakarra da, ezarritako moduan egitea, APOaren bitartez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, Rodríguez jauna. Qué importante es para debatir, leerlo. Ze garrantzitsua da, irakurtzea jartzen duena gero eztabaidatu ahal izateko. Izan ere, Alderdi Sozialistaren zinegotziak ondo irakurri du irekiaren ageri den oharra. Baina gure mozio ez du irakurri. Beraz galdera da. Esan dezakezu 7 puntuetatik zeinek inbaditzen duen eskumenen bat esaten diolako udaletxeari, udala Jaurlaritzari esan behar diola zer egiten ari den txarto, hori eskumenak inbaditzea bada, azaldu. Baina gauza da, eskatzen dena da Eusko Jaurlaritzari eskatzea edo komunikatzea. Zeintzuk dauden txarto eta Eusko Jaurlaritzak ebatzi dezala. Komunitatei berri ematea, Eusko Jaurlaritzarekin akordio bat sinatzea. Eta horrek eskumenak inbaditzen ditu. Alderdi Popularrak tranpatxu bat egin digu osondo dago, baina ituta gaude. 300 etxe bizitza versus 3.000 zein gitzi diren, guazen kalkula ondo egitera. 300 etxe bizitza, baina 1000tik behera daude alokairurako mobiliza daitezkena Jaurlaritzaren arabera. Orain gehiago ematen du, ezta? Mobilizatu daitezkeen etxe bizitzak beste modu batera zenbatu behar dira. Eta hori ze da interesatzen zaiguna hain zuzen ere. Beste zerbait. EAJaren ordezkaria gauza bera esan digu, EH Bildu proposatzen duen ordenantza. Guk ez dugu proposatu ordenantza bat. Nola kritika daiteke proposatu ez den ordenantza bat? Mesedez, irakurri eskatzen ari garena. Eskatu duguna da, udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzea bere arauak betetzeko. Eta udalak alden guztia egitea. Gauza da, tanatoria zoritu naizela galdera egin didatenean. Baina, obra bat egiten bada lizentzia gabe zer egiten dudalak. Eta norbait lizentzia gabeko obra bat salatzen badu zer egiten dudalak. Norbait pisu turistiko bat irekitzen badu. Ordenantza oneratzi den eta APOa onetzi den momentutik aurrera zer egiten dudalak. Zain egon? Hori da galdetzen ari gara, zer egiten dudalak, zain egon? Bai, hori da nire erantzuna, bai. Zain geratzen da udalau guztian bezala ze. Zain geratzen da eta horrela ikusiko ditugu mozio pila. Baina oso garrantzitsua da. Akordio batera iritsi ahal izateko oso garrantzitsua da irakurtzea jartzen duena ados edo kontra egon daitezke, baina oso zaila da debate bat egitea esaten denean eskatu dugula ordenantza bat. Datu bat eman da, aho batez onartu behar dela.
Baina, adineko pertsonak dituen pertsona batzuen komunitatean etxebizitza turistikoa jartzen denean, zer? Goazen mozioak irakurtzera horren arabera erantzun baina demagogiarik ez. Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, esango dudan lehenengo gauza. Ez nuke esan ere egin beharko, baina bueno. Talde guztietan esan dute. Dimentsionatu bar dela, getxon arazoa ez dela ezer, konparatuta beste udalerri batzuekin, estatuko beste toki batzuekin. Nik uste dut ez dela saldu behar. Ez dela praktika ona, arazoa jada hor dagoenean, aktuatzen hastea. Arazo handiegia denean egitea, alegia. Eza asko daude horren inguruan gainera. Esaten ari garena da, getxoko pisu turistikoen kasuan, orain esku hartu behar dugula arazoa larriago bihurtu baino lehen. Bestela, arazoa larriagotu egingo da, eta jada nahiko larria da. Zer gehiago? Pisu turistiko ez ari gara, baina osoko bilkura honetan sarritan aipatu izan ditugu etxe bizitza hutsak. Eta zein neurri jar daitezkeen martxan etxe bizitza huts hoiek mobilizatzeko. Bueno, etxe bizitzarako eskubidea eta etxe bizitzaren funtzio soziala bera kontutan hartuta, etxe bizitza turistiko bat etxe bizitza hutsa da. Pisu turistiko bat dagoen lekuan familia bat ez da lokairuan biziko. Beraz, enfoke honetatik landu behar da pisu turistikoen afera. Eta berriro diot, ez dut uste horren zaila denik. 130 piko piso turistiko registratu badira getxon, baina bilaketa portaleetan eskaintza gehiago agertzen badira, zerrenda konparatu beharko ditugu eta inspekzio bat egin. Izan ere berriro diot, ezin dugu arautu gabe utzi, legez kontrakoa den zerbait. Impunitatean gainera jarduten dutela jakinda. Eskerrik asko, Andrea. Adelante. Eskerrik asko. Bueno, por todo lo que se ha dicho por alusiones, tenemos la costumbre y el respeto. Bueno, alusioengatik. Y el trabajo del resto de los grupos. En el punto 2 se dice que el ayuntamiento haga un análisis de Lehenengo bigarren puntuan esan da udalak analisi bat egin behar duela, egoeraren analisi egin behar duela. Seigarren puntuan gainera esaten da udalak ikuskapen lan egin behar duela. Guk esan izan dugu hori Eusko Jaurlaritzaren eskumena dela. Baina bagaude ados 7. puntuarekin Eusko Jaurlaritzak har detzala bere eskura daude neurri guztiak pisu turistikoen zabalkundea geldiarazteko. Eta esan dugu, baditugula tresna batzuk gure eskura apoa aldatze esate baterako. Laizzer hasierako onespena emango diogularik. Beste norbaitek, González jauna. Alderdi sozialistaren bozeramaileak erantzun du, beraz ez nahi luzatuko. Eskaini da azalpena mozioaren inguruan eta eztabaida bera ikusita esango nuke aste batzuk barru egiaztatu ahalko dugula, oposizioko alderdien asmoak zintzoa diren ala ez. Ez dakigu marketing operazioa dena EH Bilduren partetik, kasu honetan, orain hipokresia politikoari marketinga esaten zaiota. Bueno, erreferentzia bat egin nahi nuen lehen alderdi popularrak esandakoaren inguruan, baina esango nuke ez dugula berriro legea aipatu behar. Eta momentu honetan, etxe bizitza turistikoei errua botatea ez da bazilegi. Beraz, pleno guztietako mantrara bueltatuko naiz, guztio dakizu ezein den. Arazoa konpontzeko modu bakarra, babes publikoko etxe bizitza sustatza da, lokairuan, araubide berezian, normalean, zein dena delakoan.
Horretarako, lurzoru publikoa behar da. Getxoren kasuan, horretarako apo berria onetsi behar da. Eta horrek emango dugu, behar dugun lurzorua, 3.000 VPO egiteko alokairurako. Eta bestelako neurriak ere hartu ahal izateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak dira. Kontrakoak? Partido Popularra eta PS Euskadiko Ezkerra. Abstentzioak? Eusko Alderdi Jeltzalea. Bueno, no pasa nada. Abstentzioan berriro bozketara. Trompatu didata. Baina bozketa egina dago, Aurrera egingo dugu. Horrela geratuko da. Beraz, hurrengo puntura pasatuko gara. Hirurogeita 18. puntua. EH Bildu udaltaldearen mozioa Santanako parkea berritzea. Zeinek defendatzen du? Zelai Andrea. Eskerrik asko eta egunon guztioi. Joan den martzoan, Getxoko EH Bildutik Santana parkearen inguruan bizi direnen iritziak eta ekarpenak biltzeko ekimen bat egin genuen. Prozesu horretan, adin guztietako pertsonen ekarpena jaso ziren, haurrak, gurasoak, zaintzaileak eta adinekoak barne. Horren ondorioz, parkearen azpiegituran hobetzeko hainbat eremu identifikatu ziren. Hala nola, jolas eremuen zaharkitzea, egun euritzuetan erabilgarritasunik eza, oinarrizko zerbitzurik eza, maiatzaren hasieran iritzi eta ekarpen guztiak aztertu ondoren proposamen bat egin genuen eta inkesta batekin batera Santana parkeko egoiliarrekin konpartitu genuen lehentasunak identifikatzeko helburuarekin. Parte hartu zutenen gehiengo zabal baten iritziarekin bat eginez, Santana parkearen berritze integral baten beharra dagoela uste dugu. Berrikuntza horrek hobekuntza sorta zabala izango du. Erabiltzaile guztien funtzionaltasuna eta esperientzia hobetzeko. Hobekuntzen artean, honako hauek lirateke oso lehentasunezkoak. Bainu publikoak jartzea, urte osoan erabiltzeko eremu estali bat sortzea, egun euritzuetan erabilgarrintasuna erraztuko duena. Adin desberdinetara egokitutako jolasguneak instalatzea eta berritzea, berdegune gehiago. Eta lehentasunezkoak diren ostalaritza zerbitzua eskain dezakeen kiosko bat jartzea, mailak eta aulkiak jartzea atzenerako eta sozializaziorako altzari gisa, itzalpeko eremuak sortzea. Azpiegiturak berritzeaz eta hobetzeaz gain, prozesu honetan atera den beste ondorietako bat plazan bertan kultur programa bat antolatzearen beharra izan da. Ondo diseinatutako espazio publikoak elkargune bihurtzen dira, eta bertan kultur programa oso bat garatzeak auzokideen arteko harremanak sustatzeko lagungarria izango litzateke plazari zein auzoari bizitza eta kolorea emanez. Kontutan izan da parke honek adinezberdinetako erabiltzaileak dituela, kultur programa zabal bat antolatzea beharrezkoa da, non haur, familia eta adinentzako zezundetako ekimenak eskainiko diren. Alde batetik, umeen garapen fisikoa sustatzeaz gain, garapen kognitiboa, soziala eta emozionala ere sustatzen lagunduko lukeelako eta bestetik adinekoek sozializatu, komunitate jardueretan parte hartu eta komunitatearen aktibo sentiaraztea bultzatuko lukeelako. Santana parkearen berrekuntza bere itzura edo azpiegitura hobetzetik haratago doa. Gure komunitatearen ongizatean eta etorkizunean inbertitzea da. Espazio hori bizi berritzean, gure bizilagunen bizikalitatea hobetzeaz gain, gizarte loturak indartuko ditu, inklusioa sustatuko dugu. Gainera, adinen arabera bereizitako arloak eskaintzen ditugunean eta adinekoen sozializazioa errazten dugunean, bakardadeare aurre egiten eta haien ongizate emozionala eta mentala hobetzen lagunduko dugu. Horregatik guztiagatik, Getxoko EH Bildu udaltaldeak mozio hau aurkeztu du osoko bilkurak eztabaidatu eta onor dezan.
Lehenengo, Getxoko udalak Santana parkea berritzeko plangintzan eta diseinuan implikatuko duen partaidetza prozesu bat jarriko du martxan. Auzokideen eta erabiltzaileen ahots eta ikuspegi guztiak barne hartuko direla bermatuz. Bigarren, Getxoko udalak azterketa egingo du, berritze plan zehatua garatzeko, parkearen egungo gabezi erantzuteko eta parkearen irisgarritasuna, iraunkortasuna eta ingurumen kalitatea sustatzeko. Hirugarren, Getxoko udalak 2025 aurrekontutan diru partida bat gordeko da berritzare plana gauzatzeko. Horretarako, beharrezkoak diren baliabideak esleituko dira. Denbora esparru bideragarri baten barruan eta gizartearentzako ahalik eta onura handienarekin implementatzen dela ziurtatuko da. Laugarren, Getxoko kulturetzeak Santana plazan gauzatzeko kultur programa garatuko du eta egitarauaren ardatza euskara izango dela bermatuko du. Defentsara pasako zara? Gaur eztabaidarako ekarri dugun mozioaren ardatza Getxoko Santana parkea da. Adin guztietako herritarentzat alaitasun eta bizikidetza une ugariren lekuko izan den eta izango den gunean. Mozioan azaltzen dugun bezala, joan den martxotik, prozesu parte hartzaile bat egin dugu parke hau erabiltzen duten ahalik eta gizarteko sektore gehienen iritziak eta ekarpenak biltzeko. Haurrak, gurasoak, zaintzaileak eta adinekoak. Prozesu horren ondorioz, hainbat hobekuntza eremu identifikatu ditugu parkearen azpiegituran, adin eta behar guztietarako irisgarritasuna eta gozamena bermatzeko. Identifikatu ditugun artean, premia handiagoa dutenen artean, jurazguna berritzea, adintalde eta gaitasun desberdinetara egokitzeko, oinarrizko zerbitzuak instalatzea, hala nola bainu publikoak, itzalguneak eta atzeden lekuak sortzea, gure herritarrak eguzkitik eta berotik zein euritik babesteko urte osoan zehar. Era berean, parkearen berrikuntza itxura fiskotik haratago, berritze prozesu hori kultura eta artea sustatzeko baliatzea ere garrantzitsua dela uste dugu. Herriko eskaintza kultura aberasteaz gain, herritarren parte hartzea sustatu, herritarren arteko lotura sozialak indartu eta komunitate aktiboaren zentzua sustatuko dituen kultur programa bat osatzea proposatzen dugu. Hainbat kulturekintza antola daitezke, besteak beste, Aire Zabaleko kontzertuak, antzerki emanaldiak, haurrentzako eta helduentzako sormen tailerrak, azken finean, aurrei, familiei, adinekoei zuzendutako jarduerak. Honek guztiak, adin guztietako herritarren garapen fisikoa, kognitiboa eta emozionala sustatuko baitu. Gainera, funtsezkoa iruditzen zaigu berritze prozesu hori baliatzea, gizartaratzea eta parte hartzea bultzatzeko. Prozesu parte hartzaileak funtsezkoak dira demokrazia indartzeko, gardentasuna hobetzeko eta kontuak emateko, eta herritarrak ahalduntzeko haien bizitzetan eragina duten erabakietan eragiteko aukera emanez. Santanako parkearen berritze prozesuari dagokionez, hau parte hartzaile izateak hainbat ikuspegi kontutan hartuta erabaki eraginkorragoak eta bidezkoagoak lortzeko balio du, eta gizarte kohesioa indartzeko balio du ere arazo komunetan elkarrekin lan egitea. Hortaz, Santana Parkeko hobekuntza proposamenean, diseinuan, plangintzan eta gauzatzean aktiboki, auzotarren, haurren, familien, gazte zein adikoen parte hartzea, bultzatzea eta bermatzea oso garrantzitsua da. Beste herrietara jartzen badugu begira da, badaude, non horrelakoak martxan jartzen ari direnak. Esaterako, Plentzia. Plentzian, parkesaren berrentolaketa prozesua martxan jarri dute, beharrei erantzun kolektibo bat emateko helburuarekin. Eta gune horiek aztertu eta birdiseinatzeko, herritar voluntarioek osatutako talde eragile baten bitartez egingo dute. Galdetegiak, bilerak edota 5 eta 12 urte bitarteko umentzako tailerrak antolatuz. Labur bilduz. Gaur aurkezten dugun mozioak Santana parkearen bizibirritzeaz gain, azpiegitura hobetzeaz gain, herritarren ongizatean eta etorkizunean inbertitzea du helburu nagusia. Espazio hori, benetan sinistuta gaude, espazio hori bizibirritzean, gure bizilagunen bizikalitatea hobetzeaz gain, gizarte inklusiboagoa, kohesionatuagoa eta oparoago baterako oinarriak ezartzen ari gara. Eskerrik asko. Defentsara pasako zara? Bai. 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 Defentsara pasako zara?
Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Ondo da. Lehenik eta behin, esan beharra dago, interesgarria dela, proposamen oro, baldin eta herritarrak kontuan hartzen badira horrelako gai garrantzitsuetan. Espazio publikoen diseinua bezalase. Eta zentzu horretan, horrelako prozesu parte hartzaileen alde gaude beti, noski. Guk uste dugu beharrezkoak direla, eta azkenik aberazten dituztela hiri berroneratzeko proiektu guztiak. Gainera, espazio hau plaza bat da. Eta esan nahiko nuke, gure udalerriko umeek ere asko esan beharko luketela diseinu berri honetan. Horregatik, aurreko beste mozio batzuetan proposatu izan dugu tokiko haurtzaro kontseilua sortzea, baitan erabeena ere. Existitzen dena beste udalerri batzuetan eta emaitza zoragarriak dituena. Hori esan da, badaude zenbait kontu, praktikatzen ez ditugunak mozioarekin edo talde proposatzailearekin eta guztiak daude lotuta kokapenarekin. Santa Anaren kokapenarekin lotutako gauza batzuekin ez gaude ados. Lehenik eta behin uste bat hartzen da abia puntutzat eta ez gaude ados. Esaten da premia bat dagoela eta eskari bat dagoela. Birmoldatzeko sakonki plaza hau. Esaten da espazio publiko hau birmoldatu nahi dela erabat. Eta ez gaude ados. Ez da Santa Anako auzoaren asmoa plaza hau birmoldatzea hain sakonki mozioan iradokitzen den bezala. Bigarrenik, plaza hau txikia da. Bizitokigune batean dago. Eta ezingo lirateke hainbeste azpiegitura jarri. Justifikazioan esaten den bezala. Eta gainera ezin dugu ahaztu plazaren erdian bertan ermita bat dagoela. Ermita horren balioa historikoa nabarmena da. Eta hori esaten dut askotan batzordetan eta pleno honetan esan dugulako zaindu beharra daudela inguruen eraldaketak. Azkenean horiek espazioen identitatea ezaba ez dezaten eta auzoen identitatea ezabatu ez dezaten. Ahaztu gabe beti ere plaza honetan urtero ospatzen direla bertako jaiak, auzoko jaiak eta plaza txikia da. Eta orain tiobibo bat, txosno bat eta agertoki bat zartzen da. Ba, saturatuko bagenu espazioen beste azpiegiturarekin, hori egingo genuke jaien kalterako. Eta azkenik, hirugarrenik eta azkenik, proposamen batzuk komentatzen dira justifikazioan eta horiek omen jaso dira prozesuan. Eta ados egon gaitezke batzuekin. Komun publikoak instalatzearekin, adibidez, baldin eta sartzen badira, espazio honetan eta hori nabarmendu nahi dut. Edo ados egon gaitezke kulunkako betxearekin. Eta nik uste dut hori ere ez dela premia askoena, badaude beste kulunka batzuk udalerrian, birmoldatu behar direnak, badaude beste plaza batzuk gehiago erabiltzen direnak eta zeinetan egoera desberdina den eta okerra den. Baina badago bat, niri ezaidana egokia iruditzen eta hori da kiosko bat jartzearena, ostalaritza zerbitzuarekin. Oraintxe bertan, ez dut uste, elementurik dagoenik, espazio gehiago kentzen duenik. Tabernetako terrazak dira espazio gehien kentzen dutenak, eta hori jarri nahi izatea Santanoko plazan guretzat ez da, zuzena guretzat akatz bat da, eta ziur nago bertako auzokidei ere ezaiela gustatuko ideia hau. Eta bueno, horrez gain, horrekin batera, zan beharra dago, kaltegarria dela alkoholaren kontsumoa normalizatzea aurrentzako espazioen aurrean. Hori badago debekatuta legean. Beraz, ostalaritza kioskoa jartzearen proposamena guretzat ez da bat ere egokia. Horregatik, aipatutako 3 arrazoi horiengatik, gure bozka abstentzioa izango da. Ez nago ados erreformaren ikuspegiarekin, baina beti esaten dugu positiboa dela herritarrei kontsultatzea horrelako gai garrantzitsuetan, hiri espazioen diseinua bezalako gai garrantzitsuetan hain zuzen ere. Besterik ez. Eskerrik asko. Bueno, debemos reconocer la importancia.
Aitortu behar dugu, garrantzitsuak direla gure parkeak eta espazio publikoak, bere bizikoak direlako bizikidetzarako, hori argi dago, hori hala da, pertsonen ongizaterako eta gure aurrentzako bere bizikoa da, bereziki eta horregatik. Proposamenak egiten badira bizikalitate hori hobetzeko, ontzat hartzen ditu gobernua egiterakoan, ibilbide horri argi bat esarri genuen urrengo urteetarako eta publikoa da, hori da legegintzaldi plana eta gu oinarritu ginen erabaki estrategikoetan eta detektatutako bestelako premia batzuetan oinarritu ginen eta taldeko kideok identifikatutako premietan oinarritu ginen legegintzaldi plana egiterakoan eta plangintza hori bere bizikoa da ziurtatzeko gure baliabideak, giza baliabideak eta materialak erabiltzen direla modurik egokienean. Egia da, gustatuko litzaigukeela, baina ezin direla proiektu guztiak egin agintaldi bakar batean. Santana erabat berritzeko proposamena egiten da eta horrek eskatuko luke inbertsio nahiko handia. Bestalde, baliabide ekonomiko batzuk beharko lirateke eta horiek ez daude planifikatuta eta zentzu horretan ezin diegu erantzun premia guztiei aldi berean eta gure legegintzaldi plana bada lehentasunezko proiektua jasotzen dituen ibilbide horri bat. Partekatzen dugu beharrezkoa dela etengabe hobetzea parkeak eta espazio publikoak eta gobernu taldearen helburua azpiegituren hobetzearekin irmoa da. Horrez gain, uste dugu, ibilbide horri erantzuteko baliabideak kontuan hartu behar ditugula. Horrez gain, egia da, gobernu taldea irekita dagoela beste proposamen batzuk jasotzera. Eta oposizioarekin lan egiteko prest gaude proposamenak jasotzeko eta proposamenak landu behar ditugu urrengo aurrekontuetara begira oposizioarekin baldin eta ondo ebaluatzen badira eta lehenesten badira eta akordioak lortzen badira hori albidetzeko eta zentzu horretan, beno, esan bezala koherenteak izan behar dugu, gure erabakiekin bat etorri behar dugu eta proposamen bakoitza eta proiektu bakoitza bat etorri behar da proposamen horiekin eta EH Bilduren proposamen horretan gauza batzuk gustatzen zaizkigu gehiago, beste batzuk ezain beste, baina momentu honetan argi dago ez datorrela bat gure lehentasunekin, ibilbide horriko lehentasunekin, horregatik ez bozkatuko dugu momentu honetan, mila esker. Eskerrik asko. Bai, Egiluz Andrea, parkatu. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate andrea eta egun on guztioi Santanako plaza, denok dakigun bezala, izen bereko auzoan dago eta bertan gurutzatzen dira Santanako etorbidea eta Maximo Agirre kalea eta bi eraikin erlijioso ditu, ermita eta parrokia, zaharrena areetan. Eta berritu zen, ibilgailuen trafikoa murrizteko, inoizkontzako espazioak irabazteko eta herritarri eskaintzeko pasealeku bat eta atseden leku bat oso atsegina dena. Bertan aurre jolasteko guneak daude eta badaude zenbait banku atzenerako lekua eskaintzen dutenak. Egia da, denborarekin, auzokideok faltan botatzen dugula beste reformaren bat eta zerbitzuak botatzen ditugu faltan. Horrela, erakargarriagoa izango litzatekelako espazioa, baina kontuan hartu behar dugu espazioa mugatuta dagoela. Horregatik, Alderdi Popularretik ez dugu uste bideragarria denik proposamen horiek guztiak egikaritzea. Kiosko bat instalatzea ostalaritzarako. Ez da errentagarria da gainera, ez da erdiguneko gune bat, baizik eta auzo lasai bat eta atzedenerako auzo bat, eta horrek ez dauka lekurik plaza horretan. Noski, kulunkak hobetzearekin beti egongo gara ados, baina mozio honetan ez da kulunkarik aipatzen aniztasun funtzionala duten aurrentzat. Eta Alderdi Popularretik denbora daramagu ja eskatzen komun publikoen instalazioa, herritarren premiak asetzeko eta kokapen gune bat proposatu dugu beti eta hori izan da Santanako plaza. Azkenik, esan nahi dugu, gorazi nahi dugu, baietz, plazak direla topaketarako lekuak eta horregatik hain zuzen ere ez dugu ahaztu behar, espazioak sortu behar direla txakurrak dituzten pertsonentzat eta Santanan pertsona askok dituzte txakurrak. Begibistakoa da eraikitzailea dela mozio, baina ez gaude erabat ados bere ikuspenarekin, ez gaude ados proiektuarekin. Horregatik abstenituko gara, ez gaudelako erabat ados planteatutakoarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ocio Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea, egun on guztioi. Zalantzarik gabe, gure ardatz estrategikoetako bat, Getxo udal gobernu gisa, espazio publikoak hobetzea da.
gure herritarrek erabil eta disfrutatu ditzaten. Ez dira gitxi, azken urteotan egin diren obrak. Es una realidad, la primera fase... Errealitate bat da, hala oinezkoentzako kale bihurtu da kale nagusia, edo osasi oinezkoentzako eta aretako plaza bat birmoldatu da, eta estalkipeko aurrentzako jolasgune bat sortu da, oso neurri handizalea izan da, eta aurrek oztopoak gora bera erakutsi da, horrela ingurunea atseginagoa dela, bai, eta bizigarriagoa eta atseginagoa ere bertatik joatearekin nahikoa da ikusteko hori hala dela. Jolasguneak bere bizikoak dire espazio publikoetan eta leku segurua eskaintzen dute aurrek jolasteko eta garatzeko. Hala, gaur egun Getxon 54 jolasgune ditugu aurrentzat eta parke horiek ez dute soilik entretenimendua bermatzen. Ariketa fisikoa eta garapen soziala eta emozionala bermatzen dituztelako ere bai. Horregatik, jakinda espazio hori garrantzitsuak direla, zeinetan sozializazioa gertatzen den, ez horiek aurren artean, baizik eta familia osoaren artean ere bai, udaletik lan egin dugu etengabe hobetzeko jolasgune eta espazio horiek. Are gehiago, proiektu horietako gehienak ez dira sortzen soilik teknikariek detektatutako premietatik mekanismoak ditugu parte hartzeko eta herritarrei kontsultatzeko, ziurtatzeko Getxoko herritarren ahotsak entzuten direla eta kontuan hartzen direla azken finean. Adibiderik hurbilenak zeintzuk dira? Azkenengo 4 urteotan, adibidez berritu da jolesgune bat, parke bat dago Mesedeen Elizaren ondoan, Arangoko plaza, Bidebarrieta, Usategi, Aizerro eta San Jose Leheneko parkea, Santa Eugenia kalea, Romon. Partikular de Alonso Urkizurekin eta parkea Gobela, Santa Ana eta Nobia Salcedo kaleen artean eta badaude beste adibide batzuk azkenengo urteotan landutakoak berritu dira lurzoruak parkeetan Santa Ana, Eskola parkean Gobela Aurren, Gernika parkean Borobia, Bidezabal eta Ormazan. Eta aprobetxatuta abagunea iragarri dezakegu laster aisialdirako gune bat sortuko dela Arene kalean eta tokiko gobernu batzarrean iragarri zen eta onartu zen lizitazio espedientearen hasiera. Adibide batzuk aipatu dira eta horiek dira entzute aktibotik jasotako ekimenak eta horiek entzuten dira udal hedabideak erabilita. Ikusten duzuen bezala, uste dugu garrantzitsua dela jolasguneak berritzea eta guk espazio horietan jarduten dugu, baina uste dugu beste konpromiso batzuk lehenetsi behar ditugula, horiek ere bere bizikoak direlako gure herritarrentzat. Hala, legintzaldi plana diseinatu dugu ikuspegi integralarekin. Getxoko premiei aurre egiteko eta bere helburua da herritar guztien bizikalitatea hobetzea. Garapen jasangarria eta berdinzalea ziurtatuz auzo guztientzat. Getxo osatzen duten auzo zoragarri guztiei eman nahi diegu aukera bere instalazioak edukitzeko eta gonbidatzen zaituztegu irekitako kanalak erabiltzera eta elkarri babestera animatzen zaituztegu gure udalerria jasangarria eta oparoa izan dadin. Horregatik ez dugu alde bozkatuko. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Zerain Andrea. Bigarren txanda. Bai, gauza batzuk argitzea, ez dakit zer gertatzen den gaur irakurketarekin, baina guk ez dugu proposatzen hainbat gauza, guk egia da, esaten dugula, prozesu baten ondorioz, iritzia eta ekarpen batzuk jasotzen ditugula. Eta ekarpen horien eta proposamen horiek herritarrekin kontrastatu ondoren, lehentasun batzuk markatzen direla. Baina gero, guk esaten duguna da, eta hor Elkarrekin Podemosek oso ondo esan duen bezala, lehentasun bezala jartzen dugu partaidetza prozesu bat. Eta partaidetza prozesu horretatik irtengo dira espazio horrek dituen lehentasun edo behar garrantzitsuenak, ez? Hori lehenik eta inork ez du zalantzan jarri ez dagoen planik bat, ez da entzuten udalak jartzen dituen medioetatik herritarrak, baina uste dugu ez dela nahikoa. Ez dela nahikoa, guk herritarrekin egon gara, eta ez da nahikoa, ez gara iristen, udal honek ez da iristen, eta beste esparru batzuk, beste prozesu batzuk martxan jartzea
interesgarria izango litzateke. Agian ez da orain Santanako parkea lehentasun bat izango, baina bai gutxienez jaso dezazuen olako prozesu plentzian izan dugu lehen argudiatu duan bezala adibidez, jarri den bezala, olako prozesuak martxan jartzea ekartzen dituen onurak ere bai aztertzea eskartuko dezuek. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza? Benito jauna, bigarren txanda. Sí, hablando Bai. del entorno de esta plaza, a mí me gustaría... Planteatu dugu, edo hitz egin dugu, inguruan eta nik. Aipatu nahiko nituzke beste lehentasun batzuk. Zertatuta daudenak gobernu plan honetan, edo legintzaldi plan honetan. Adibidez, Maximo Agirre kalearen birmoldaketa gobernuari eskatzen diogu berriro ere, azaltzeko zer egingo den zertarako eta noizko. Hala, bertako herritarrek sorpresa sartu zuten, hau. Eta jakin nahi dute, edo jakin nahi dugu zer gertatuko den Zuhaitzekin, esan zen mantenduko zela, baina ikusi dugu zer gertatu den Ormetzen adibidez Zuhaitzekin, eta tilo ospetsu horrekin, beraz, normala da kezka egotea honekin. Eta badaude beste gauza batzuk aipatu direnak. Eta nik uste dut, horregatik direla ingarrantzituak prozesu parte hartzaileak. Kale nagusia oinezkoentzako izango da, edo sasi oinezkoa, eta nahiko hobetu daiteke, orain trafikoa murriztu da, baina oraindik ere kale hori baldosasko esplanada bat da, eta porlaneskoa da, eta bertan lehen bezain beste Zuhaitz daude, eta txikiagoak dira. Noizbait, hasiko dira, baina orain txikiagoak dira, eta azkenik 54 jolasgune aipatu dira, eta gogorarazi nahiko nuke berriro ere, garbiketa gehiago eskatzen dela horietan eta ez dugu guk esaten. Ez hori ze. Espazio guztietako erabiltzaileok esaten dugu. Azaldu zen, kontratuen truke, ordaintzen ditugula baldeoak, eta asteroko garbiketak presioko urarekin, eta nahikoa da parketara, jaistearekin eta galdetzearekin, edo behatzearekin, jakiteko, lan horiek agian ordaintzen direla, baina ez direla egiten, eta nik uste dut hori ere premiazkoa dela egitea. Mila esker. Hitza? Ez, beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Bildu taldekoak, kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Beraz, honez beste 79. puntura pasatzen gara, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, lorezaintzako greba ebaztea. Bien, procedo a leer la moción en primer lugar. Lehenik eta behin mozioa irakurriko dut. Desde el... Bai, barkatu. Apirilaren bataz geroztik, Getxoko udaleko lorezaintza zerbitzuko langileak etengabeko greban daude. Greba deialdiaren arrazoia izan zen kontratuaren enpresa adjudikazio duenak uko egin ziola plantillaren soldata KPI-aren arabera eguneratzeari. Enpresa adjudikazio duna FCC da. Halaber 5 urte daramatzate KPI-aren azpitik dauden soldata eguneraketak onartzen eta ondorioz dagoeneko nabarmenki galdu dute erosahalmena. Osoko bilkura egiten den egunean, lorezaintzako langilek 59 egun daramatzate greban eta kopuru horri aurreko gehi egunak gehitu behar zaizkio. Egun horietan enpresa eta udala kontu horren jakitun baitziren jada. Grebako aurrea abizua erregistratuta zegoelako. Guztira, 79 egunetan enpresa ez da sindikatuarekin bildu negoziatzeko eta udalak ez du inolako ekintzarik egin adierazitako egoera konpontzen saiatzeko. Bien bitartean, grebaren ondorioak oso agerikoak dira. Gure udalerrian oso agerikoak dira, lorategiak garbitu gabe daude eta ez dira mantentzen lanak egiten. Gune jakin batzuetan landariak, espaloiak eta pasabideak hartu ditu. Argi dago, gure udalerrian lehen berrezarri behar dela zerbitzua eta horretarako gutxienez enpresak langileekin negoziatu beharko luke. Hitzarmenaren eguneraketa adoste aldera.
Aurreko osoko bilkuran alkateak aldei eskatu zien negoziatu zezatela, baina hitzutzak izan ziren, argi baitago alde horietako batek bakarrik baztertu duela bide hori. Horregatik guztiagatik, honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu osoko bilkurari. Gobernu taldea aktiboki inplikatuko da eta enpresarekin jarriko da harremanetan, eta gainera bitartekaritza lanetan arituko da. Negoziazioari berrekin diezaion, egokitzat jotzen dituzten kontziliazio neurriak naiz neurri ertzatzaileak baliatuz. Horren guztiaren berri emango zaio udaleko gainerako taldei astero, eta bigarrenik eta azkenik Getxoko udalak aztertuko du oraingo kontratu amaitutakoan zerbitzua publiko bihurtzeko balizko aukera. Azterlana talde politikoei aurkeztuko zaie batzordean urte amaierarako. Bien, paso a defender la... Jarraian, defendatuko dut mozioa. Zoritxarrez? Tanto. Momentu bat, bale? Sí. Gauza bat amaitzen Vale. ari naiz zure mozioaren inguruan, bale? Normalmente se hace seguido, pero ningún problema. Normalean jarraian egiten da, baina ez dago arazorik. Vale. Eskerrik asko. Lamentablemente llevamos ya 2 meses... Zoritxarrez, 2 hilabete damatzagu honen inguruan hitz egiten batzordeetan eta plenoan. Eta egia da orain ematen duela badagoela data bat bitartekaritzarako, esan denaren arabera, ekainaren 10ean gertatuko da hori, prentzan esandakoaren arabera. Baina, ematen du horrela gaia konponduko dela. Pertsonalki, ni ez nintzateke oso baikorra izango, jakinda, enpresa ez dela iezarri negoziatzera 80 egun hauetan baino gehiagoan, naiz eta greba bizua bazuten orain dela 2 hilabete baino gehiago. Egoera honetan gaude, protestak egon direlako, galderak egon direlako, interpelazioak egon direlako, herritarren taldean gobernu taldeari zuzenduak. Eta hala ere, gobernu taldeak ez du bere erantzukizuna bete, eta lurralde batzordean eta bertako eztabaidan nahiko gauza esanguratsuak gertatu ziren. Hala, gobernu taldeak berriro ere esan zuen espero zuela konpontzea, baina begibistakoa izan zen oposizioko 3 taldeentzat, horrekin ez dela nahikoa eta igaro direla ja 2 hilabete baino gehiago jakin zenetik greba egongo zela. Eta badela garaia zerbait egiteko. Gaur hemen daude berriro ere lorezaintza zerbitzuko langileak. Eta gero hitz egingo dute haiek, baina mozio honekin gure helburua zen talde guztiok esan izatea gure iritzia modu argian eta adieraziz zeintzuk diren hartuko diren konpromisoak esan bezala. Aurreko hilabetean konbidatu ziren langileak negoziatzera, naiz eta haiek esaten zuten desagertuta zegoen enpresa eta haiek esan ziguten bitartekaritza eskaerari ez ziotela erantzuten enpresatik eta guk uste dugu hori bidegabea izan zela. Eta aurrekariak aztertu behar dira. Udalerri honetan batzordean esan zen bezala, grebak saihestu dira garbiketa zerbitzuan udal hauteskundeak baino lehen. Iaz, adibidez. Horregatik nahiko begibistakoa da badagoela gaitasuna bitartekaritza lana egiteko egoera honetan eta bitartekari lana egin dezaketela gobernu taldetik. Nahi dugu gobernu taldea inplikatzea ahalik eta lasterren konpon dadin. Egia da, ez dela kanona ordaintzen ari, zerbitzuak ematen ez direlako, baina zerbitzu hori ez da ematen ari eta funtsezkoa da udalerriarentzat eta hori da lorategien mantentzen lana. Horregatik uste dugu egoera hau ezin dela betikotu soilik zerbitzu ordaintzen ari ez delako, eta horretarako eskatzen dugu tresna guztiak erabiltzeko eta gobernu taldeak erabakitzea zeintzuk diren, baina uste dugu beharrezkoa dela guri esatea zeintzuk diren horiek. Izan ere, ezin gara besoak gurutzatuta geratu, baldin eta enpresak erakusten badu ez dagoela prest konponbide bat emateko, edo behintzat hala izan da orain arte. Eta guk oposiziotik proposamenak egin genituen jada, eta gutxienez aztertu beharko lituzkete. Justizia Auzitegi Gorenak epai bat eman du horren inguruan, baitu da emaki da, eta gainera kontratua iraungi daiteke. Eta nola nahi ere, guk uste dugu hori egin beharko litzatekeela inolako kalte ordainik gabe. Eta, bigarren puntuari dagokionez, Elkarrekin Podemosetik uste dugu hori izan behar dela edo hau izan behar dela azkenengo gertakaria erakusten diguna
azpikontratazioaren eraginkortasunik eza zerbitzu publikoak ematen direnean. Hala, askotan zerbitzu publikoak kontratatzen dira eta horiek bere bizikoak dira, batzuetan lorezaintza bezala gure funtzionamendua ona izan dadin. Eta kasu honetan eredu hori eskudeaketarena da. Kudeatu beharrean beharrezkoa den zerbitzuan plegu bat idazten dugu, gero ikusiko dugu nor aurkezten den eta zer nolako zailtasunak dauden bermatzeko zehazki betetzen direla plegu horiek egiten da kontratazio prozesu bat eta kitxo. Nik uste dut hori ez dela kudeaketa eredu bat eta nik uste dut horrek gabezi asko dituela eta horrez gain gainkostu bat dauka. Enpresak beti irabazi nahi du hori emandako zerbitzuagatik, etekin hori atera nahi du eta ikusten dugun bezala beti atera nahi dute etekin hori langileak estutuz, hori beti lortzen da horrela. Bere etekin margina handitzeko, horregatik gehitu dugu bigarren puntu hori, guretzat oso garrantzitsua delako. Horrez gain uste dugu premiazkoa dela langilek duten gatazka konpontzea. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, Lorezaintzako zerbitzuko langileen greba luzatzen ari da, ondorioak ikusi ditugu, kezkatuta daude herritarrak nabaria delako mantenu faltaren ondorioa. Uste dugu oso garrantzitsua dela argitzea zeintzu diren gure eskumenak. Udal gobernu bezala, kalitatezko zerbitzuak eskaintzea getxostarrei, lan baldintza honenetan, ez enpresa esleipendunetako langileentzat, eta bestalde gainera onura edo irabazi industrial justua bermatuz. Hori guztia lizitazio publikoko prozesuetan jasota ageri da gainera. Testuinguru horretan garatu dugu momentu honetan oraindik indarrean den kontratua eta horregaitik uste dugu udalak ez duela enpresaren kontra egin behar eta eskainetako zerbitzuengatik fakturak ordaindu behar dizkiogu eta momentu honetan ez dugu bestelako enpresari kontratatu behar zerbitzua eskaintzeko. Lehenik eta behin grebarako eskubidea errespetatu behar dugulako eta momentu honetan ez delako egoera larririk eman eskuartzera bultzatzen gaituenik, behintzat. Bitartekaritza aipatu da. Mozioan, udalak bitartekari lan egitea. Badakigu udala enpresarekin egon dela eta eskatu diola parte sindikalarekin negoziatzeko, benetan enpresak langilek esateko dutena entzutea nahi dugu, gatazka konpontzea, bi alderdien artean, eta zerbitzualik eta azkarren berriro eskaintzen hastea gure herritarren onurarako. Hori da gure helburua. Bestalde, zerbitzuen remunicipalizazioa aipatu da mozioan eta interesgarria iruditzen zaigu proposamen hori baloratzea, baina ez momentu honetan, izan ere, oraindik ere, kontratua indarrean dago eta ez dugu uste honek lagunduko digunik gatazka konpontzeko orduan. Labur bilduz, ulertzen dugu kezka, bat gatoz kezka horrekin, uste dugu proposatzen dena ez dela bideragarria momentu honetan eta horregaitik ez dugu mozioa babestuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bueno, guk aldiz, babestuko dugu mozioa. Batetik erabat bidezkoa dalako eta bestetik zerbitzuaren publifikazioa gutxienez birritan edo hirutan eskatu dugula hemen garaiz. Beti eskatu izan dugu, justo Lorezaintza zerbitzuaren kontratua bukatu baino urtebete harinago, eskatu izan dugu birritan, azterketa bat egitea ikusteko aber zein den kudeaketa eredurik hoberena. Langileak hirugarren enpresa baten menpe jartzea edo langileak zuzenean publifikatu udal langileak izan dadila eta horrela gure ustez bermatuko lirateke bai langileen eskubideak, bai zerbitzuaren kalitatea eta bai udal aberaztasunaren banaketa justuagoa. Baina, klaro, hori ez da horrela gertatzen. Eta orain entzun izan dugu, PSkoak esanek zuzenean
que le consta que el ayuntamiento ha instado a la empresa. Pero ¿cómo que le consta si está en el gobierno? ¿Cómo que le consta? Zelan konstatzen diola, egon da edo ez dagon? Hori da lehenengo galdera. Baina, hain zuzen ere, hau azken finean betikoa da. Azkenengo osoko bilkuran, alkate Andreak esan zien espero duela konpontzea gatazka, azkenengo batzordean, opasitzaien baita ere, gatazka konpontzea, eta gabonak iritsiko zezkigu, baina zein da egia. Udalak baduela ardura bat, izugarrizko ardura du. Udalak badu izugarrizko ardura. Herritarrek, hain zuzen ere, askotan saretatik esan dutenez, ordaintzen dituzte zergak, baina gero ez dute zerbitzu hau jasotzen. Eta bigarrenik zein da udalaren ardura? Langileekikoa. Eta kasu honetan sakondu nahi dut izan ere deigarria iruditzen zait, mundu guztiak eskatuta egotea belarra asko hasi delako. Niri horrela lorategi batzu gehiago gustatzen zaizkit, esan nuen beste egunean. Baina, nor dago eskatuta langile hauen lan baldintzengatik? Horrek eskatu bar gaitu eta ez belarra hasi izana edo lau txibrita gehiago atera izana. Gauzak bere neurrian analizatu behar dira. Eta, hain zuzen ere, Elkarrekin Podemoseko ordezkariak gogoratu duen bezala, garbiketa zerbitzu bateko greba hauteskundeekin pilatzen zenean, azkar agertzen zen gobernu taldea kontratua luzatzeko gutxienez urtebetez. Hori bai, hor egiten zen, baina hemen zer? Guztiak gaudek eskatuta, guztiek opa dute eztabaida bukatzea, eta baina 2 hilabete daramatzate zerbitzu honetako langile greban, eta enpresak ez du ezer egin. Enpresak hilabete behar izan du telefono hartzeko, eta hilaren 10erako zehaztu dute, bilera bat ikusten da nolako presa dute. Enpresa asko izango balitz segiduan atendituko litzateke. Beraz, udalak ardura badu, hala da. Ikusi beharko du nola diseinatzen dituen kontratuak. En bajas temerarias evidentes asistan, se adjudiquen contratos y en alguna ocasión eta noizbait kontratuak enpresaren bat lizitazio batetik kanpo utzi du baja temerario bategaitik. Beraz, egia da baja temerarioetan permisiboagoa dela, baina ez hainbeste beste kasu batzuetan. Baina ezin dena izan da enpresa batek kontratu bat lortzea eta kontratu hori martxan jarri eta hilabetera langilei esatea galeretan sartzen ari direla. Norbaite gauza gaizki egin ditu. Eta prozesu honen lehenengo partea udalarena da. Udalak diseinatzen ditu kontratuak, zerbitzuak. Eta gehien asko esleipen prezio bat egon behar da, hori egin behar du udalak. Eta bigarrena, betearazi egin behar ditu baldintzak udalak berak, eta udalak bermatu behar du baita ere lizitazioak eta lan hitzarmenak betetzen direla. Hori egiazta dezakelako. Eta udalak bere lana ez bada ere, eta legeak usten ez badio ere, inok ezin dio aurpegiratu alkate Andreari edo beste bati, langileari deitzea edo beste hori deitzea eta ez galdetzea zer moduz dauden. Eta egun batean esatea, behatzartuko gara eta ados jarri behar zarete. Interesa egon denean esku hartu da, bai. Hau ez tamen gauden bigarren osoko bilkura, beste batzuetan ere etorri direlako. Goazen ikustera, eta gainera bakizu zer den tristeena, bilera hau Eusko Jaurlaritzak antolatu duela, zer egiten ari da udala, gauzak opai izateaz gain. Zer egiten ari da gobernu taldea, hori da gu guztion galdera, hemen gaudelako zain. Opa dizuegu bukatzea eta konpontzea. Eta opatzeko zer egiten da. Desio horiek ez dira betetzen, barita magiko bat edo iratxo bat dagoelako. Lan egin behar da gauzak betetzeko. Eta hori da gobernu talde hau egiten ari ez dena. Eskerrik asko. Andrea jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Batzordetan esandakoa gogora ekartzen ari gara, askotan, baina Alderdi Popularra ez dago ados kontratu horrekin eta beste hainbat politikarekin.
pues como ya dije a la comisión, Batzordean esan bezala, yo tendría que cambiarlo y hacer uno nuevo. ni saiatuko nintzen kontratu aldatzen eta berri bat egiten. Mira un poco por encima la legislación desde la Pizka bat gainetik begiratu izan dut, batzorde hartan planteatu zena, incorporarlo al orden del día de la comisión. Y yo creo que ha sido eso. eta nik uste dut hori izan dela, ez da, gau guztiak harri duena. Batzorde horretan abisu bat eman zen, oposiziotik, saiatuko ginela presioa egiten gatazka konpontzeko. Eta zinegotzi arduradunak bere garaian esan zuen, zerbitzuak ere ez direla, eskaini ez direla, bete berazen bat epaitan aitortu da, kontratua buka daitekela, eta finantza eta bestelako kalte ordainak eskatuta baita. Ikusi genuen, kontratua bukatuz gero langilea zein egoeratan geratzen zire, eta esan genuen baiera horren arabera batzordera eramango genuela. Ekainean, baina nik uste dut enpresa ikaratu egin zela eta orain ikusiko dugu zer gertatzen den. Por la vuelta a sacar ese contrato, un contrato que se ajusta a las necesidades de los vecinos. Baina guk nahi dugu langileen eta bizilagunen beharrizanetara egokitza kontratu berria. Bestalda, remunicipalizazioa eskatu duzu zerbitzurako, ezta? Zentzu horretan esan behar dizuet horrek ekarri behar duela, enpresako langile guztiak lagatzea. Bestela ezin da egin, beraz, zerbitzu bat remunicipalizatzea langileen berrubikazioaren bermerik gabe, ez daki nola planteatzen den. Kontu handiz ibili beharko dugu. Lehiaketa edo oposizioa egin beharko delako behar bada. Eta arazoa izan daiteke. Antza denez ekainaren 10 bilera bat egingo da, eta ikusiko dugu langileei eskatutakoa ematea, eta bestela ere ikusiko dugu nola doan gauza. Rumorea badira, Zabor kontratua ere ez omen da onartzen, ez behintzat baldintza hauetan, eta ikusiko dugu kontratu horrekin ere zer gertatzen den, antza denez, arrazoia berdina delako espero dugu beraz, okerregotea, eta azkenean kontratu guztiek aurrera jarraitzea baldintza honetan. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. En primer lugar, este equipo de gobierno quiere manifestar. Lehenik eta behin, gobernu talde honek, bere kezka berezia adierazi nahi du, lorezaintza zerbitzuarekin lotutako egoera horrek herritarrengan duen eraginagatik. Eta horregatik askotan esan den bezalaze, batzordeetan eskatu dugu akordio batera iritsi behar direla hainbat arinen, baina beti ere kontutan hartuta zerbitzu publiko hau eskaintzen jarraitzea dela bermatu beharrekoa, herritarrak kaltetu gabe. Beraz, gozen bai ideia batzuk ordenatzera jada komentatu badira ere. Neurri batzuk hartu ditugu ja, greba honengatik herritarrek ez dut ordaindu beharko, beraz, maiatzean ez dira ordainduko eskaini gabeko zerbitzuak eta batzordean adierazi zen, gainera, Eusko Jaurlaritzaren lansailari eskatu zaio gutxieneko zerbitzuak eskaintzeko eta esan digute funtziosko zerbitzu ez denez ez dela emango. Badakigu grebarako eskubidea, oinarrezko eskubidea dela, beraz, horregatik bada zerbitzua ez eskaintzea, ez da zehatu edo bestelako neurririk hartu behar. Gaugarrenik enpresarekin harremanetan gaude eta kezkatuta gaudela esan diegu gatazka konpondu behar dutela eta zerbitzua berrezarri behar dutela bezain pronto. Hau komentatu dugu lehen. Esan dugu bilera egiteko badagoela data bat jarrita, eta enpresa baieztatu digu baita Eusko Jaurlaritzatik harremanetan jarri direla prozesu bat hasteko eta, enpresak onartu duela. Eskabidori bigarrenik eta zerbitzua remunicipalizatzeko azterlanari dagokionez uste dugu bitartekaritza irekiaren prozesua errespetatu behar dugula, esan bezala momentu honetan kontratuaren erdialdean gaude eta akordio bat momentu honetan da modurik arrazoizkoena eta azkarrena lan gatazka konpontzeko eta zerbitzua berrezartzeko herritarrentzako baldintza onenetan. Aurreko guztiagatik ez dugu mozio hau babestuko. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Benito jauna.
Kezkatuta nago, Andrade jaunak kontutan izan da, arlo judizialean lan egiten duela, uste duelako lehenik eta behin, zerbitzuaren remunicipalizazioak langile guztiak kaleratzea dakarrela, hori ez da egia. Eta bigarrenik, kezkatzen nau ikustea nola uste duen greba bategatik kontratuaren ez betetza egin dela. Hori ere ez da egia eta azaldu du gainera EAJ-ko zinegotziak. Hori bai, epai bat dago tartean. Eta epai horretan, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiaren epai horretan esaten da zehapenak ezar daitezkeela kontratu ez betetzagatik, baina hori enpresak udal kontratu bat ez duelako bete. Baina kontutan izan behar dugu greban daudela langileak. Greba ezin zaio enpresari egotzi, baina bai zerbitzu ez eskaintzea. Eta gure ustez hori da hain zuzen ere udalak egin behar zukeena, baina lehenengo momentutik aukera guztiak aztertu. Eta bi aurrekari bargi daude, oso ondo justifikatzen dutenak mozionen kontuak. Lehenik eta behin ikusita enpresak momentura arte nola jardun duen, 80 egun telefonoz deitu gabe Eusko Jaurlaritzari ere, banik esango nuke, gutxienez udaleko arloak ez direla erlasatu behar. Euneko datorren hilaren 10ean bilera badagoelako. Bigarrenik kontutan hartuta zein emaitza bikaina izan duen kontratazio prozesuak, esango nuke baita, zerbitzu baten, oinarrizko zerbitzu baten remunicipalizazioa desiragarrina dela. Eta bukatzeko, denbora agortu baino lehen zera esango dut. Errespetatu egin behar da grebarako eskubidea. Eta ez da greba eskubidea urratu behar. Baina zer da greba eskubidea urratzea? Balorategiak garbitzen egotea langile hauen ardura denean, baina beste langile batzukin egin izana. Errepida garbitzeko kontratuko langilekin hain zuzen ere. Eta gainera lan ikuskaritzaren aurrean salatu behar izan dute. Horixe da greba eskubidea urratzea eta oso larria iruditzen zaigu. Beraz, prentza ohar gutxiago, autobombo gutxiago esanez polizia eta guztia ditu direla, eta jarri pilak. Eta hasi aztertzen nola egin daitekeen zerbitzua berresartzeko eta enpresa hau negoziatzera irekitzeko. Eta nola ez aurrerantzean langileen lan baldintza bermatzeko. ¿Mayo? Sí. Eskerrik asko. Yo no sé si es porque me dedico a... Nik ez daki zergati den, gehienetan gizarte zerbitzuak kudeatzen aritzen naizelako, edo, bueno, ni ez naiz aditua langileria kontuetan. Eta ez nintzen hitzartzekoa. Gure, iritzi argi geratu delako, baina harrituta nago eta Elkarrekin Podemosen bozeramaileari lagundu nahi diot, zein den enpresa lizitatzaile bateko langileak magia hutsez funtzionario bihurtzeko formula. Publizitate, berdintasun eta abarren printzipioa bete gabe, enplegu publikorako. Alderdi Popularreko bozeramaileak aztertu duen bezala hoiek ere kontu garrantzitsua dira, eta osoko bilkura honetan atera dira. Baina oso arriskutsua da, desinformazioa dakartelako. Rodríguez jauna. Bai, por empezar por el final. Amaieratik hasiko gara. Muchas formas de acceder a la... Hainbat modu daude, herri administrazioora sartzeko eta bertako langile guztiek ez dira funtzionarioak. Hori hasteko, amaieratik hasteko. Remunicipalizazioarekin jarraitzen dugu. Hori ez da gatazkaren soluzioa. Ni pentsatzen nuen argi geratu dela. Baina remunicipalizazioak bai konponduko ditu beste gatazka batzu. Eta zer da beti eskatu izan duguna? Azterketa bat egitea, konparatu alizateko. Hemen daude privatizazioaren eta zerbitzuak enpresa pribatuen bidez eskaintzaren aldekoak, eta beti diozue asko sobe dela, baina ez daukagu daturi, beraz, aztertu, behar bada, azterlanak esango digu, okertu garela. Ikusiko dugu, zein den aukerarik onena denetarako, baina azterlan egin behar da orain. Kontratu bukatu baino lehen. Kontratu berrian esku hartu alizateko eta ez kontratuaren zain egon berriro berandu ibiltzeko.
Eta gero nik ez dut ulertu, nik uste dut ulertzeko muga dituela. Herritarrek nahi dute zerbitzua eskaintzea eta ez faktura aurreztea. Esatea medaia baten modura herritarrek ez dutela hilabeteko edo 2 hilabeteko faktura ordaindu beharko, zerbitzua ez delako eskaini, uste dut ez dakizula zer diren zerbitzu publikoak eta zer diren langile publikoen lana. Udalak esan arren, enpresa baten menpe daudela, enpresa pribatu baten menpe, zuzen ere. Eta esan duguna, udalak ardura ditu, eta pozik gaude ikusi dugulako komunikazioa gondela enpresarekin, baina, jakin nahi dugu zer nolako komunikazioak izan diren, gure zalantza ditugulako. Baina, gutxienez 2 hilabete da gero tabarra ematen eta beste hainbat hilabete da gero norbaitek enpresara deitu du. Goaz, aurrera. Baina, hau bezalako gatazketan, Alderdi Popularretik esan duten bezalaze, garbiketa kontratu datorrenean ezin gara egon, belarra hasteko zain edo pertsonak 2 hilabetez ez kobratu gabe egoteko zain egon, eskubidea defendatu dituztelako. Bozketara pasatuko gara, beraz, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu, kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, Partido Popularra. Eta honez beste, 80. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, eskolako jolastokien egoeraren azterketa. Si procedo a leer la moción. Mozio irakurriko dut. Baten dizut eta hasten zara. Eskerrik asko. Leo. Getxoko ikastetxetako patioak ikasteko, jolasteko, kirola egiteko eta parekoen artean harremanak eraikitzeko gunetzat jo behar dira. Hala eta guztiz ere, haurrek eta nerabeek bertan denbora asko ematen badute ere, batzuetan hobetu beharreko elementuak egoten dira, bereziki hoien neutralizazioaren edo hobeto esanda naturalizazioaren ikuspegitik. Zuhaitzak, gerizpan dauden espazioak eta nagusiki zementuz egindako jolastokiak tartean. Ondorioz, aukera gutxiago daude, hobeto jolasteko eta mugimenduan aritzeko, berdegune gehiago sortzeko eta kirola egiteko askotariko gune inklusibo gehiago izateko. Hori guztia osasunerako onuragarri izango balitzateke ere. 2022an eta 2023an udaletarako laguntzen deialdia egin zuen Jaurlaritzak. Hoien helburua zen hezkuntza administrazioaren mendeko ikastetxeak diren udaljabetzako higiezinetan aisialdiguneak sortu edo betzeko obrak egikaritzera bideratutako gastuak finantzatzea. Laguntza horiek emateko baldintza da ikastetxetako guraso elkarteek proposatutako proiektu bat gauzatzeko izan behar direla. Halaber, eskolari lotutako gainerako eragilekin koordinatu beharko dira guraso elkarteak, irakasleak, ikasla, familia, udala eta bat, parte hartze izaerako lan inklusiboa eginez. Hala eta guztiz ere denok dakigu, ikastetxetako familia elkarteak lanez gainezka egon ohi direla urteko kudeaketa lanekin. Diru laguntzen eskaera, ekitaldi naiz eskola eskanpoko jardun antolaketa eta bat. Zeregin hoe funtsezkoa dira eskola bizitza berazteko, baina izugarrizko lankarga ere suposatzen dute. Elkarrekin Podemos taldeko kideo proposatu nahi dugu Getxoko udala lankidetzan aritu dadin udalerri honetako hezkuntza komunitatearekin eta lagundu dezan diagnostiko zehatua egiten eskolako patioak zein egoeratan dauden ezagutzeko. Horrez gain gogoan izan behar dugu, gure udalerriko 5 eskoletako patioak arratsaldez eta asteburuetan egoten direla zabalik herritarra joateko, eta hortaz, azterlan hoien emaitza asko zabalagoa izango da. Horregatik guztiagatik honako erabaki proposamen hau dakargu bilkurara. Udalerriko eskolako patioi buruzko azterlan bat egitea eskatzen dugu honako hauek ezartzeko. Berdeguneak eta naturaguneak, askotarikoak eta inklusiba diren jolasteko, naiz kirola egiteko guneak eta iziguneak. Azterlan hoien emaitzak hezkuntza komunitateari helarazteko eskatzen dugu. Proposamen honenak baleratu ditzan. Defentsara pasako zara. Si paso a defender la moción. Mozioa defendatuko dut. Bueno, 3 arrazoiren gatik dakargu mozio hau. Uste dugu lehentasunezkoa dela. Existen más estudios y evidencia científica. Lehenik eta behin gero eta azterlan gehiago daude, esaten dutenak, ezinbestekoa dela naturgunetan eta berdegunetan aurre jolastea.
Bigarren arrazoia da uda hurbil dagoela eta bero egiten duela. Eta horrekin batera ikusi dugu nola egunero bero gehiago egiten duen eta bero olatuak bueltatuko direla klimaldaketaren ondorioz. Zentzu horretan aztertu izan da hiriguneetan zuhaitz baten gerizpeak 11-20 gradu bitartean murriz dezakela temperatura. Eta bukatzeko airearen kalitateari dagokionez, Ekologistas en Accionen ikerlan baten arabera, aire kalitatean neurtu da 114 eskola ingurutan, 2 Bizkaian, Bilbon eta Basaurin zehazki, 114 inguru horietatik, bakar batek ere ez du betetzen OMEk gomendatutako nitrogeno dioxidoaren indizea. Eta emaitza konparatzen bat ditugu Europako zuzentarauarekin, 114 zentroetatik 11 bakarrik betetzen dira baldintzak. Bueno, eskoletako patioari erreparatzea besterik ez dugu. Mozio honetan esaten duguna baieztatzeko. Kolore grisa, zementoa nagusi da berdearen gainetik. Izugarrizko aldearekin gainera. Eta gainera ikastetxe batzuetan ez dago berdegunerik eta zuhaitzak alkorke baten barruan baino ez ditugu aurkituko, baina ez dago berdeguneri berez. Uste dugu egoera horren aurrean, udalak, zerbait egin behar duela, eta laguntza eman behar duela hezkuntza komunitateak eta batez ere guraso elkarteek lan egiteko eskoletako patioek hobetze aldera. Esan bezala gure seme-alabe denbora gehiena hortxe pasatzen dute. Zer lortu nahi dugu mozio honekin? Baketxoko hezkuntza zentro publikoek patio inklusiboak izatea. Berdegune gehiagorekin eta jolasteko eremu gehiagorekin izan ere, gure garaian ezagutu genuena zaratago jolastoki bat 4 kantxa baino gehiago izan behar da. Jolastoki bat kirola egiteko eremuaz gain, ibilbideak, desnibelak eta askotariko eremua barne hartzen dituen tokia izan daiteke. Eta hori guztia material desberdinekin eginda. Proposatzen dudan hori guztia, ez da nik asmatutako zerbait. Baizik eta Jaurlaritzaren gida proposatutako zerbait, espresuki. Baina, areizten aipatu dugun, dirulaguntza horretan Jaurlaritzan badago zerbait oker dagoena, ez da ondo egokitzen hezkuntza komunitatera, ez da guraso elkarteetara ere, izan ere lan tekniko bat eskatzen zaie, ez da aztertu patioak, eta proposamen zehatz bat egin, erreforma egiteko, eta aldi berean, hainbat baldintza bete gidaliburu horretan. Horregaitik esaten dugu udalak eman dezan pausua, eta azterketa eta diagnostikoa egin dezala jolastokietarako. Arratsaletan eta asteburuetan irekita egoten direnetatik hasita. Eta gero eskatzen dugu emaitza hoiek, OMR-en bitartez publiko egitea eta gero hezkuntza komunitateak proposamenak aurrera ateratzea. Hauek edo beste batzuk edo bakar bat ere ez, hezkuntza komunitateak egoki deritzona. Baina azken finean uste dugu udaletik erraz egin daitekela lan hau. Hezkuntza zentroen lana erraz dezakegula. Jolastokiak hobetzeko eta bernaturalizatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Yelo Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Solicita Elkarrekin Podemos en su moción un estudio de la situación. Elkarrekin Podemosek mozioan
Eusko Jaurlaritzaren laguntza deialdi bat aipatzen du. Nik uste dut patio inklusiboentzako diru laguntzen deialdia dela. Ezagutzen dugu diru laguntzen esparrua. Izan ere, erabili izan da Getxoko zentro batzuekin jada. Lehenik eta behin, esan beharra dago, ez zaiela eskatzen lan teknikoa egiteko gurasoen elkartei proposamenak baizik. Gero, udalarekin batera, lantzen dira proposamen horiek, hau da, lan teknikoa udalak berak egiten du. Eta ados gaude helburuekin, eta ados gaude beharrezkoa dela aurrera egitea eskola zentroak inklusiboagoak izan daitezen eta gaitasun guztiak gara ditzaten aurrek. Eta hori egin behar da ikuspegi inklusibo batetik, kontuan hartuko duena genero ikuspegia eta espazioen erabilera berdintasun baldintzetan. Beti ere, kirol erabilerak lehenetziz beste batzuen gainetik. Hala eta guztiz ere ez gaude ados mozioaren ikuspegiarekin. Gauza asko ez direlako kontuan hartzen horretan. Adibidez, zentroen autonomia. Azken finean, hezkuntza erkidegoak izaten dira. Espazioan bizi direnak eta protokoloa zehazten dutenak eta bere beharrak ezartzen dutenak bere autonomia pedagogikoaren arabera. Aginduak berak aipatzen du zentroen autonomia proiektu propioak garatzeko. Aipatzen du oso garrantzitsua dela zuzendaritza taldea zentro horretako proiektuen lidergo hartzeko bere gain, beti ere lidergo pedagogikoaren bitartez eta kudeaketaren bitartez. Hala, instrukzioak berak baldintza bezala, baldintza sine qua non bezala eskatzen du proiektuak hezkuntza erkidegoak babestea bere egituren bidez, gurasoen elkarteen bidez, omerren bidez, hauteskunden bidez, ikasleen batzarren bidez, klaustroen bidez eta bar luze bat. Egia da, gustatuko litzaidakela nabarmentzea bukatzeko, etengabe aritzen garela lankidetzan hezkuntza zentroen eta udalen artean, zentroek eskatzen dutenean, udaletik lan egiten da eta laguntzen da beharrezkoa den guztian. Baita alderdi teknikoan ere horrez gain etengabe hobetzen da udalaren ekimenagatik. Hau da, premiazkoa dela, detektatzen denean, etengabeko hobekuntza sustatzen da eta gainera, udal bezala guri dagokigu mantentze lana eta kontserbazioa egitea eta Elkarrekin Podemosek hori ondo daki. Hala, inbertsioekin lotutako guztia Eusko Jaurlaritzaren eskumena da eta ez dugu uste beharrezkoa denik ikerketa hori egitea horregatik hain zuzen ere eta ulertuta lan egin dugun prozedura edo landu dugun prozedura egokia dela etengabeko elkarrizketan eta etengabeko lankidetzan oinarrituta dagoelako gure posizioa mozioaren aurkakoa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bilbao Anderea. Eskerrik asko, egun on guztioi. Egia da bai, askoaren ahotan dagoela gure eskolek daukateen patioen mantenua. Erabilera handia dute eta horrek mantenu sakona behar dutela ezin ukatu dezakegu. Gainera, mozioan aipatu bezala, eskolaz kanpoko orduetan erabiltzen dira horrek dakarrenarekin. Udalari dagokio mantenua eta udal gobernuari dagokio horren jarraipena egitea, eta betiko lez, ez zaio behar den bezalako jarraipena egiten. Aurreko urtean, batzordean, Geroa ikastolako egoera salatu genuen, eta udal gobernua behar den bezala inplikatu beharrean, esperoan egon zan, bere ardura ez laren aitzakia ekarrita. Gure seme-alabek erabiltzen dituzten espazioak dira. Horregatik, kontu berezia izan behar dugu, eta ezin gara ohiturazko inertzekin ibili. Mozioan aipatzen diren diru laguntzak oso baliagarriak izango liratekete egoerari aurre egiteko. Baina esaten den bezala, gurasoen elkarteengan ardura gehiegi ustea da. Eta horrela oso zaila da gauzei ganoraz aurre egitea. Beraz, eskatzen den puntu akordioa oso zuzen ikusten dugu. Gaur egun daukaguna hobetzeko eta udalak inplikazioa handiagoa izaterako bidean. Horregatik guztiagatik, mozioa babestuko dugu. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Noski, eskola patioak
elementuak dira eta hobe daitezkeen elementuak dira. Esaten da mozioan 2022 eta 2023an Eusko Jaurlaritzak laguntzak eman zizkiela udalei finantzatzeko patioetako hobekuntzak. Era berean, aipatzen da diru laguntza horiek ematen direla baldin eta gurasoen elkarteek proposatzen badute. Eta horrek esan nahi du antza gurasoen elkarteek egin behar dituztela proposamenak. Horrela dagoelako ezarrita eta haiek direlako hoberen ezagutzen dituztenak bere seme-alabak dauden zentroentako premiak. Soberan dakizue, mantendu behar dituela zentroak udalak. Hori da bere erantzukizun bakarra, eta zuek aipatzen duzue zuen mozioan bere erantzukizuna dela. Horregatik, guztiagatik, gurasoen elkarteak egin beharko lukete proposatutako azterketa eta Eusko Jaurlaritzari helarazi. Ez legoke soberan, gurasoen elkartei galdetzea udalak zentro desberdinetan hobekuntzarik behar duten kortesiagatik, baina berriro ere esango dugu ez daudela behartuta hori egitera. Horrez gain ez daude behartuta hobekuntza proposamenak egitera. Horregatik guztiagatik gu abstenitu egingo gara mozio honetan. Mila esker. Eskerrik asko, Mozio Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Jolastoki inklusiboaren kontzeptua ikastetxe bateko haur guztiek beren interesako jolas jardueretan parte hartu ahal izateko jolas espazioak eta jolas denborak sortzeari dagokio, ikuspegi inklusibo eta eskiditzaile batetik. Ikasle guztiek beren gaitasunak, interesak edo beharrak alde batera utzita, ekitatea eta integrazio sustatzen duten jolas eta sozializazio aukerak aurkitzea da asmoa. Cada centro escolar tiene características únicas. Eskola zentro bakoitzak bere ezaugarri bereziak ditu. Ikasle zehatzek osatzen dutelako, irakasle zehatzek eta zuzendaritza talde desberdinek osatzen dutelako, baita gurasoen elkarte desberdinek ere. Eta ezaugarri horiek kontuan hartu behar dira patio inklusiboak sortzerakoan, eta hezkuntza komunitateko kide guztien implikazioa berebizikoa da premia espezifikoak identifikatzeko eta horrela konponbide sortzaileak bultzatzeko, jolasgune inklusiboak eta aberasgarriak sortzeko ikasle guztientzat. Eskola zentro bakoitzak bere berezitasunak ditu. Hortaz, konponbideak egokitu behar dira ezaugarri berezietara. Gakoa da etengabe komunikatzea eta lankidetzan aritzea eskola zentroaren eta udalaren artean, orain arte egin den bezala. Proposamenak egingo ditu eskola bakoitzak eta horiek helaraziko zaizkio talde teknikoari. Hau da, zentro bakoitzaren proposamenak helaraziko zaizkio alderdi teknikoari. Eta horiek egiten dira planteamendu tekniko batetik egutegi bat zehaztuz eta programazioa zehaztuz udaletik. Konponbide guztiak ez dira baliagarriak zentro guztientzat. Horregatik guretzat ez da baliagarria, ez da beharrezkoa ere azterketa bat egitea. Udal honek zentroen proposamenei erantzuten die eta ez alderantziz. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Benito jauna, bigarren txanda. Si los miembros del equipo de gobierno acudieran más habitualmente... Gobernu taldeko kidea gehiago joango balira OMR-aren bileretara konturatuko lirateke lan sama itzela dela. Gurasoen elkarteen lan sama itzela da, eta gainera, azalpenengatik ematen du handitu nahi dela. Gurasoen elkarteek identifikatzen dituzte diru laguntzak eta eskatzen dituzte jarduerak, antolatzen dituzte zentroetan, antolatzen dituzte autobusak, eskolaz kanpoko jarduerak, eta orain ere eskatuko zaizkie ideia sortzaileak eta esklusiboak zentro bakoitzerako. Birmoldatzeko bertako patioak. Eskatzen duguna guk desberdina da, nola nahi ere. Guk eskatzen dugunak ez du eragiten zentroen autonomian. Guk esaten duguna da, udalak har dezakela ekimena, azter ditzakela patioak eta proposamenak egin ditzakela eta gero, hezkuntza komunitateak erabakiko du, baina kontua da, udalek laguntzea. Izan ere, pleno honetan adostasuna lortu beharko genuke patio horiek hobetzeko eta espazio berde gehiago hornitzeko. Eta harrigarria da hori ez onartzea gaur hemen. Eta horrez gain, fondoan badago este kontu bat, kezkagarria dena niretzat. Eta aurrekariak ditu horrek. Ez dago interesik eskola publikoaren inguruan, eta ez hori gobernu talde honetan, baizik eta oro har, hezkuntza sailean ez dago interesik eskola publikoarekiko. Hala, diru laguntzen epeak pasatzen zaizkie eskatzen dituztenak hobekuntzak egiteko. Insistitzen dute esanez, udalak soilik egiten dituela mantentze lanak eta gezurra da. Gezurra da, udal laguntzaren diru laguntzak daude eta hitzarmenak daude
Lilek jasodakoak, instalazioako betzeko, udalak zentroetako instalazioako betzeko. Horrez gain, ez dituzte OMR-ko aktak irakurtzen. Eta gainera, duela hilabete batzuk, ezen duten onartu nahi izan, panfleto bat iragartzea hezkuntza eskaintzaren berri emateko. Ematen du, ez duzuela interes handirik. Aurrekontuan, txapa eta pintura jarduerak baino ez ziren jaso, ezen duten harago joan nahi. Guk proposamen bat egin genuen 400.000 eurorekin, birmoldaketak egiteko patio berdeetan, eta proposamena murriztu dugu, eta besterik gabe eskatzen dugu azterketa bat egiteko. Kontratu txiki bat izango litzateke azkenik, eta hori ere esaizue ondo iruditzen. Azterketa bat, identifikatzeko zer hobe daitekeen eskola zentroetako patioetan, eta hori helaraztea eskola komunitateari, ez dakit non dagoen arazoa. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, Gilago Andrea. Eskerrik asko. Reiterar que las propuestas... Berriro ere esango dut honako hau. Proposamenak lurreratzen dira teknikoki udaletik. Hori egiten da, hezkuntza eta udal eraikinekin lankidetzan. Gurasoen elkartek ez dute proiekturik egiten, proposamenak egiten dituzte, eta autonomia dute horretarako. Gurasoen elkarteek eta zuzendaritzek autonomia eskatzen dute gainera, eta autonomia horrekin egiten dituzte proposamenak. Bestalde, gobernu taldeak parte hartzen du OMR-etan, ez dakit zein den zure informazioa. Elkarrekin Podemoseko bozeramailearen informazioa gezurra da, gezurrezkoa da, ez duzulako argudiorik, hori gezurra da, ez dakit zergatik esaten duzun hori, eta ez dakit zergatik esaten dituzun hainbeste gezur, argudioak bukatzen zaizkizunean gezurrak esaten dituzu, eta ez dakit zergatik egiten duzun hori, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez, beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak Partido Popularra. Eta honez beste mozioen atala amaitutzat ematen dugu. Ez dakit galde eskaerarik badagoen. Bai, Rodríguez jauna. Bai, osoko bilkura honetan, salatu dugun bezala eta batzorretan agerian geratu den bezala, azpiegitura eta obra arloan legez kontrako jarduera gertatzen dira, eta tamalez ez da behin gertatzen den zerbait. Lurraldean bertan eta antolaketan eskatu dugu praktika horiek bertan bera geratzeko, baina praktika horiek daudela ez bada onartzen, nekez egin dezakete ezer gelditzeko. Bestalde, azpiegiturak eta obren arloko kontratazio jardunaren azterketa eta auditoretza eskatu dugu, eta hau ere ukatu zaigu. Beraz, hauek dira egin nahi dizugun bi eskari dira. Lehena da, aipatu arloari eta dagokionari, agindua eman kontratazio prozesuak legeari egokitzeko eta legez kanpoko jardunak bertan bera usteko berehala. Eta bigarrena da, azkeni urtetan azpiegitura eta obra arloan kontratazio jardunaren azterketa independiente bat eskatzea. Artezkariak egin dezala nahi duenak, jakiteko zenbatetan ez da bete kontratazio legeak, zeintzuk diren hoien arduradunak, zeintzuk izan daitezken konponbideak eta balizko zehapen prozesuak abiatzeko. Eta eskertuko genuke benetan, osoko bilkura bukatu horretik, aipatu bi konpromisoak publikoki hartzea, hori da guk nahi izango genukena, edukatzea, baina jakitea behintzat, zein izango da alkatearen jarrera, aipatu dugun egoera honen aurrean eta egin ditugun eskaria zehatz bi hauen aurrean. Eskerrik asko, jasotak zuen galderak, arloarekin lanean ari gera, ikertzen ari gera, eta ikusiko dugu. Noraino iristen garen guztiarekin, ez da esplikazioak jasotzen. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez. Beraz, atal hau amaitutzat ematen dugu. Orain publikoan jende dexente daukagu gaur, beraz, bai 10 minutuko atsedenaldia daukagu.
eta atsedenaldi hori baino lehen jakin nahiko nuke zeinek parte hartu behar duen, zenbat pertsonek parte hartu behar duzuen, 3 pertsonek, vale. 4 personas, entendéis? Bai, 4 pertsonek parte hartuko dute. Vale. Jakin dezazuen, orain 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu, vamos a hacer un receso de 10 minutos y luego... Atsedenaldiaren ostean, zuen txanda eukiko duzue, zuen galderak planteatzeko. Gero arte.
Bueno, a ver, para ponernos en situación, os toca ahora hacernos las preguntas, le toca al público, como sabéis, pero yo lo suelo... Orain txanda da galderak egiteko. Herritarrak galderak planteatzeko badakizue, baina nik azalduko dizuet. Lehen biziko txandan 5 minutu dituzue eta gero gehienez ere 2 minutu erantzuteko. Edo bestela 7 minutuak arditzakezue eta dana batera erabili. Hori ere egin dezakezue. Plenoan ikusi duzuen bezala, nik denborak kontrolatzen ditut. Eta bai eskatzen dizuet zuei, herritarroi, guk errespetatzen ditugun arauak errespetatzeko. Hori eskatzen dizuegu herritarroi besterik gabe. Eskerrik asko, bai. Zure izena bizenak esaten badituzu, Jesus Moran naiz. Eta delegatua naiz, Lore Zaintza, enpresan delegatuetako bat naiz. Eta greban gaude, duela 59 egun, eta delegatuetako bat naiz. Langileak izateaz gain, hemen gauden asko, zergadunak ere bagara. Eta belarraren gainean gu gaude. Ematen du ez garela hain nagusiak, baina iaia 40 urte daramatzagu parkeak eta lorategiak mantentzen Getxon. Behin entzun nuen jurista bat, eta uste dut gogoratuko dudala esaldia. Eskubideak defendatzen ez direnean duintasuna galtzen da, eta duintasuna ez da negoziatzen. Gu etortzen gara, enpresa batetik. Enpresa bat joan zen, 15 hilabete utzi gintuen hitzarmenik gabe eta beste batean gaude eta azkenengo 2 urteotan 5 puntu eta erdiko erosalmena galdu dugu eta urten nahi zuten KPIaren azpitik sinatzea. Esan ez, urrengo urterako ziurazki ez zela ez ere egongo. Beraz, premisa horiekin gure aukera bakarra izan da greba egitea. Zuk komentatu zen nidan, Amaia, plenoan egon nintzen azkenengo aldiz, 3 aldiz gonbidatu ninduzun, jesartzera negoziatzeko, eta gu beti egon gara Mahaian, enpresa ez da egon, eta atxora arte ez dugu ezer jakin enpresari buruz, 59 egun daramatzagu kalean, eta 80 inguru, haien inguruko ezer jakin gabe, ez da inolako kontakturik egon haien gandik, eta ikuspegi horretatik nik ez dut itxaropenik, ez dakit zer gertatuko den ekainaren 10ean, ez dutelako presarik izan gurekin egoteko. Baina, gustatuko litzaidake esatea, Cuando volváis a hacer un... a ver, es como... Ez dakit. Cuando volváis a hacer un... Gomendio bat da, plego bat egiten duzuenean, espero dugu kanona ganorazkoa izatea, gero horrelako gauzak gertatzen direlako, gero enpresetako langileok pairatzen dugu egoera hau eta horrela gaude. Izan ere, lehen egunean astu zitzaidan zera esatea. Janire zara, ezta? Bai, batzordetan ez nizun gauza bat esan, astu zitzaidan. Esan zenuten, asteburuetako garbiketa beste enpresak egiten zuela, eta ez, ondo irakurri mesedez gure plegua, irakurri ondo. Orduan, bikoiztuta eukiko duzuelako bestela kontratua hemen badaude batzuk, asteburuetan etortzen direnak lanera duela urte asko, etortzen dira larun bat eta igandetan, beraz, guk garbitu ditugu asteburuetan parkeak eta lorategiak larun bat eta igandetan, eta ez esan ezetz, badaki delako zertasari naizen. Eta bestela kontratu publikoa bikoiztuta egongo da, hori argo dago. Besteek egiten badute eta guk ere egiten badugu, ondo begiratu. Eta gaur goizean, egon gara, lan ikuskapenean, badaude zenbait salaketa, grabazioak dituztenak, eta ez dira asteburuetakoak, baizik eta astebarrukoak. Astebarrukoak dira, eta astebarruan egiten dira lanak, gure grebarako eskubidea urratuz, eta grebarako eskubidearen urraketa salatu dugu, ez da, aste buruan baizik eta aste barruan grabatu ditugu belarra mozten, eta ezin dute ezetz esan grabatuta daudelako. Janireri esan bezala, espero dut Amaia, berriro ez ikustea hemen urrengo hilabetean, espero dut kaletik ikustea, eta gurtzea, espero dut urrengo hilabetean hemen ez egotea. Besterik gabe, hauze komentatu nahi nizuen. Bueno, pues yo comparto. Ni ados nago, bai ados nago, espero dut, berriro ere ikusi behar ez izatea urrengo hilabetean, posten naiz, egia esan. Enpresa jesarriko delako, negoziatera, deitu du enpresak,
ez dakit berandu edo goiz den, baina kontua da eta garrantzitsua da aurrera doala, beraz nik espero dut negoziatzea, eta espero dut portu onera heltzea. Eta akordio batera heltzea guztiontzat onuragarria dena berriro ere emateko zerbitzurik onena herritarrei. Hemen gauza asko aipatu dira, osoko bilkura honetan gauza asko aipatu dira, bai? Mozio bat aurkeztu da gaiaren inguruan, eta kontratuaren amaiaren inguruko mozioa egon da, berriz ere udal zerbitzua izatea aukera dela planteatu da, baina orain garrantzitsuena da negoziazioaren epeak eta denborak errespetatzea. Eta espero dugu onera joatea indarrean darama denbora gutxi kontratuak, bere iraupena luzea izan da, denbora gutxi darama, kontratuak, eta esan bezala espero dugu akordio batera heltzea, espero dugu onuragarri izate akordio hori denontzat. Uste dut entzun duzuela. Udaletik izapideak egiten ari gara, eta jarraituko dugu horretan. Batetik langileekin jarraituko dugu lanean, kezkatuta gaudelako zuen egoerarekin, noski? Gonbidatzen zaituztegu, jesartzera, eta jesarrita zaudetenean espero dugu lan egitea akordio batera heltzeko. Eta kezkatuta gaude horrez gain enpresaren egoerarekin. Eta guk ere eskatzen diogu enpresari jesartzeko. Eta jesarrita zaudetenean, hau da bi alderdiak, jesarrita zaudetenean, espero dugu esfortzu garrantzitsua egitea akordioetara heltzeko. Nik uste dut horiek edo akordio hori onuragarri izango dela alderdi guztiontzat, langileentzat, enpresarentzat eta herritarrontzat ere bai. Beraz, bai, noski, hori da nik esan dezakedana eta espero dut noski berriro ere ez ikustea ekainean osoko bilkura honetan eta egoera berean ez egotea eta egoera hau konpontzea, hori da espero duguna. Se oye. Orain entzuten da? Bai, ezta? Besterik gabe, hauze esan nahi nizun. Ondo dakigu, esango dudana, Eusko Jaurlaritzako lan delegazioak esan duelako. Hilabete bat hartu du enpresak erantzuteko, telefonoa erantzuteko. Enpresa etorriko da naita ez da bere borondatea negoziatzea. Hala beharrez etorriko da, eta bai, sakrifizioa egin izan dugu azkenengo urteotan. Guk egin dugu sakrifizioa, baina orain sakrifizioa egin beharko du enpresak berak. Eta gu ez gara inoiz altzatu aulkitik, eta haiek egon beharko lirateke jada jesarrita aulki horretan guri erantzun bat emateko. Egun ona izan dezazuela opa dizuet. Eskerrik asko. Badoaz. Eguerdion. Soy Aitor Onsoleaga naiz. Sarriko Baso Zazpikoa naiz. 6 galdera egingo dizkizut eta gero azalduko dizuet zein den nire jarrera udalarekiko. Batzordeetan egon nintzen, joan den astean. Bai, joan den astean egon nintzen informazio batzordeetan. Eta galdera hauek egin nituen, baina ez zenuten erantzun. Lehenbiziko galdera. Zenbat ordaindu zaio Zazpiko eraikinaren azterketa egin duen estudioari? Eraitzi behar den edo ez aztertu da, azterlan batean, eta zenbat balio du horrek. Noiz erantzungo diezue alegazioak erregistratu ditut eta oraindik ez dut erantzunik jaso. Hirigintzako, etxebizitzako eta ingurumeneko konponbideak zeintzuk dira Sarriko Basoko arazoaren aurrean, 35 urte daramatzat jada borrokan. Gustatuko litzaidake, zuk paseo bat ematea auzotik. Eta auzokideekin komentatu beharko zenuke zein den zure iritzia eta jakin beharko zenuke zein den bere iritzia segurtasunari buruz. 200 metro dira besterik gabe gure kaleko paseoa eta
horrela jakingo zenuke zein den bere iritzia. Eta horrez gain, xenofobia aipatu izan da hemen, osoko bilkura honetan gaurkoan. Eta 80ean heldu nintzen niona, Getxora. Eta ordutik ona... Han trabajado conmigo vascos, colombianos... Nirekin lan egin dute euskaldunek, kolombianoek, boliviarrek, marokoarrek, serbiarrek, eta errumaniarrek besteak beste. Hori guztiak izan dira pertsona onak eta langile onak, eta horietako asko autonomoak dira, besterik gabe, jakin dezazuen non zaudeten. Eta zein da nire jarrera udalarekiko? Nire helburua da nire eskubideen alde borrokatzen jarraitzea, hori da nire asmoa eta nire jabetzen alde borrokatzen jarraitzea. Jakinda, baditu dela bete behar batzuk ere bai, noski? Jarraituko dut borrokatzen badaudelako pertsona batzuk, animatu nautenak, hauze, egiteko bakarrik nago nire borrokan, eta nire arazoak nik konponduko ditut. Bakarrik nagoelako eta nik konponduko ditudalako. Etxeko erasoak nik konponduko ditut eta konpontzen ditut. Nire lursailera sartzen badira edo ez, hori guztia nik konpontzen dut. Ez dago zalantzarik horren inguruan. Eta gustatuko litzaidake eskatzea. Que procure mantener, me mantienes al margen de todo. Beti nik kanpo ustea. Existituko ez barintz bezala. Nik arazoak nik konpontzen ditut, nire etxeko arazoak nik konponduko ditut. Ulertzen duzu? Beraz, arazoren bat badago nirekin edo nire familiarekin eta nire alabarekin, espero dut ez molestatzea, eta eskatuko nizuke ez molestatzea. Hori da nire jarrera udalarekiko. Gero ni moldatuko nahi saldudan bezala. Zure gana jo behar nuenez, hauze da esan beharrekoa, zurekin hitz egin behar nuelako, eta galdera edo erregua zuri planteatu behar nizulako. Horregatik hitz egin dizut zuri. Beno, Aitor Ansoleaga. Galdera asko planteatu dituzu gaurkoan. No tengo exactamente, por ejemplo, ha hablado del informe que se ha hecho del... Aipatu duzu txostena eta ez ditut datu zehatzak, baina proposatzen dizut. Del concejal responsable... Telefonoa hartzea eta zinegotzi arduradunarekin hitz egitea eta biltzea. Horrela, erantzungo dizkizugu galdera guztiak banan-banan. Ez dago soilik arlo bat implikatuta, galdera asko egin dituzu eta arlo desberdinak daude implikatuta galdera horietan jasotzen diren gaiei dagokienez. Ez nahi sartuko, nik uste dut argi geratu dela erakunde adierazpenean, gure jarrera, delinkuntziaren aurrean eta xenofobiaren aurrean, oso argia dela eta irmoa dela, oso argi geratu dela uste dut gure jarrera. Esan nuen ibilaldiaren egunean, ez dugu jasango gatazkak horrela konpontzea. Oldarkeria ez dugu aldezten, uste dugu gatazka konpontzeko badaudela beste modu batzuk, noski eta horrez gain ez ditugu toleratzen jarrera xenofoboak edo arrazistak. Sí que tenemos diferentes medidas. Argi dago, neurri desberdinak ditugula. De la seguridad, como no puede segurtasunaren alde, nola ez? Y en cuanto al tema de las eta alegazioak planteatu dituzu, eta horri dagokionez, alegazioei erantzungo zaie aldi berean. Behin-behineko apoaren onespena ekartzen dugunean osoko bilkura honetara. Eta orduan bozkatuko da, alegazioei orduan erantzungo zaie eta gutxi gora bera. Hauek dira nire erantzunak zure galderei. Egia da, zure egoera pertsonala hor dagoela, bai, eta arlo desberdinek esku hartu behar izan dutela zure egoera pertsonalean. Eta beno, espero dugu batera lan egiten jarraitzea. Hori egin izan dugulako beti eta arreta emango dizugu behar duzun guztietan, besterik gabe, mila esker. Bai, egunon danori. Buenas. Egunen denoi, zuen gana jotzen dut, Salzido 35 jaberkidegoaren izenean lehenik eta behin deskribati nahi dugu zein den gure egoera. Gure jaberkidegoan ohiko bileran onetsi genuen muga arkitektonikoa desagerrarazteko akordio bat 70 urtetik gorako bizilagunak eta minusbalia dutenak errazago bizitzeko, oro har gure bizikalitatea hobetzeko.
Hala, esan nahi dugu gaur egun hainbat direla etxetik urten ezin diren bizilagunak. Guk arkitekto baten zerbitzua kontratatu genituen eta 2008ko abenduan entregatu zen proiektua. Bideragarria zen bakarrak inplikatzen zuen trasteroetako espazioa erabiltzea. BBV-koa lokala, Kanto Estudioren bulegoa eta Kutxabanken bulegoaren zati bat. Zerbitzu profesionala kontratatu bar izan genituen, abokatu batenak, aholkulari legal modura. Araudi guztia betetzen ari ginela bermatzeko. 2022 urtean, kaltetuekin negoziatzen aritu ginen, kalte ordainak zehazteko eta obra lizentzia eskatu genuen. 2022an eman ziguten. Negoziazio hauek emaitza eman zuten eta akordio batera heldu ginen trasteroen jabeekin, BBV-rekin eta Kanto Estudio lokaleko jabeekin. Hau da, guztiekin Kutxabankekin izan ezik akordio batera iritsi ginen. Gure ikuspegitik Kutxabankek denbora gehiegi hartzen du erabakiak hartzeko eta azkenean bai lortu genuen bilera bat 2023ko maiatzean proposamena azaltzeko eta komunitatari eman zigun hitzordua. Saiatu ginen beraren exigentzia erantzuten, baina ezen bat ere erraza. Hala, kontsultatutako beste gremioekin batera ikusi genuen izugarrizko esfortzu ekonomikoa zela gure komunitaterako eta hori ezinezkoa zela beraz. Horregaitik 2024ko urtarrilean hasi genuen prozedura bat, desjabetzeko Kutxabanki behar genuen proiekturako lekua eta desjabetze epaitegiaren esku utzi genuen indemnizazioaren zenbateko erabakitzeko aukera. Prozedura hau ulertu genuenez presaz egiten da, minusbalia aitorda duten pertsonak daudelako eta 70 urtetik gorako pertsona daudelako komunitatean. Prozesu hau gure ustez tresna egokia izaten ari da, baina udalak lagunduko du obra hauek egikaritzen eta, beste etxebizitza kalifikazioa duten etxebizitzetarako bete beharreko baldintzak betetzeko lan egin beharko du. Bestalde, jakin izan dugu, bakatzen bat egin genuela, dokumenturen bat falta zelako, baina epe barruan erantzun genion. Guk uste dugu prozedura hau ez dela gardena eta motela dela. Eta informazio pizka bat eman izan digute udaleko teknikariek oroa, esango genuke prozedura hau garantista izateko diseinatu izan dena, ez dela erabat zuzena karentziak dituela. Eta prozedura hori erabiltzen dute, bizilagunen ongizatea helburu nagusitzat ez duten erakunde Kutxabank tartean horregatik gautoz osoko bilkura honetara, honako gauza hauek argituko dizkiguzuelakoan. Getxoko udalak arindu dezake prozedura hau? Berrikus dezake? Benetan egokitu dadin herritarren beharrizanetara? Bestalde, udalak data orientatibo bat eman dezake jakiteko desjabetze prozesua noiz burutuko den? Izan ere, igogailuen aurrekontua ez bada egiten aurrekusitako daten barruan ezingo dugu egin presio asko igoko delako, eskerrik asko. No me ha dicho su nombre. Barkatu, ez duzu esan nola deitzen zaren? Arantza Zupaya Santa Maria. Arantza? Arantza Paya Santa Maria. Arantza. Vale, pues eskerrik asko, Arantza. Tomo nota, no tenía conocimiento. Bueno, apuntatu dut nik berez ez nekien zuk kontatutako guztia. Beraz, usten badidazu ondo informatu nahi dut, udalaren partetik ere ikusteko nola dagoen prozesu guztia, zein egoeratan dagoen txostena eta guztia, eta informazio guztia daukadanean, ondo baderitxozu, deituko dizut, zurekin hitzordu bat izateko, edo, zuk egokitzat hartzen dituzun pertsonekin, ni neu edo bestela, ardura duen zinegotzia pospozik hartuko zaituelako eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Y más que nada es por la urgencia. Gehien bat presagati da, azken finean, pertsona batzuk oso gaixorik daude, eta kamilak eta hainbat gauza igo behar dituzte, eta osakidetzarentzat eta guztientzat izugarrizko arazoa da. Horregaitik jakin nahi dugu noizko konponduko den.
Bai hala da, irisgarritasuna bermatzea ezinbesteko baldintza da komunitate askotan eta zuenean baita. Baina, usten badidazu lehenengo begiratu egingo dute txostena, zein egoeratan dagoen espediente guztia, eta erantzungo dizut albezain pronto. Bale? Hola. Egunon. Mi nombre es Blanca. Egunon, Blanca naiz, Getxostarra naiz, eta Miguel Ángel Martínez Santamariaren arreba naiz. Nunago elkartea desagertuen elkarteko kide. Hementxe nago egoera larri baten berri emateko nire familiari eragiten diona duela 18 urtetatik. Nire neba Miguel Ángel Getxostarra Europati bidaiatzen hasi zen behin. Ez genuen imaginatzen orduantze zer etorriko zen. Estokolmoko uretan flotatzen agertu zen bere gorpua. Organoa falta zitzaizkion eta mutilatuta zegoen. Bidai simple baten atzean egon daitekeen kaosaren erakusgarri Suediak, Espainiak eta Euskal instituzioek ez zuten ikerketa bat hasi. Beraz, oinarrizko eskubideak urratu dira, giza eskubideak tartean. 18 urte daramatzat borrokan egia ezagutzeko. Ni proba dokumental bat nahi du jakiteko nire neba enterratu genuela. Zergatik hil zen, non dagoen bere bihotza, hainbat gauza. Ez dakizue zer nolako esfortzua egin behar den instituzio publikoi aurre egiteko 18 urtez. Eta gainera ikustea nola humilatzen zaitu. Luego sea humo, que te hagan parecer que tú eres la culpable. Gainera, ematen du zuzarela zure nebaren hilketaren erantzulea. Izugarrizko mina dakar horrek. Zuek eta ordezkatzen dituzuen alderdiek hauteskunde kanpainatu zue orain. Eta gure eskubideak defendatzen ari zarete Europan. Zergaitik ez zenituzten nire nebaren eskubideak defendatu? Nire gurasoenak? 2006ko otsailean, laguntza eskatu genion Eusko Jaurlaritzari, Ertzaintzari, dokumentazio guztia emanien eta gorde zuten kajoi batean. Hainbat alditan kontatu dut historia hau udal honetan, laguntza eske. 2017ko urrian, udal honetan batzartu nintzen Imanol Landa Bergre garaian alkalde zenarekin. Esan zidaten lagunduko zidatela. Laguntza ekonomikoa emango zidatela baita abokatu bat kontratatzeko. Ikusi duzu laguntza hori nik ez. 2019ko otsailean osoko bilkura honetara etorri nintzen suplikatzera eta eskatzera abokaturako onetsitako dirua mesedez inbertitzeko. Ilotza exhumatzeko. Nire gurasoek 87 eta 89 urte zituzten. Eta hilko ziren, jakin gabe, bertan enterratuta zegoen pertsona, nire neba zela ere jakin gabe. Eskatutako dokumentazio guztia manuen. Eta, 2019ko ekainaren 10ean Imanol Landak alkatetza utzi aurretik idatzi egin zidan eta esan zidan, udalak forense britaniko baten zerbitzuak kontratatu zituela. Eta Francisco Etxeberriaken baketera exhumazio egingo zutela eta berriro ere autorizazioa eskatzeko. Londresen enterratuta zegoen inguruabar pertsonalengatik eta nik kasu egin nion Imanol Landak esandakoari eta beraz beste autorizazio bat eskatu nuen Londreserako. Eta eman zidaten baimen hori. 2019ko urriaren 21 batzartu nintzen Amaia Agirre eta Keltzerekin udal honetan. Eta txosten mediko perizial bat eman zidaten. Nik udal honi emandako dokumentuen artetik, hau da, informe mediko judizial bat egin zuten ikusi gabeko gorpu batena eta dokumentu batzuen arabera. Bertan esaten zen den ondo zegoela. Hau da, Suediako agintariek behar bezala jardun zutela. Gorpua identifikatuta zegoela, baina ez zegoela identifikazio ziurtagirik, hori anportatzen ez badu ere, eta ito egin zela. Eta bihotza ez zeukala, eta pankreasa eta gibelerea ez, hori tontakeria zirela. Egun horretan niraita, Ángel Martínez Agatxo, Getxostarra, Urdulizko ospitalean egon zen. Eta nirama, Isabel Santamaria Getxostarra baita ere, beti donakoa, erabaki zuen, jadazuela bizi nahi, ohean sartu zen,
pastillak hartzari utzi zion, jaten utzi zion eta 4 hilabetetara hil zen. Nik udal honetan emandako paperen artean zegoen, Estokolmoko poliziaren txosten bat esanez etzegoela inongo identifikazio probarik 2005koa. Baina hori etzen garrantzitsua izan, geman zidaten informe perizial medikurako. Txosten hori aurkaratu nuen eta argumentatu nuen puntuz puntu dokumentazioarekin nizaten ari nintzela, etxuen ezertarako balio izan. Zure arabera, txostena horrekin hemen beharreko laguntza bukatu zen. Baina ze laguntza, ze txosten? Paper batzuetako ideia ematen duen norbaitena? Casualmente, parte de ese informe médico-pericial que se realizó sin mi consentimiento Txosten perizial hori nire baimenik gabe egin zen. por el Ayuntamiento de Getxo, fue leído y divulgado ilegalmente Gainera, por una parlamentaria del PNV EAJ-ko legebiltzarkide batek giza eskubideen batzorde batean zabaldu egin zuen txosten hori. Horrela kaltetu egin zuen hainbat urtetako borroka. a las verdaderas víctimas que eran mi hermano y mi familia. Por supuesto, el informe provocó la falta de apoyo del Txosten horrek legebiltzarraren babes falta ekarri zuen. Interneten dago txosten tekniko perizial bat zuek eskatutakoa. Pero claro, los parlamentarios vascos son inmunes. Baina, klaro, legebiltzarkideak impune dira. ¿Quién entregó ese informe médico-pericial? Nork eman zuen txosten mediko perizial hori EAJ-ko legebiltzarkideari? Nik esan izun. Un delito. Delitua dela. Usted me dijo que ustedes Zuk esan zenidan, zuek ezinetela izan. Ondo? Borduan imaginatzen dut, usted preguntaría galdetuko zenuela. político. Todavía estoy esperando una respuesta. Oraindik erantzunaren zainago, Por lo que no me vayan a decir que me apoyaron. Beraz ez esan, babestu ninduzuela, txostenarekin, ez zen ezer lortu eta, bueno bai, desprestigiatu, biktima bat berriro biktimizatu, eta niri, bere defendatzaileari, Impedir a una familia de Getxo el derecho nire a la familiari, justicia. egiarako eta justiziarako eskubidak kendu. Ahora sí tengo un informe médico pericial. Orain badauka txosten mediku perizial bat, Ha visto el cadáver. forentxe baten apenetan, ikusi duena gorpua eta aztertu duena. Eta beste txosten mediku perizial bat egin du, ni bidali nizuna, eta bertan, esaten da, puntuz puntu, Contradice el informe gauza bakatza, eta esaten du, txosten honek, udal honek, egindako txostena ez dela egia, eta 1.600 euro ordaindu zenitu zuen. Uste baduzue, gertatu zaiguna, nire familiari eta niri, arazo familiarra dela, sentitzen dut, baina ez da hala. puede ser neutral. Ezin da neutrala izan injustizia baten aurrean. Tienes que elegir Aukeratu beharra duzu zein alde defendatu nahi duzun. Kasu honetan ez duzue defendatu biktima bat. Ez da getxostar bat ere. Ez da getxoko familia bat ere. prometieron cosas que incumplieron. Bete ez dituzuen gauzak promestu zenituzten. Eta gainera, Informe médico pericial. txosten mediku perizial bat egin zenuten, Cuando salga juicio contra los suecos. eta bueno, suediarren aurkako juizio ateratzen denean, deitu defentsarako. Anunciar que mañana se estrena Bihar estreinatuko da Max HBO El hombre sin corazón dokumentala. Zuek, batzuek ikusi duzuen arren esteka pasatu nuelako. Baina, bueno, mesurik ez didazue bidali. Perdón, y todavía estaban a tiempo. Y que gracias a este documental se Dokumental honi esker, algunas dudas. ebatziko dira edo ez zalantza batzuk. Autoridades Gainera, españolas y vascas. agintariak zalantzan jartzen ditu. Euskaldunak, Espainiakoak, zein suediarrak. Blanka, pasaduzu denbora, bi lerro geratzen dira. Vale. Utzi dizut, ezaitu dalako moztu nahi. O sea, simplemente voy a decir lo que voy a decir. En este Ez du gehiago hitz egingo, bukatuko du. Dokumental honetan islatzen da nire borroka, ikerketa falta, gezurrak, irregulartasunak eta guztia. Besterik gabe, hemenago egoera usalatzeko, espero solicitarles espero un dut local porque necesito lokal bat eskatu alizatea, hablar del tema publikoa behar dudalako hitz egiteko nahi inguruan, getxostarrek kosu hau ezagutza nahi dut, familiek nire goera beretik pasatzea ekidin nahi dut, para conocer si ustedes eta jakin nahi dut, al menos esta vez zuek gutxienez oraingo honetan babesa emango didazuen edo bestalde batera begiratuko duzuen. Gracias. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Con su lucha. Ikusten du zure borrokarekin jarraitzen duzula. Soy consciente. Jakitu naiz. Desde la corporación anterior. Aurreko udalbatzatik. Que nos precedió y
Imanol Landa alkate egon zenetik, laguntza eskaini zitzaizun, saiatu gara lankidetzan aritzen, ez da erraza izan. Badakit jente asko saiatu dela, alternatiba bilatzen. Indikazio guztiak betez ere saiatu gara gu ere laguntzen, gu ahalik eta egokien egiten saiatu ginen, autopsia bat eskatzen saiatu ginen, Paco Etxeberriari, ez du aurkezpenik behar, baina eminentzia bada. Eminentzia bada, forense kontuetan. Eta hain zuzen ere hori da udalean daukagun txostena. Etorri zinenean, zure kasuaren berri eman zenidanean, ikusi genuen zein zen egoera, bozeramaile batzarrera eraman genuen, txosten horren berri eman genuen, eta alderdi politikoak ere garai horretan kezkatuta zeuden, gertatzen ari zen honen inguruan, eta zentzu horretan esango nuke, udalaren kolaborazioa hor egon dela, eta esan bezala, gure lankidetza ere bukatu zen, esan genuelako gure eskura zegoen guztia egin genuela. Eta, heldu ginen puntura arte. Hortik aurrera gure eskumenetatik ateratzen da. Eta, oroar egoera komplikatua izan zen. Baina, hitz egin genuen, batera egon ginen, denak ere, esan genuen, kontratatuko genuela txosten hori. Kontratatu genuen, bozeramaile batzarrera eraman genuen, eta espero dut aterako den dokumental horretan zabalkuntza ematea, espero duzun bestekoa, eta espero dut egunen batean zuk nahi duzun irtenbidea aurkitzea. Gezurra esan duzu, nik ez nuen aipatu txostenik zurekin, txosten hori eman zenidan eta orduan baino enaz egon zurekin. Ez esan gezurrik, gezurrak ez. Gauza bat da babes falta eta beste gauza bat da gezurra esatea. Ni zurekin behin baino naiz egon. Ez gara eztabaida batean sartuko orain, denbora gortu dugulako eta errespetatuko ditugu denbora gainerakoek errespetatu duten bezala.